Hasiko gera osoko bilkura. Badakizute itzulpeneko gailuak edo dauzkazutela. Euskeratik gaztelaniara, gaztelaniatik euskerara. Eta besterik gabe emango diogu hasiera osoko bilkurari. Lehenengo puntua, Getxoko Udalbatzak 2019ko azaroaren 29an eta abenduaren 23an urrenez urren egindako aurreko ezoizko eta ohiko osoko bilkuraren aktak onesteko proposamena. Ez dago erantzunik, beraz proposamena onartua. Bigarren puntuakin jarraituko dugu, nazioarteko babesa eskatzea eta jasotzen duten pertsonak hartzeko eta integratzeko prozedurak hobetzeko jarduerak finantzatzeko kredituaren gaikuntza onesteko proposamena. Hau da, auzolana hitzarmena. Batzordearen proposamena, hau da, onestea kredituaren gaikuntza emateko espedientea, 2020ko lehenengoa, 84.310,44 eurokoa. Eta bideratzen dire ikerketa eta lan teknikoak, kulturartekotasuna eta emigrazioa, 19.310,44 eurokoa, familiei kulturakotasuna eta emigrazioa, 45.000 euro, eta Perualde elkartea kulturartekotasuna eta emigrazioa 10.000 euro. Eta dirua hartzen da Eusko Jaurlaritzak auzolan hitzarmenen bidalitako dirutik. Uriarte jauna. Bai, eskerrik asko alkate Andrea, eta idazkari jaunak azaltu den moduan, proposamen hau hurrengoa da. Osoko bilkurara ekartzen ditugu 84.000 euro hauek finantzatzeko pertsona eskatzaileak eta onuradunak hartzeko eta integratzeko prozedura hobetzeko jardueren finantzazioa. Holan, Eusko Jaurlaritzaren ekarpenaren ordainketa konpromisoa 84.000 euro ingurukoa da eta xehetasunez hauek dira. Laguntza psikosozial espezializatuta dako azterlanak eta lan teknikoak 19.000 euro inguru, familientzako laguntza zuzenak bermatzeko bizirauteko dirusarrerak eta etxe bizitza dirusarrerak 55.000 eta horrez gain Perualde elkartearen finantzazioa areagotuko da. Horrek lankidetzat dauka udalarekin eta Eusko Jaurlaritzarekin. Horretarako 10.000 euro jarriko dira. Eta gizarte kohesioko udal arloak pentsatzen badu egokia dela, kopuru hau beste 10.000 eurorekin areagotuko da eta horrela udalari ematen zaion diru laguntza osatuko litzateke eta osoko bilkura honetara ekarriko litzateke onartzeko. Mila esker. ¿Alguien desea intervenir, señora Mieva? Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Buenos días a todas y a todos. Egunon guztioi. Puntu honetan guztiz ados gaude, gaitu behar dela kreditua, baina ez hori bakarrik funtsak eukitzeko ekimena gauzatzeko, baizik eta baliabide gehiago konponbide bat emateko pertsona guztiei eta elkarte guztiei baldin eta laguntza eskatzen badute hautasun egoeran daudelako. Horregatik funtsak beharrezkoak dira. Eta espero dugu hasiera bat izatea eta bian jartzea beharrezko neurri guztiak txirotasunari aurre egiteko gure udalerrian badagoelako eta Uribe Kostan ere badagoelako. Gizarte zorroaren arabera Getxok badauka paper garrantzitsua eskualdean zerbitzu asko zentralizatzen direlako hemen. Elkarrekin Podemosetik babesten dugu horrelako neurriak abian jartzea, sentsibleagoak eta kontzienteagoak izan gaitezen eta horrela bilakaera bidea ezartzeko eta modu egokiagoan erantzuteko bazterkeria egoeran dauden herritarrei. Oraindik asko daukagu egiteke, badaude pertsona asko baliabide hauetatik kanpo geratzen direnak. Eta hori ez litzateke gertatu beharko, baina urratsa positiboa da behar dugun aurrerepenerako. Eta horregatik alde bozkatuko dugu. Díaz Andrea. Ni esker, Andrea. Bueno, lo que gaur honesten duguna, ogasuneko zinegotziak azaldu du. Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza jasotzeko gaitu behar da kreditoa
auzolanaren barruan udalari eman zaio eta horren berri eman dugu batzordean. Baina horrez gain azaldu behar da auzolana Euskadiren erantzuna dela eta oso interesgarria dela. Erakunde arteko lankidetza bilatzen duena. Funtsean egiten duena da zubi bat esartzea ministerioaren, hau da, nazioarteko eskumenak dituena eta tokiko administrazioaren artean, baina horrez gain beste asko egiten du. Erantzunkidetasun printzipioa sustatzen du gizartea eragile garrantzitsua delako harrera prozesuetan. Esan beharra dago komunitate proiektu bat dela eta EAEko 6 udalerrik parte hartzen dugu auzolanean, baina proiektu hau bakarrik garatuko da Getxon. Batetik familiek ministerioak esarritako bidea egin badute eta ahultasun egoeran badaude premiak esatzeko laguntza izango dute. Prozesuak diseinatuko dira udaletik, komunitate ikuspegi batetik eta gainera teknikoki sistematizatu egingo da prozesua eredua definitzeko eta errepikatu alizateko beste leku batzuetan. Ni esker. Diaz Anderea, no? Guraldetik, Eguren Anderea. Eskerrik asko Andere, Alkate Anderea. Guztioi. Laburki esango dut, aurretik aipatu dutelako dagoeneko besterik gabe, azpimarratu nahi dut zein den kreditu gaikuntza honen helburua. Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza honekin, auzolana programaren barruko diru laguntza honekin, ekonomikoki hornitzen ditugu zenbait laguntza beharrezko premiak asetzeko errefuxiatuei. Programan 3 fase daude eta horiek egin dituztenak eta babesgabetasun egoeran dauden familiek diru laguntza jasoko dituzte. Carmenek esan bezala, auzolana programa kudeatzen du Eusko Jaurlaritzak eta horretan erakunde arteko lankidetzarekin lan egiten da eta Getxoko udalak horretan parte hartzen du 2017tik hasi zenetik. Harrera herria gara eta eskatzaileen eta onuradunen harrera udalerria gara eta udal gobernu gisa eta auzolana programaren bitartez bere garaian konpromisoa hartu genuen pertsona horiek hartzeko eta kreditu gaikuntza honekin gaur egun konpromiso berbera mantentzen dugu eta horrela jarraituko dugu etorkizunera begira. Hala gure alderdiarentzat humanistak garenez babesa eta ahulak diren pertsonekiko eskuzabaltasuna oso garrantzitsua da politika publikoen ezarpenean eta nola ez proposamenaren alde bozkatuko dugu. Eguren Anderea, beraz, bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak, batez onartua gelditzen da proposamena. Eta honela, 3. puntura pasatzen gara. Kredituaren gaikuntza ematea honesteko proposamena. Lehenengo 2., 4. eta 6. kapituluaren gastu desberdinetarako. Batzordearen proposamena hau da, honestea kredituaren gaikuntza emateko espedientea 2008ko bat NF zenbatekoa 1.754.000 eta 64 euro duela aurrekontu moduen. Bertan zerrendatzen diren, zertarako bideratuko diren kreditoiek eta kreditoiek udalkutzatik ateratzen diren. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Alkate Anderea. Bueno, presupuesto 2008ko udal aurrekontu orokorra 2019ko azaroan onetsi zen eta indarrean dago. 105 milioi euro ingurukoa da gastu eta inbertsioak barne. Hori guztia finantzatzeko tasekin eta dirusarrerekin lortutako udal dirusarrerez gain, udalkutzaren partida aurre ikusten da. Hala, hori da Bizkaiko Foru Aldundiak Bizkaiko udalerrien izenean biltzen duena. Eta partida hori zuhurtzia irizpidea jarraituz dirusarretan islatzen da. Eta 2019an 59 milioi euro inguru aurrekontuan jaso genituen azaldu dugun bezala. Zorionez, ziklo ekonomikoa erapenekoa da eta ematen du bilakaera ona hori islatzen dela zerga bilketan. Horregatik, 51 milioi eurokoa ingurukoa da 2020ko udalkutzaren behin betiko entrega, konturako entrega. Eta horren ondorioz,
Osoko bilkura honetara ekartzen dugu proposamena kopuru hori sartzeko udal aurrekontu korrontean eta 106 milioi euro ingurura areagotuko da udal aurrekontua. Eta sedeak besteak beste hauek izango dira. 250.000 euro laguntzak emateko alokairurako eta horrela gazteen emantzipazioa funtsean babestu nahi da. Getxon egin dezaten udal gobernuaren apustu eta konpromisoa delako. 20.000 euro hondakinak biltzeko ibilgailuak erosteko prozedura abiarazteko eta urrengo puntua guztiz lotuta dago honekin eta proposatuko dugu osoko bilkura honen konpromisoa berrestea urrengo urterako 2021 baterako aurrekontuan 500.000 euro baino gehiago bideratzeko hondakinak biltzeko 2 kamioi berri erosteko. Horrela, ditugun beste 2 kamioi ordeztuko dituzte, 18 urte dituztenak eta berrituta ez daudelako. 175.000 euro espaloigien barredore berriak erosteko eta beste gailu batzuk ordezteko, adibidez, isilagoak direnak. 10.000 eurotan areagotuko da zabalketa elkarterako diru laguntza. 200.000 euro bideratuko dira algortako adinekoentzako espazio bat gaitzeko, 200.000 euro baino gehiago guztiz egikaritzeko udaletxeko baranda eta 200.000 euro baino gehiago berritze jarduketak eta ordezkapen jarduketak egiteko adibidez usategin. Beste gastu korronte txiki batzuk daude eta arrapala mekanikoa konponduko dira besteak beste bide zabalen. Zaharkituta dagoelako eta berritu behar delako. Mila esker. Eskerrik asko Uriarte jauna, Amieba Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, tras analizar Aztertu ditugu kreditu desberdinak eta horren ostean gustatuko litzaiguke eskatzea banan bozkatzeko, baina beste batzuetan gertatu den bezala esango diguzue arrazoi desberdinengatik. Azken finean erabaki politikoak dira eta gurekin alderatuta desberdinak dira. Uler dezakegu simpleagoa izan daitekeela espediente bakarra izapidetzea teknikoki, baina eztabaida politikorako ez da praktikoa eta simplea blokean bozkatu behar dugulako nahita ez. Batetik ados gaude proposamen batzuekin, emantzipazioarako laguntzekin, edo aurrekontua areagotzearekin aurrentzako parkeak hobetzeko, hori izan zelako gure proposamen bat. Adibidez, proposatzen da bitartekoak hobetzea, garbiketa hobea eukitzeko Getxon, adibidez, baina zalantzak ditugu ere bai, adibidez, Punta Begoña fundazioarekin jarraitzen den prozesuarekiko zalantzak ditugu, ez dakigu zer gertatzen ari den horrekin azaroan eratuko zela, esan zen eta orain 50.000 euroko kreditua gaitu nahi da eratu aurretik pertsona bat kontratatzeko antolakuntza batzordean azaldu zen bezala eta oraindik ez dakigu zin izango den pertsona horren profila. Zalantza ditugu beste kreditu batekin. Adibidez, algortako adinekoentzako espazioa aipatu da, baina urtebete daramate itxaroten bebekak ez duelako bere borondatea erakutsi. Eta hori eskatu zuten herritarrek aurrekontu parte hartzaileetan, baina oraindik ez dakigu obra noiz egingo den, eta ez dira aztertzen zeintzuk izan daitezkeen ondorioak. Hori da egiten den proposamena prozesu parte hartzaile batean, eta gertatzen ez bada, egiten ez bada, zer gertatuko da, badago adierazleren bat itxarote denbora mugatzeko uste dugu ezetz. Eta agian beste aukeraren bat eskaini behar dugu algortan behar bezalako lokala behar dutelako, eta bebekak ez badu betetzen bere partea, agian udalak eskaera hori betearazi behar du beste espazio batean bermatuz, behin betiko egin dadila. Adibidez, kreditua areagotzen da arrapala mekanikoak mantentzeko. Dakigun bezala eta gero zehago aztertuko dugu mozio batean, baina beti mantendu behar dira eta inoiz ezin dira ondo erabili. Zerbitzuak gabezi asko ditu eta ez ditu eskariei erantzuten. Baina kreditua areagotzen dugu eta ez dugu beste aukerarik proposatzen zerbitzua sakonki aztertzeko. Ematen du behingoz kreditu honekin borondatea dagoela baranda konpontzeko. Ia orain dela 3 urte erori zela baranda hori. Matxura hori gertatu zen orain dela 3 urte eta ordutik
azalpen asko eskatu ditugu eta beti esan diguzue pazientzia eukitzeko baranda ezik sarrera osoa konponduko zelako eguneratzeko eta diseinu beraren pean mantentzeko dana eta horregatik berandutzen ari zela. Orain 400.000 euro baino gehiago gaituko dira eta ez dakigu diseinu osoa egikarituko den edo baranda esaten duzuenean soilik baranda hori ez ari zareten. Izan ere, 3 adingabei eragin zien istripu horrek. Milaka euro gastatzen dira zehetasun txikietan udalerri honetan eta saia ematen du kopuru honekin konpondu ahal izatea barandak baino gehiago. Baina nort daki, batek daki, agian harrituko gara eta goiz konponduko duzue. 2 urte baino gehiago daramazuelako honekin. Horregatik abstenituko gara, kontzeptu asko eta anitzak direnak bozkatu nahi direlako blokean eta hasieran esan bezala ez gaude ados blokean bozkatzearekin. Andrea, Díaz Andrea, zeurea da hitza. Bai, mi esker. Bueno, el dinero destinado en este punto proviene, como ha explicado Ignacio Uriarte. Ignacio Uriartek esan bezala, udalkutzaren funtzetatik dator dirua eta Aldundiaren funtsarekin adostutako sedeetara bideratuko dira, inbertsioak dira eta gastu korronteak dira, beharrezkoak direnak udal honentzat. Pleno honetan gauza asko entzun dira eta batzordeetan ere bai, eta esan nahi dut bat datorrela indarreko legeriarekin, ez direlako aurrekontuan sartu eta udalkutzaren funtzetatik etorriko delako dirua eta gainera aurrekontuaren inguruko foru arauak aukera ematen digu hori egiteko. Hala, antolakuntza eta kontuen batzordean azaldu zen, aurrekontua aztertu zenean eta azaldu zen partida batzuk krediturik gabe ongo zirela edo txikiagoa izango zutela, hain zuzen ere ez genekielako zeintzuk izango ziren kopuru zehatzak, transferentzia hau ez genuelako ezagutzen zehazki. Adibidez, algortako espazio bat egokituko da, algortan eta ez genekien zenbat izango genuen hori egiteko, eta emantzipaziorako laguntzak ere aztertu genituen. Kendu nahiko bagenu, ez genuke partida hori gaituko. Aurrekontuan gaitu zen eta orain beste 400.000 euro gehitzen dira hasieran esan genuen bezala. Horregatik interesgarria da entzutea talde batzuek pentsatzen dutela hori horrela dela horrelako gauzak esatean titularrak zakusten dituztelako. Anderea eta Andrade jauna, zeurea da hitza. Sí, gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon guztioi. Alderdi popularra abstenituko da. Luze hitz egin da, gai honetan, udalkutzak areagotzen du ematen digun dirua eta gobernu taldeak partida batzuetara bideratzea erabakitzen du eta abstenituko gara. Zergatik, lehenik eta behin guk uste dugulako partida horiek ez direla zuzenak dirua bideratzeko eta gai desberdinak multzokatzen direlako eta batzuen alde gaudelako eta beste batzuen aurka gaudelako. Adibidez, 400.000 euro baino gehiago kamioiak erosteko, bidea garbitzeko eta zenbait helburuetarako eta guk uste dugu indarreko kontratuan, garbiketako kontratuan jasota dagoela hori guztia. Gainera, zabalketari dirua emango zaio, ados gaude, baina ikusten dugu 400.000 euro emango direla zenbait eraikin birgaitzeko hauteskunde kanpainan hori esan zuten eta behingoz algortako pertsonek adinekoek leku bat izango dute biltzeko eta bere jarduera garatzeko eta ez mini lokal horretan Torrene kaleko mini lokal horretan Zabalakalean markatu. Ez gaude ados Punta Begoña Fundazioari emango zaizkion 50.000 euro horiekin kontratatuko delako pertsona bat, fundazio hori eratuko da hori guztiak kudeatzeko, eta 1.000.000 euro gastatu da horretan eta gainera pertsona bat kontratatuko da, baina ez dakigu zin izango den bere lana, zaindaria izango da, ez lapurtzeko, ez dakiz erregingo duen pertsona horrek, hortik ibiliko da, besterik gabe, azkenean dirua zautzen ari gara Punta Begoñen eta ez dakigu nora helduko garen. Portusarreko auzokidei dirua emango zaie orain dela urte betea zen proiektu batekin mantentzeko eta ikuskapenak egiteko, inbertsio handia egin zen eta orain mantentzea egin behar da, arazo larria konpontzeko, horrez gain, babestuko ditugu 70.000 euro bide zabaleko arrapala konpontzeko eta mozio bat ekarri dugu gaur arrapala horien inguruan hitz egiteko hobetuko da diru sarrera horiekin eta guk proposatzen dugu arrapalak estartzea. Hori da guk proposatzen dugun hobekuntza. Behingoz,
Elkarrekin Podemoseko kideak esan bezala, ikusten dugu 400.000 euro baino gehiago bideratuko direla baranda konpontzera, eta esan bezala, aurrekontuetan esan duen bezala, promesa asko egon dira, eta gure udalerriaren narriaduraren isla nagusia ikusten dugu hemen. Udaletxean, jendea etortzen denean ikusten duelako baranda gaizki dagoela eta purtuta dagoelako. Batzuekin ados gaude eta besteekin ez gaude ados, getzok baditu gabezia eta urritasun asko aipatutako ez gain, beste batzuk ere badaude udalkutzatik kanpo geratzen direnak eta ulertzen dugu gobernuaren jarduketatik kanpo geratuko direla ere bai, adibidez Neguriko geltokiaren konponketa oso beharrezkoa dena udalerriarentzat, Maizuen etxea abandonatuta dagoena gure udalerrian, San Martin eraikina abandonatuta dagoena, La Venta eraikina abandonatuta dagoenako, Galeako gotorlekua. Laburki badaude zenbait leku gure udalerrian narriaduraren mapa osatzen dutenak, eta horrela ikusten dugu narriadura egoera larrian dagoela gure udalerria eta neurriak hartzen ez direla hori konpontzeko. Eta Eguren Anderea, zeure da. Eskerrik asko, alkate Anderea. Besterik gabe, Quiero fijar un poco la postura como EAJ-PNV. EAJ-PNV-ren jarrera azaldu nahi dut. Ha comentado por parte del concejal responsable de Zinegotzi arduradunak esan bezala, finantziazio iturri gisa, los ingresos diru-sarrerez gain, udalaren diru-sarrerez gain, tasekin eta diru-sarrerekin lortzen dugunaz gain udalkuntzaren partida daukagu, eta askotan azaldu den bezala, antolakuntza eta kontuen batzordean, aurrekontua egiterakoan, ez genekien zein izango zen konturako entrega horren zenbateko zehatza, eta zuhurtzia printzipioa jarraitu genuen, eta horregatik 2019ko zifraren antzekoa jaso genuen. Hala eta guztiz ere, konturako entregan, ikusi dugu behin betiko kopurua handiagoa izan dela, aipatu dugu 1.000.000 baino gehiagokoa izan dela kopuru hori, eta horregatik kreditu gaikuntza honen bidez proposatzen da diferentzia hori sartzea udal aurrekontuan eta akordioan jasotako sedeekin, beste taldeek aipatu dituztenak. Prozedura ezin da zalantzan jarri legearen ikuspegitik, txostenak badaudelako eta espedientean jasota daudelako. Beste kontu bat da, azaldu den bezala, taldeei ez gustatzea prozedura edo sedea. Sedei dagokienez, uste du sail eta organismo autonomo desberdinek azaldutakoekin bat datozela, eta gainera oreka bermatzen dugula eta alderdi soziala bermatzen dela partida desberdinetan, eta nola ez, alde bozkatuko dugu, mi esker. Eskerrik asko, Eguren Anderea, eta espalin badago gehiagorik, bozketara pasatuko ginateke, aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-koak ditugu, aurkakoak zaude eta abstentzioak Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Beraz, aurrera ateratzen da proposamena. Eta laugarren puntura pasatuko ginateke. Hondakinak biltzeko ibilgailuak eskuratzeko 2021 ekitaldirako konpromisu kreditua onesteko proposamena. Proposamen hau da. Ikusi da azpiegitura, batzorde proposamen hau da. Ikusi da azpiegitura eta zerbitzuetara atxikitako unitate buruak egin duen eskaera zeinaren bidez 2021ko ekitaldirako 540.000 euroko konpromiso kredita honetzi dadin eskatu duen hartara honako hauek eskuratzeko urte anitzeko gastua egin dadin. Hondakina biltzeko ibilgailua, gas natural konprimatu bidezko txasisa duena eta albo batetik argatzen dena 15 metro kubikoko edukirarekin eta pisatzeko almenarekin. Hondakina biltzeko ibilgailua, gas natural konprimatu bidezko txasisa duena eta bi konpartimentu dituena. Atzeko kargan 16 metro kubiko edukira du eta pisatzeko almena. Ikusi beste alde batetik nola kontu hartzailetza nagusiak txostena aparatu izan duen egiaztatzen duela ekitaldi horietarako bakoitzeko konpromiso kredituaren zenbateko metatua ez dela 25% adinekoa baino gehiagokoa, azkena likidatutako ekitalditako eragiketa arruntaren bidezko baliabideen alderako. Edukirik, azkenaren buruan
gastua baliabidez berekiez baliaturik erabat finkatzeko dela, batetik eta bestetik 10.2003 oro araua Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzkoak, eta aurrekontu betearazteko udal araua zer zeratzen duten 22. artikulan eta 8. artikulan, zeinek berean oso bilkurara helares eta proposamena eginda konpromiso kredituak onesteko onak. 2021 ekitaldirako, hor jartzen da, ze aurrekontuko partida eta guztira 540.000 eurokoa. Bai? Uriarte jauna, zeurea da hitza. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, aurreko puntu honen sarrera egin dut, eta, bueno, orain azalpen zatzagoa emango dut. Los dos vehículos que se propone adquirir... Erosi nahi ditugun bi ibilgailuek kontratazio, fabrikazio eta entrega epe bat dute ezarrita, 2021 urtean erosi ditugu. Eta lehen Alderdi Popularreko bozeramaileak esandakoak ez bezala, ez zegoen aurreko ibilgailuen kontratuan, kontratu hori luzatu delakoia da, eta beraz ezen ulertzen kontratu horren baitan sartzen zenik erosketa berri hau. Aurreko kontratuaren amortizazio kuadroaren barruan ez zela sartzen beraz. Esan bezala, orain zera egin behar dugu. Bizitzara bilgarri aurreko ibilgailuena gehiegi luzatu denez, orain ordezkatu egin behar dira modernago batzuekin. Argiago ikusteko. Horrietan duzu zer dan, zen nolako ibilgailuak diren, bi dira. Bata gaztelaniaz behikulo errekolektor ditzatekena, 5 metro kubikoko edukierarekin, eta bigarrena GNC txasiz duen ibilgailua litzateke 16 metro kubikoko edukiera duna. Lehen esan bezala, haunek ziren sartzen kontratuko amortizazio kuadroaren baitan, eta 2021 entregatuko lirateke. Beraz, orain proposatzen da datorren urteko aurrekontuan sartzea erosketa hau. Eskerrik asko. Uriarte jauna, bai, Robles jauna, zeure da hitza. Guk ondo deritzogu. Puntu honi, uste dugu ondo dagoela bilketa zerbitzuko langileek ibilgailu modernoak izatea, erosoa ganera, eta batez ere isurpen gutxiko ibilgailuak erostea proposatzen da, eta ondo iruditzen zaigu. Honetxiko da proposamen hau, gu horrekin pozik gaude, baina guk uste dugu proposamen hau eta beste asko lehenago landu behar zirela, hondakinen inguruko lantaldean, eta garai hartan esan zitzaigun, lantalde hori berriro egingo zela lehenengo 3 hilabetean, legegintzaldi berriaren lehenengo 3 hilabetean, eta gu 8 hilabete daramatzagu, eta oraindik ez dakigu lantalde hori konbokatzeko intentzio hori dagoen edo ez. Oposizioa eztabaida honetatik kanpo uztea erabaki duzue, eta beraz gu abstenitu egingo gara. Uste dugu gauza bera gertatu dela beste kontu batzuekin ere. Uste dut edukiontzien tapak aldatuko direla ja, bizilagunak eskatuta daude, ez da, espero zutena, arazoak egongo dira, uste dugu eztabaida horretan ere ezingo dugula parte hartu. Eta lantalde hori biltzen ez bada, guk ezin izango dugu honelako proposamenik honetzi, ezin izan dugulako parte hartu. Kontutan izan da badagoela parte hartzeko espazio bat, eskerrik asko. Eskerrik asko, Robles jauna, Diaz Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Aurkeztu dena, konpromiso kredituaren habilitazioa da, 2021 urterako, ibilgailu gehiago erosteko, eta hori azaldu digu ogasun zinegotziak. Elkarrekin Podemosek esandakoaren arira, bai, modernoagoak eta iraunkorragoak dira ibilgailuak, kontu hartzailetzaren txostena gainera onetsi da eta bertan esaten da araudia betetzen dela. Eragiketa norberaren errekurtsoekin, norberaren baliabideekin eramango da aurrera eta hiriko hondakinak batzeko denez gu ados agertuko gara. Eta Andrade jauna, nahi duzunean. Gracias, señora alcaldesa. Pues nosotros vamos a votar. Guk kontrako bokoa emango dugu. Gu bat gatoz, Elkarrekin Podemoseko kideak esandakoarekin,
egia da langile hauek behar bezalako ibilgailuak izan behar dituztela, eta ahalik eta iraunkorrenak. Baina badago hemen akats garrantzitsu bat. Gaur hemen planteatzen ari diren kamioiak ez dira udalarenak, eta ez dira udalarenak izan behar. Eta hori kontratazio pleguetan ondo azaltzen da. Kontratazio mahaia egin genuenean duela urte batzuk, eta bertan geunden alderdi politiko guztiak, eta bide batez. Gobernu taldeak duela 15 eguneko kontratazio mahaiaren parte hartzea mugatu du, eta orain hemen gaude alderdi politiko guztiak, baina gure boterea murriztu du kontratazio mahai horretarako, modu unilateralean gainera, osoko bilkuraren kontratazio maila kontrolatzeko zedez. Guk mailaietan luze hitz egiten genuen kamioien inguruan. Izan ere, enpresa gutxiek kamioien eredua, zein eredu erabiltzen dutena adierazi behar izan zuten, zein bai, zein ez, eta kamioiak enpresa bera jartzen zituen. Eta zenerrek, balorazioa egin zuenean, eskaintza tekniko guztien inguruan, baloratu egin zuen enpresek zer eskaintzen zuten kontratazioa egin aurretik. Eta kontratuak berak zer dio? Zer dio baldintzen agirian? 83. artikuluan, esate baterako, 86 da 87 orrialdetan egin zuzen, 2005 orrialdira, bide batez, baina irakurri behar dira. 87. orrialdean, agiri horretan, hirien garbiketaren inguruan hitz egiten du, eta lehen aipatu ditugu kontu batzuk, baina orain, kamioien garbiketa sarituko gara, eta esan bezala bi kamioi izan behar dira. Lehenik eta behin hirien garbiketaren inguruan, zera esaten da? Beharrezko material mugikorra berria izango dela. Erreserbako ekipo modura jarriko direla, enpresak ondo iritsitakoak, eta eranskinean ageri direnak. Era berean, inbertsio plan bat aurkeztu beharko dute enpresek, ikusteko kontratu indarran dauen bitartean, beste zerbait erosi behar da. Esate baterako, lehen esan ditugun barredoren kontu hori, esate baterako, ezta? Kamio guztiak berriak izan behar dira, besteak erreserban egon behar dira, eta gero birgaitze proiektu bat egon behar da enpresaren partetik, ez udalaren partetik. Zabor bilketaren kasuan, kamioien inguruan zer esaten da, kamio guztia berriak izan behar direla. Eta Inazio, amortizatuta dagoenez, baina amortizatuta zegoen pleguak egin genituenean. Makineria guztia amortizatuta zegoen orduan orain beraz ez esan, 18 urteko kamioi bat amortizatu berri dela, ez bazegoen amortizatuta, beraz ez da erosi behar ezer amortizatuta dagoelako. Eta gainera baldintzagiren arabera berriak izan behar dira, zaborra biltzeko kamioi guztiak, eta enpresak eskaini behar ditu berriak. Guk zertarako erosi behar ditugu enpresaren abadira. Aparte doan eranskin honetan, ageri da zerrenda bat, ibilgailu amortizatuena, erreserbarako erabiliak izateko. Era berean, erreserbarako ibilgailu modura erabilialko dira enpresaren adiren ibilgailuak, momentu horretan udalak dituenak, erreserba modura erabiltzeko. Hau da, enpresak erabilditzake lehen dizitzeuzkan, beste ibilgailu batzuk erreserba modura udalak erabiltzeko. Era berean, inbertsio plan bat gehitu beharko da, beharrezkoa diren kasuetan, makineria ordezkatzeko inbertsiorik egin behar bada, baina hori enpresak egin behar du, inbertsio edo amortizazio plan bat enpresak egin behar du, eta ez udalak, enpresak gastatu behar ditu 500.000 euro, eta ez guk, eta eskaintzan argi izaten da. 35. orrialdean zaten da, ibilgailu berriak eskaintzen direla, zerrenda bat ageri da, zeintzu diren, zein motatako kamioiak, horren arabera aukeratzen da. Kutsadurarik eragiten ez duten ibilgailuak izan behar direla, 24 biorregaiarekin, 10 ibilgailu elektriko, 15 GNC-koak, dirudi berria dela, baina pleguetan agertzen zen lehen. Beraz, 59 ibilgailu guztira. Horrek osatzen du flota. Duela gutxi aipatu ditugu aurreko puntuan ez da, hemen daude horri honetan. Aipatutako kamioiak ere hemen daude, enpresak eskaintzen dituena dira erosi zirenak pleguak egin zirenean, eta bere garaian guztia komentatu genuen, enpresak hau guztia eskaini zuen, eta kamioi hauek dira erosi daudenak. Enpresak erosi behar dituta ez udalak. Beraz, ze zentzu du orain beste 540.000 euro ematea, era beste 500.000 enpresari emateak, materiala enpresak erosi behar badu.
Baina enpresa honetan sarritan gertatzen da honelako ezbetetzeren bat egotea. Zaborren kontuan ez du bete, karritoien kasuan ere ez du bete, marketing planen inguruan ere ez, zaborrontzien kontuan ere ez du bete, eta guk oraindik diru ematen diogu enpresa honi egiten den gauza bakoitzarako, eta diru gehiago da, eskerrik asko. Arregi jauna, zeurea da hitza. Bueno, tras esta gloriosa... Bueno, Andrade jaunaren hitzaldi gloriosonen aurrean, ez dakinik orain nola erantzun behar dugun. Az gaitezen, lehenik eta behin. Zerbitzuek bilakaera positiboa izan dute oso, hiri hondakinen bilketa selektiboa egiteko. 134 bilketa daukagu, Bizkaian buruan gaude, 4.000 tona gehiago bildu dira, gaikako bilketari dagokionez. Beraz, guztira 10.400 tona bete dira. Hainbat eta hainbat edukiontzi berri jarri ditugu horretarako, gaikako bilketarako. Horren guztiaren ondorioz, eta herritarrek izandako parte hartze bikainaren ondorioz, datu hau lortu ditugu. Eta ondorioz, udalak eskainitako erreserba ibilgailuek, behin eta berriro erabili behar izan dira, zerbitzuak eskaini ahal izateko. Eta hori da realitatea. Esandako gainerakoa gezurra da. Eskaintzan ageri diren ibilgailuak erosita daude, kami bakarra geratzen zaigu erosteko, enpresenaren inbertsio kuadrotik, eta orain egiten ari gara, berreserbarako kamioiak ordezkatzen bere garaian udalak jarri zituenak. Hau da, enpresa esleipena izaeraman zuen enpresak, eta gu hori flota modura erabili ditugu beharrezkoak izan direlako bilketa egiteko. Aurrekoaz gain, ordezko ibilgailuak berrerabili egingo dira, beste reserbarako ibilgailuetarako piezak egiteko, eta esandako guztia dela bide, bueno, nik egia esan, ez daki, zuk esan duzun gainerakoa, gezurra da, beraz, gaikako bilketa ona izan da, zerbitzu ona izan da, emaitzak onak izan dira, eta beraz, udala jarritako ordezkatzeko beharra dago, hori da realitatea. Eskerrik asko, Arregi jauna, eta ez badugu berriro hitza hartzen, bozketara pasatuko ginateke, aldeko bozkak, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, aurkako bozkak, kontrako bozkak, Partido Popularra, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Beraz, aurrera ateratzen da proposamena eta 5. puntura pasatuko ginateke. Hiri antolamenduko plan orokorreko aldaketa zehatza printzipioz onesteko proposamena. Hirigintza arauetako artikulu hauei eragiten diena. 7.1.3, 11.6.2, 7.4, 6.3.29, 6.3.13, 7.4.1, 7.4.2, 7.4.4, 7.1.13 eta 6.340. Batzordaren proposamen hau da. Lehenengoa, honestea, hasiera batean, Getxoko hiri antolamendurako plan orokorraren hirigintza arauetako 7.1, 11.6.2, 7.4.7, 6.3.9, 6.3.13, 7.4.1, 7.4.2, 7.4.4, 7.4.11 eta 6.3.40 artikuluak aldatzea, hiritek hirigintza teknikariak izeneko enpresaren txostenaren arabera. Espedientean, ingurumen ebaluazio estrategikoaren azterketa dago jasota. Ingurumen ebaluazio estrategiko simplifikatuko prozedura hasteko. Gero, aipatzen dire zertan datza aldaketa hauek, artikuluz artikulu. Bigarrena, erabaki hau eta bere jatorriko espedientea jende horren erakusteko nahitaezko izapidetza beteko da Bizkaiko aldizkari ofizialean eta lurraldean gehien irakurtzen diren egunketeretako bitan argitaratuz, azken argitaraldetik hilabeteko epean. Hirugarrena, alkatetza udalburutzari almena emango zaio erabaki hauek gauzatzeko behar diren ebazpenak eman ditzan. Akordeo hartzeko beharrezkoa dire aldeko 13 boto. Ados. Beraz, hori, Urkitza jauna, zeurea da hitza.
Eskerrik asko, alkate Andrea. En los últimos tiempos, fruto de la... Azken urteetan, bizitza eredu berrietan izandako aldaketa direla eta sortu diren beharrizanak direla eta hainbat eragilek flexibilizazio neurriak eskatu dituzte hirigintza arloan. Errealitate berri aurre egiteko etxe bizitza, kirol eta ostalaritza arloan esate baterako, ikusi dugu beharrizana dagoela egokitzapen puntual batzuk egiteko, oraingo APOaren araudiaren baitan, eta horrela erantzun ahal izango diegu gizartearen eskakizun horiei. Proposatu diren 6 behin-behineko aldaketak honako gai hauek lantzen dituzte. Lehenik eta behin, ordezkatze jarduketen xehetasun azterketari egiten zaio referentzia. Horra geri diren artikuluetan, 7.3 artikula esate baterako kendu egiten da, kontrolerako bestelako neurri buruzkoa, eta balio kultural eta patrimonialen balorazioari dagokionez, proposatzen da 11.6.2 artikulu aldatzea eta bertan txertatzea udal txosten tekniko bat eskatzeko beharra aipatutako balioen inguruan. Bigarren puntuan, estalkia duten espazio gaitzaren inguruan, araudiaren eskakizunak berritzea eskatzen da, eta laskatzen da aldatzea etxe bizitza erabila, toleratu modura agertzea, eta bestelako neurri tekniko batzuk hartzea, segurtasuna, irisgarritasuna, eta bestelako baldintzak hobetzeko. Hirugarren puntuan, saloiak eta antzekoak, rasante azpikoak erabiltzeko aukera aipatzen da, 7.4 7.4 7.3 puntu horiei eragiten dira eta labur bilduz, rasantebeko erabilerak bakaitzen dira, espazio desberdinetan, erabilera desberdineko espazioetan, 6.3 artikuluan esan bezala, segurtasunari kalterik egin gabe, ez da irisgarritasunari era berean, gaitzen da espazioien erabilera eta okupazioa rasante beti kokatuta daudenean. Laugarren puntuan, aldaketaren laugarren puntuan, aipatzen da, beko solairuko espazioak gaitzeko aukera dagoela etxe bizitzen kasuan, eta estalki bekoak baita ere. Eta kasu horretan esaten da, kontuan hartu behar dela araudiak etxe bizitzarloan eskatutakoa. Beraz, proposamenean ageri denaz gain, neurri tekniko batzuk kontuan hartu behar dira, segurtasuna, irisgarritasuna eta bestelakoak bermatzeko. Eta horiek guztiak ordenantza baten baitan biltzeko eskatzen da. Bosgarren puntuan, hirigintzako aprobetxamenduaren inguruan hitz egiten da kirol kantxetan, 7.13 artikuluari eragiten dio, eta helburua da horrelako kantzak estaltzea eta horrela erabilera handiagoa ematea eguraldi txarra dagoenean ere. Beraz, konputorako irizpide aldatzen da kasu horretan, kirol ekipamenduak estaltzeko orduan, beti ere volumena guztiz itzita ez geratzea bermatzen bada eraikitzeko orduan. Eta 6. puntuan agertzen da, etxe bizitzetako dendederoen inguruko baldintzak, 6.4 artikulua ezabatzen da esate baterako, eta arautu egiten da erropaske egiteko tendera nola erabili behar diren eta non jarri aldiren, eta baita ere zein erabilera bateragarri dituzten etxe bizitzetan. Beraz, behin-behineko onespena eman nahi diogu APOari, aipatutako artikulua kontutan izan da. Eta debatearekin hasiko ginateke, Robles jauna, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, lo hemos dicho... Behin baino gehiagotan esan dugu, ez dugu partxerik nahi planean. Gu benetako aurrera pausak ikusi nahi ditugu, plan berria, eta gainera berrikuspena nola doan ikusi nahi dugu. Horren bestez, hasiera baten partxen inguruan, zer esan, ez zaizkigula gustatzen. Eta orain proposatzen diren partxeak ikusita, egia da, proposamenetako baten bat interesgarri izan daitekela, baina beste batzuk ez.
Eta guztia batera proposatzen direnez, guztiak onartu edo guztiak ezeztatu. Beraz, daukagun aukera bakarra kontrako bozka ematea da. Posible izan zitekeen paketeka proposatzea, esate baterako aretoak eta sotanoak erabiltzaren inguruko neurriak alde batetik, bozkatzeko aparte, gero beste parte batetik. Posible izan ziteken baita ere oposizioarekin hau komentatzea ikusteko zein aldeko puntu eta kontrako puntu ikusten genituen eta horrela blokeka bozkatzeko, baina azkenean erabaki da guztiak batera aurkeztea, onetsiko delako, eta gure aukera bakarra kontrako bota ematea da. Jauna, eta Aio jauna, zeurea da hitza. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, gure ustez, araudiaren aldaketa hau izapideak azkartzeko, baino ez da gainera administrazio prozedura batzuk ezeztatzen ditugu, eta horrela irizpide tekniko eta sozialak hartu behar ditugu aintzat. Eta uste dugu hori onuragarria dela hiritarrentzat, beraz, aldeko bozka emango diogu. Aldaketa hauen kasuan, egoki den zinegotziak inigok azaldu du, baina zehetasun azterlan bati egiten bide referentzia, eraikuntza kasurako, gero gainera jendartean erakutsiko da aldaketa hauen kasuan, bestalde, ikusi dugun bezala, etxebizitza sarea hobetu egiten da, eta horrela, etxebizitzak hemendik aurrera, rasantearen araberaz dira baldintzatuta egongo neurri batean, estalkiez ere hitz egiten da, erabileraz ere bai, rasantetik beherako etxebizitzen kasuan. Eta uste dugu honek onurak ekarriko dizkila Algortako bizilagun askori. Era berean gure ustez egoki da kirol instalazioak estalita egotea, eta gauza da gure ustez, obsoleto zeuden batzuk, eta esate baterako lehen lizentzia baimenak eskatu behar ziren tendederoak estaltzeko, eta horrek kaltea egiten ziren haien ventilazioei eta babesari. Gure ustez, izapideak bizkortzen direnean eta irisgarriago egiten dugunean, etxebizitzako hobetzen direnean, instalazioak hobetzen direnean, eta gainera irigintza iraunkorreko irizpideak kontuan hartzen direnean, guk aldeko bozka ematea baino ezin dugu egin. Aio jauna. Eta Andrade jauna, zeure da hitza. Sí, gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea, gu proposamenaren aldeko bota emango dugu. Guztio dakigu, udalonetako irigintza arloa zulo beltzizugarri izan dela beti, espediente bat sartzen duzu, eta zuk ez dakizu noiz konponduko den kontua. Edo noiz helduko zaizun erantzun bat. Eta gainera guk beti hartu izan dugu gobernu taldearen aldeko konpromiso hori laguntzeko arazo hau konpontzen. Baina guk hemen daukagun arazo nagusietako bat, eta guztiok ezagutzen dugu udal honetan, gaur behingoz konponduko da, bizilagun askoren eskaera dalako, ez da? Hemen esaten da, ez dela zehetasun azterlan bat behar, eraikinei soluzio bat emateko, eta hori oso garrantzitsua da. Baina badago beste gauza bat, bigarren atal bat gehitzen dela, hori oso garrantzitsua da, eta bertan esaten da, txosten zehatz bat beharko dela, erausketetan, aldaketetan, kontuan izan da, eraikinak balio kultural edo patrimoniala izan dezaketela. Hau da, ikutzen den bakotzean, eraikin historiko bat, kultural bat, izugarrizko nahasmasa sortu izan da gure udalerrian, eta orain esaten da, kasu horietarako ere, baimena eman aurretik, txosten bat aurkeztu beharko dela, eta hori herritarrek eskatzen zuten zerbait da, garrantzitsua da. Beste kontu bat da, atikoak etxebizitza bilakatzearen kontua, guk badakigu askotan etxebizitza ditugula atikoetan, gure udalerrian, eta administrazioan limbo moduko batean daude, ezta? Gainera erausteko arriskuan zeuden, eta eta nik uste getxoko bizilagun asko kezkatuta zeuden, eta kontu honetan irten bideo nahi deritzot. Rasante betik eraikitzeko aukerarena, egin izan dugu udalekitaldietarako uste Romoko kulturetxean egin zela, eta behineko aldaketako natzi behar izan genituela Rasante behetik, saloi publikoak, areto publikoak, jarduera aretoak eta egin alizeteko, baina nik uste dut orain beste espazio pribatu batzuekin ere egin ahalko dela. Erabilera puntualerako eta beraz espedienteak esaten duen guztia ondo iruditzen zait. Gero esaten da lonja edo lokal komertzialen kontu hau, nik uste du gure udalerriko lonja asko abandonatuta daudela, ezin direla etxebizitza bihurtu, planak zuelako hori egitea albaidatzen. Eta nik uste aldaketa honen bitartez posible izango da,
eta beraz bizilagunentzat onuragarri izango dela, inguruarentzat onuragarria lonjoiek abandonatuta daudelako. Beharrezkoa da hemen zerbait gehitu nahi dut. Gobernu taldeari beti proposatu izan diogu, lonja konpondu behar direlako eremu konkretu batzuetan, abandonatuta dauden lonja pila bat daude, eta gaur egungo ordenantzak ez die uzten etxebizitza bilakatzen, eta nik uste dut daudela milaka eta milaka lonja etxebizitza modura erabilaldirenak, eta antzinako golfe konplexua dagoen lekuan onuragarri izan litzateke esate baterako. Askotan esan dugu, eta alboko botoa eman dugu, guztionen inguruan, tendederoen kasuan gauza bera, aldaketa berri hau teknologia berrien ingurukoa da, plan zaharrean ez ziren bilduta bertzen, eta orain bai, beraz bat gatoz horrekin, Elkarrekin Podemosek esan bezala, apo oso bat behar dugu getxo osoarentzat, espero dugu legegintzaldi honetan onestea, eta bien bitartan, aldaketa hau ni ongi terri eman behar diogula. Rade jauna, eta bozketara pasatuko, parkatu, Uriarte jauna, zura da hitza. Naztu zaituztet, Eskerrik asko, Alkate Andrea. Irigintza zinegotxeak, urkitzea honak azaldu ditu ona ekartzen diren proposamenak, neurri zehatzak, eta guk erabat ados gaude proposamenarekin, baina bestaldetik eta labur bilduz, baite bakarrik esan edoala, ekartzen diren neurri guztia direla bizitzarrasteko, jokoz kanpo zeuden arau guzti hauek, eta moldaketa honetan berriz jartzen gara eta eguneratzen gara, beraz bizitzarrasteko batez erekoak. Eskerrik asko. Eskerrik asko Uriarte jauna, eta orain bai bozketara pasatuko gineateke. Beraz, proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-koak ditugu. Aurkako bozkak, Elkarrekin Podemosekoa dugu, eta abstentziorik ez dago, beraz proposamena aurrera ateratzen da. Eta 6. puntura pasatuko gineateke. Udal diruzaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea, 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutako bete beharrez 2019ko 3. hiruhilekoa. Batzordearen proposamen hau da, 2020 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epea betetzeari buruzkoa da. Uriarte jauna, zeura da hitza. Eskerrik asko. Iazko 3. ordainketen epea, aurrekoak izan dira. Ordainketen 89,89 lege epeen barruan eginda, eta ordaintzeko batez besteko aldi globala uztailan 4,77 egunekoa izan da, abuztuan 5,52 egunekoa, eta irailean 2,14 egunekoa izan da. Beraz, gehienezko muga gisa esarritako 30 egun horretatik, baina oskoz gutxiagoa izan dira. Eskerrik asko, Uriarte jauna, eta Diaz Anderea, zeura da hitza. Ni puntu honetan hitz egin nahi dut askotan politikatik balio judizioak egiten delako, iritziak, valorazioak ematen dielako, eta kasu honetan datuek ez dute azalpenik behar. Hemen esaten da, nola egiten ari garen gauzak, eta nik esan nahi dut, benetan baliozteko moduko dela udal honen eraginkortasun ordainketak egiteko orduan, kasuen 100%ean ia betetzen da ordainketa epea, eta gainera gehieneko epea 30 eguneko izan da, gurea 5-3 egun bitartean da etardatzen ditu guztu gozo datu nadela, da valorazio positiboa egin beharra dagoela. Eta inorrez badu hitza hartzen, 7. puntura pasatuko gineateke, udal diruzaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea, 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez, 2019ko 4. hiruhilekoa. Batzordearen proposamen hau da,
2008 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea, txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epea betetzeari buruzkoa da. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, lehen hiruhilekoa izan da, orain laugarren hiruhilekoa. Honetan ordainketen 89,72 lege epeen barruan eginda, eta ordaintzeko batez besteko aldi globala urrian. Egun 1,35 izan da, azaroan 3,12 egunekoa, eta abenduan 1,26 egunekoa izan da. Eskerrik asko, Uriarte jauna, eta inorrek ez baldin badu hitza hartzen, 8. puntura pasatuko ginateke. Finantza iraunkortasunaren 2/2020 zenbakidun txostenaren berri ematea. Aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz, 2018ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2019ko denboraldian. Lehen, 2., 3. eta 4. hiruhilekoetan. Gastu orokorretarako erabiltzea dela eta. Batzordearen proposamen hau da. Bat, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako urtarrilaren 15ko 2020 txostenaren edukiaren jakitun geratzea, diruzaintzako geldikinak erabiltzeari dagokionez 2019an lehen, 2., 3. eta 4. hiruhilekoetan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. 2020 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea osoko bilkuraren akta eta euskara izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Bai, Uriarte jauna, listo. 9. puntura pasatuko ginateke. Hainbat dekreturen berri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldaraztekoak. Batzordearen proposamen hau da. Kreditu gehigarrien bidezko aurrekontuaren aldaketa eragiten duten dekretuekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen direz dekretuak eta kupuruak. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, kreditu gehigarri guzti hauek nola iasko aurrekontua luzatua izan zenez, eta batez ere kulturetxeko aurrekontua handitu behar izan genuen, batez ere musika barri martxan jarri zelako, hori osatzeko kreditu gehigarri hau beharrezkoak izan dira, eta dakizunez moduan, indarrean dagoen aurrekontuan sartuta daude guztiak aurrekontu korrontean. Bakarrik eta gainetik azalduko ditut, dokumentazioan zehaztuta daude eta gainera komisioan ere azaldu egin ziren eta 200.000 euro kulturetxeko 2. kapituloko gastu desberdinak finantzatzeko, kulturetxeko jarduerak burutzeko beharrezkoak diren zenbait gastu arrunt finantzatzeko eta zehazten dugunean Getxoko Islak musike barren Getxo Sound Music Pro egitea, batez ere horretan 95.000 euro, eta gainontzeko 180.000 euro kulturetxeko urte amaierako jarduera finantzatzea. Beraz, azaldu da moduan, gastu guzti horiek, indarrean dagoen aurrekontuan sartuta dore normaltasun osoz. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Bai, Andrade jauna, zeurea da hitza. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea, naiz eta Ignaziok edo horrela ulertu dudan aurrekontua luzatuta dagoela, ez dakit hori izan den zure esaldia, nik uste dut luzatuta bezala tratatu duzuela, ez duzuelako berririk egin, tekla eman duzue, sakatu duzue eta aurrera jarraitu duzue. Partida haue jasota egon beharko lirateke aurrekontuan, hain zuzen ere aurrekontuan egon beharko lirateke. Udalerri hobea nahiko bazenute, aurrekontuan jasoko lirateke, aurrekontua eztabaidatzen dugu egun osoan, hemen beste egun batean aurrekontu likidazioa jorratzen dugu eta berdin dio egiten dugunak. Azkenean gobernuak egiten du nahi duena aurrekontuarekin, daude diruzaintzaren soberakinean 31 milioi eta horiek gastatzen ditu nahi duen horretan. Orain dela apur bat ikusi dugu udalkutsaren dirua gastatzen duela gobernuak nahi duen horretan. Hau da udalaren irudi erreala.
horrelako partidak ditugu, orain 400.000 euro baino gehiago sartzen dira, kulturretxean jarduera desberdinak jorratzeko eta garatzeko Getxo Antzokian, eta ikusten dugun bezala, asalto de mata, gaztelaniaz esaten den bezala, jarduten dugu aurrera goaz eta jarduera bat garatu nahi dugunean dirua behar dugu, asmatu dugulako, 400.000 gehiago, 180.000 gehiago, hau da, jarduerak atera einean, areagotzen dugu aurrekontu ez daukagulako proiektu estrategikorik, eta hori eskatu dugu hasieratik Popularrok, ikuspegi bat esarri behar zen, zer egingo zen, zer esarri behar zen bertan, baseoen kultur etxearentzako 2 milioi euroko partida gegarria aurre ikusten zelako zer gastatuko zen Getxo Antzokian jardueretan, baina gero eta gehiago areagotzen da eta 5 milioi eurora helduko da azkenean, eta Alderdi Popularrak pentsatzen zuen hori izango zela gastua azken finean, hau da makrozentro bat egin dugu Algortan, eta hori izango zela gastua aurre ikusten genuen, eta faltan botatzen dugu gobernua gai ez izatea kanpoko finantziazioa bilatzeko, herritarren diruarekin ordaintzen dugu dana, ez daukagu diru laguntzarik, ez dago promoziorik, ez dago babesletzarik, ez dago zer. Oso erraza izan beharko litzateke gure jarduerentzako babesleak aurkitzea eta ez ordaindu behar izatea herritarren poltsikotik. Improvisatzen dugu, orain beste 400.000 euro baino gehiago, beste 4-5 jarduera garatzeko besterik gabe, kontu emate bat da, eta gure iritzia besterik ezin dugu eman, mila esker. Mila esker. Egun ondan hori, eskerrik asko alkate anderea. Eta, bueno, lehenengo eta behin gauzetzu bete argitutea, Inaziok esan dagoenaren artean eta Eduardo Andrade ulertu dagoenaren artean. Inaziok esan dagoena izan da 2019ko aurrekontuak lusatuak izan zirela, ez 2020koak. Eta diru honen barri emotea, kreditu honen barri emotea, ez da 2020ko aurrekontuaren ingurukoa, 2019koaren ingurukoa. Musikebarri martxan jarri zanekoa. Beraz, Inazio kondo azaldu dauen moduan, 2020ko aurrekontu onartuetan guzti hau batuta dago. Batuta dago. Eta bueno, igual agian abenduan emon genduzan barri guztiak ez dugu ondo ulertu, azaroan emondako informazioa be ez dugu ondo azaldu edo ez dugu ondo ulertu, baina kultur plan estrategikoa eta honegaz batera Musikebarriren hildoak zeintzuk izango ziran, batzordean barri emon ziran, beraz informazioa badaukazue, beste gauza bada ulertu edo ikasi egin duzuen informazioa, eta abenduan be esan genduan, barri emon genduan, alkate andereak emon eban barria bingen superiagaz batera, Musikebarri sarean sartuta dagoala, eta horrek baimentzen gaitu eta dagoenoko euki badaukaguz, aldundiko diru laguntzak programaziorako eta gobernukoak. Beraz, Getxotarrek bakarrik ez dugu ordaintzen Musikebarriko edo kulturretxearen programazioa. Beste erakunde batzuekaz be, alkarlanean gagoz, eta horretan gagoz, eta jarduten gagoz. Besterik ez. Eskerrik asko, Uriarte anderea. Eta honekin batera bukatuko litzateke eta mozioen partera pasatuko ginateke. Hamargarren puntua, PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa, ibilgailu elektrikoentzako kargaguneak jartzea. Eskerrik asko, alkate anderea, egunon guztioi. Irakurri egingo dut mozioa. Klima aldaketaren aurkako borrokan, administrazio guztiek hartu behar dugu parte, era aktiboan eta erabatekoan. Klima aldaketak gure bizitza eta bizigaren ingurunearen osasuna arriskuan jartzen dituen errealitatea da. Berotze globalak energia eredua aldatzea eskatzen du. Erregai fosilak ordezkatzea, alegia.
Arazoa guztioi eragiten digu. Hori dela eta, desadostasunak gainditu behar ditugu eta denon artean gure eskumen eremuaren barruan konponbide honenak bilatu. Ildo horretan, tokiko korporazioek energia ez kutsakorrak ezartzea helburu duten politika eta neurri egokiak hartu behar dituzte. Hain zuzen ere, mozio honetan ibilgailuen erregaia dugu izpide. Autonomia erkidegoko eta probintzia mailako administrazioen zenbait neurrirekin batera, foru administrazioak ibilgailu elektrikoen erabilera bultzatzen du. Zirkulazio zergan deskontuak eginez. Hori baino gehiago egin dezakegu eta beste neurri batzuk ezar ditzakegu, ibilgailuen kontsumoari lotutako energia garbien erabilera sustatze aldera. Denok dakigunez, gure udalerriko biztanle askok ez dute ibilgailua usteko aparkaleku edo lusailik, ez jabetzan ez da beste erregimen batean ere. Beraz, ibilgailua bide publikoan aparkatzen dugunok asko gara. Gure kaleetan, ibilgailu elektrikoentzako edo hidridoentzako kargagunerik ez dela eta, ibilgailua erosterakoan baztertu egiten dugu auto elektriko bat erosteko ideia. Kargagunerik gertu ez duen norbaitek nekez erosiko du ibilgailu ekologikoa. Gaur egungo egoera hauxe da. Gure udalerrian ez dago ibilgailu elektriko edo hidridoentzako kargagunerik. Hurbilenak hirigunetik kanpo daude. Beste kasu batzuetan udalerri desberdinetan, hori dela eta Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Erabaki proposamena, lehenengoa, Getxoko udalak aurrea hartuko du elektrolinerak direlakoak jartzeko, era autonomoan edo erakunde pribatu edo publikoekiko hitzarmenak sustatuz. Bigarrena, Getxoko udalak hirian ibilgailu elektrikoentzako kargagunean jartzeko espazioak gordeko ditu. Udalerri honetako hiribarruko bideetan, eta hirugarrena neurri horien berri udal komunikabideetan emango da. Nik uste dut mozioa oso argia dela. Ez dut uste argudio gehiago behar direnik. Pentsatzen dugu elektrolinerak beste neurri bat direla erregai fosilien kontsumoa murrizteko eta horrela ibilgailu elektrikoen erabilera sustatzeko eta energia berriztagarrien erabilera sustatzeko beste neurri bat da, mugikortasunaren astea da beste bat, adibidez zerga berapenak ditugu eta gure programan esan dezakegu hiri autobusen konponbidea ezartzen genuela, elektrikoak izan liratekeenak, hori proposatu genuen eta gobernu taldeak ez dio erantzun gure eskaera horri. Bestalde, aipatu beharra dago, elektrolinerak edo horien ezarpena badela sistema bat sustatzen duena beste energia batzuen erabilera eta errazten ditu neurri batzuk saihestuko dutenak erregai fosilien kontsumoa areagotzea. Dena daukagu gure alde legeriak, gobernu zentralaren legeriak aukera ematen digu erakunde publikoei eta pribatuei elektrolinerak ezartzeko. Hau da, borondate politikoaren arazoa izango litzateke eta ez lege arazoa. Uste dugu irudimenarekin jardun behar dugula, pentsatu behar dugu, lekuak baditugula adibidez, kiroldegien inguruetan, guk bageneukan proiektu bat Algortako gasolindegirako eta badaude leku batzuk non borondate politikoarekin kargaguneak ezar genitzake gure autoa kargatu alizateko eta adibide gisa Berriatuako udalean instalatu dituzte pilotalekutik gertu eta Bilbon hitzarmenak sinatu dituzte Euskal Energiaren erakundearekin eta Iberdrolarekin elektrolinera kalean bertan kokatzeko. Eta gustatuko litzaidake nabarmentzea ez dakigu zer gertatuko den Alangoko eta Manuel Gainzako aparkalekuetan, orain arte dakiguna delako Aretako aparkalekuan ez dagoela kargagunerik. Ez emakidan dauden horietan, ez txandakatze ereduan dauden horretan. Gustatuko litzaidake gobernua kontzientziatzea eta jakitea zer nolako arazoa izan dezaketen kotxez aldatzen duten pertsonek. Pentsatzen dugunean autoberria erosi nahi dugula eta norbaitek nahi badu hibridoa den autoa edo ekologikoagoa den autoa erostea bi arazo dituela. Lehenik eta behin garestiagoa da eta gainera ez diegu
errastasunik ematen. Hau da, ez badago aparkalekurik kargagunea esarri izateko eta kalean aparkatu behar badute, oso zaila da sistema horrekin bat egitea, udalerritik kanpo edo merkatalgunera joan behar bada kargatzera, gerta daiteke azken finean gure herritik kanpo ateratzea eta gure merkatarien egoera are okertzea. Badaude autokutsakor asko eta eztabaida hori gure udalerrira helduko da. Autokutsakorren murrizketa eta hori ikusi dugu beste udalerri batzuetan, eztabaida badago mahaiaren gainean eta gainera Getxon oso egun politak pasako ditugu hori eztabaidatzen. Horregatik aurrea hartu behar diogu horri eta sustatzen hasi behar gara jendeak arazorik ez eukitzea hibridoa edo elektrikoa den auto batean inbertitzeko. Mila esker. Asko, Elorza jauna eta Robles jauna zeurea da hitza. Eskerrik asko. 2020 inflexio puntu bat izango da ibilgailu elektrikoen presentzian kaleetan, eta hori aitortu egin da, dagoeneko dakigu. Batetik, presioan eredu batzuek lortu dutelako hurbiltzea auto normalen presioetara, eta gainera gobernu zentralak neurri indartsuak ezarriko ditu emisioak murrizteko 2050 begira, eta gainera egokitzapen plan berria dago, klima aldaketara egokitzeko plan berria dago eta deskarbonizazio agenda ere bai. Beraz, presioak murriztuko direnez eta laguntzak egongo direnez, 2020an zehar auto elektrikoak ikusiko ditugu areagotzen eta gainera batzuk ergai fosilak dituztenak baino merkeagoak izango dira ere bai. Horri gehitu behar diogu, ibilgailuen mantentze lana merkeagoa dela, txikiagoa dela, eta gainera erabilera gastua askoz murritzagoa da. Erregaian kontsumitzen dena 10 da, erregai fosilekin alderatuta, zerga gutxi ordaintzen dira, eta errenta basuentzat ere bai, auto bat erosi nahi badute aukera bat izan daiteke, eta ekonomikoki errentagarria izan daiteke errenta basua dutena horientzat. Baina noski, orain, badago sektore bakar bat, herritarren artean, gai dena horrelako autoa erosteko, eta hori da garajea daukana jabetzan. Hori bakarrik eros dezakete horrelako auto bat. Ez da bidezkoa, ez da? Errenta basuek ere balia dezakete aukera hori, baina ezin dute, ez dutelako garajerik jabetzan. Deskarbonizazio agenda daukagu eta aurre ikuspenak daude, eta bide batez, Getxoko udalari tokatuko zaio 50.000 biztale baino gehiagokoa delako, guneak ezartzea tokatuko zaio emisio basuak dituzten guneak, ez oso epe luzean, baina horrek ez du funtzionatuko, baldin eta ez bada aukerarik ematen autoak kaleetan kargatzeko. Eta gero, bi ohar tekniko Alderdi Popularrari erantzunez, elektrolinerak aipatu dira, eta elektrolinerak dira azpiegitura batzuk zeinak erabiltzen diren bidaia baterako kargatzeko arin, hori da gasolindegiaren kontzeptu ohikoa. Kargaguneak beste gauza bat dira, puntu batzuk dira, non aparkatu alden eta kargatu alden kaleetan. Maneiatzen diren potentziak guztiz desberdinak dira, elektrolinerek 20 minututan kargatu behar dute autoa, eta kargaguneak suposatzen da gauez kargatzeko guneak direla. Horrez gain, aipatu dira ibilgailu hibridoak eta onuragarria izango litzatekeela horientzat, horiek ez dira kargatzen. Beraz, kontua da, bakarrikari garela ibilgailu elektriko eskazu honetan. Horregatik guztiagatik alde bozkatuko dugu, mi esker. Robles jauna, Aio jauna, zeurea da hitza. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko alkate Andrea. Lehenik eta behin, nola ez, adierazi nahi dugu, gure udal talde politikotik ados gaudela mozioaren funtsarekin, hau da klima aldaketaren aurka borrokatu behar dela eta garraio bide iraunkorraren alde egin behar dugula, eta horretan nola ez auto elektrikoa eragile eta aktore funtseskoa da. Hala, Pedro Sánchezen lehenengo gobernuak trantsizio ekologikoko ministeriotik Popularren aurreko gobernuarekin esen existitzen, eta kasu honetan gaur
presidente ordearen Riberak lideratu zuen eta izapideak abiarazi zituen elektrolinerak eta kargaguneak esartzeko autoelektrikoentzat. Aurreko araudia oso zorrotza zelako eta behartzen zituelako enpresak sede soziala aldatzera kargaguneak instalatu alizateko edo elektrolinerak instalatu alizateko eta karga gestorearen irudia aurreikusten zuen izapide askorekin eta horrela esen pizgarririk eman jarduera hori sustatzeko. Datu bezala, urtebete geroago dekretu hori aipatu dut eta horrela 1,34 areagotu ziren kargaguneak Espainian eta aurreko Alderdi Popularren gobernuaren azkenengo 3 urteotan estankatuta egon zen guztiz. Horregatik uste dugu epe labur ertain batean kargaguneak egon behar direla Getxon kaletan bertan ere bai, noski, baina hori ezin da egin plangintza batekin. Plangintza bat ez badugu eta aztertu behar dira horretarako zenbait datu, adibidez zenbat autoelektriko daude gure udalerrian, zeintzuk izan daitezken kargaguneetarako lekuak, auzoen arabera, karga denborak, inbertsioen kostuak, mantentze lanak, eta bar. Datu bat ematearren, gobernu taldea usortu zenetik, obari bakarra eskatu da zirkulazioaren gaineko zergari dagokionez autoelektrikoentzat. Bakar bat, obari bakarra eskatu da. Horregatik, gure taldetik, uste dugu lehenik eta behin funtsezkoa dela jakitea zenbat auto dauden horrelakoak gure udalerrian, jakiteko zenbat inbertitu behar dugu, nola inbertitu eta non inbertitu. Eta ziurazki Bilboko ereduan oinarrituko gara erreferentea delako ez soilik erkidegoan baizik eta estatu osoan. Era berean neurri hauek esartzeko garrantzitsua da eta uste dugu gure taldean erakunde arteko lankidetza eta lankidetza publiko-pribatua. Horregatik guztiagatik abstenituko gara. Partekatzen dugulako ideia, baina uste dugulako aurretiazko plangintza nabarmena eskatzen duela kontu honek. Mila esker. Bueno, Sarreran ados gaude, iaia guztiok egongo gara sarrerarekin ados, baina proposamen zehatza jasotzen dira eta dagoeneko daude ezartzeko fasean eta proposatzen den horretatik harago goaz. 2030 begirako jasangarritasun planean emisioak murriztea aurre ikusten da eta horregatik 25. neurria da hain kutsakorrak ez diren autoen erabilera sustatzea eta besteak beste erraztuko da elektrolineren esarpena 54. orrialdean aipatu da pleguen orrialde zehatz bat eta kasu honetan hau ez duzuela irakurri ematen du. Era berean sustatu egingo da kargaguneen ezarpena udalerriko lekuetan eta gaur egun kargaguneak ditugu Faduran, udal ibilgailuentzat eta Santa Claran. Datu bezala esan beharra dago, gaur egun, udal zerbitzuek badituztela 21 ibilgailu elektriko, 6 hibrido eta beste ibilgailu eskutsakor batzuk. Hau da, berritu egin da ibilgailuen kopurua eta ibilgailuen flota. Berritu egin da jasangarriagoak izan daitezen eta beste batzuk jarriko dira kirolportuan eta manuelgaintzako parkinean ere kargaguneak egongo dira. Hala, udal energia hornidurako kontratua energia berriztagarrian oinarritzen da eta beste 3 kargagune ezarriko dira horren arabera edo elektrolinera. Horrekin, elektrolineren eta kargaguneen artean 16 izango ditugu udal zerbitzuentzat batzuk eta beste batzuk herritarrentzat oro har. Gainera, nola ez elkarrizketak ditugu mesedeetako parkineko emakida duen enpresarekin partikularrek kargaguneak izan ditzaten. Gainera, gobelako kiroldegian eskatu da kargagune bat esartzeko eta hori izapidatzen ari da gaur egun. Nola ez? Enpresak hurbiltzen ari dira, merkaturatzaileak hurbiltzen ari dira elektrolinerak hemen esartzeko edo inguruan esartzeko eta merkaturatzaile horiek, zerbitzu horiek edatu nahi dituzte eta bere negozioak dira eta aurre ikusi dute horiek esartzea gasolindegietan, ospitaleetan, merkatalgunetan, aeroportuetan, portuetan eta beste leku batzuetan. Horrekin esan nahi dugu udalak ekimen hori abiarazi zuela eta lanean jarraitzen duela, sarea garatzeko eta premia berriei erantzuteko. Eta hori egiten du, arreta jartzen duelako araudian eta legerian energia sarea garatzeari eta tarifei dagokienez beste.
Adibide gisa esan beharra dago orain dela astebete batzorde eskudunak zirkular bat argitaratu zuela. Metodologia aldatzen duena elektrizitatearen garraio bidei dagokienez eta gainera ibilgailu elektrikoentzako kargaguneek hobariak izango dituzte eta horrek nola ez eragingo du tarifa hobea eukitzea erabiltzaileentzat. Amaitzeko esan nahi dugu borondatearekin ados gaudela, baina aipatutako proposamen zehatzak abian daude dagoeneko eta horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Arregi jauna, Elorza jauna, zeurea deitza. Eskerrik asko, ematen du denok dakigula, baina denok jakinarren azkenean inork ez du ezer egiten. Eskerrik asko, Podemosekoek lekzio teknikoa eman digute eta eskerrik asko barkamena eskatzen dut asko ez dakidalako teknikoki, baina gauza bat badakit. Nik autoelektriko batzuk ezagutzen ditut eta hibrido batzuk kargatzen dira ez dakit zer egiten den, kargatzen diren, entzufatzen diren, baina zerbait egiten zaie. Eta gasolina ere jartzen zaie, noski, baina beste zerbait egiten zaie eta hori badakit. Eskerrik asko sozialistei, udaltalde sozialistari eskerrik asko. Borondatearekin ados daudelako. Eskerrik asko bihotz, baina gauza bat esan behar dizuet. Ulertzen dut Zapateroren aurreko gobernuak oso gauza onak egin zituela eta alderdi popularrak agian ez zituela gauza onak egin, baina beste gauza bat egin behar izan zuen. Desastre utza eragin zuen Zapaterok eta horren ostean Rajoy jaunak egin behar izan zuena izan zen, desastre guztiak konpondu batez ere Zapaterok oso narriadura ekonomikoa handia ekarri zuelako. Planifikatzea aipatzen da, baina honek ez dauka konponbiderik, ez badaukat lekurik kargatzeko nire autoa ez dakit zer den, kargatzea edo entzufatzea zerbait egin behar zai, baina ez dakit zer den. Oso zaila da hori horrela bada autoelektrikoa erostea. Hau da, ez badugu aurreratzen eta bitartekoa eskaintzen, nik ez dut autoelektrikorik erosiko baldin eta ezin badut hori erabili. Beraz, plangintzan ikuste dut aurretia askoa izan behar dela. Lehenengo elektrolinera, gasolindegia jartzen dugu eta gero autoa erosten dugu, ezta? Entzufatu ala izateko, noski. Eta azkenik, EAJari eskerrik asko ados egoteagatik eta gauzak ainondo egiteagatik, noski, eskerrik asko, badakit dana oso ondo planifikatuta, antolatuta, pentsatuta eta hasita dagoela, hau erabili dituzte aditz pilo, baina emaitza momentuz ez da existitzen, ez da ikusten, errealitatea da autoelektrikoa duen pertsona batek ezin duela kargatu getxon, hori da errealitatea? Espero dut zuek amaitzea dagoeneko sustatzen, pentsatzen, ikasten eta neurri zoragarri horiek guztiak hartzen eta gasolindegia edo elektrolinera duzuenean, zorionak esango dizuet, baina momentuz esan behar dizuet azterlan asko egiten dituzuela, baina momentuz autoelektrikoak getxon ezin direla kargatu. Ez nuen zorionak esan nahi eta ez nuen gogorarazi nahi Santa Claran eta beste leku batzuetan udal ibilgailuak kargatu aldirela elektrikoki. Ez dakit nola esaten den zehazki. Hizkera eta hizkuntza egokia ikasiko dugu ere bai. Ni ez nago hemen zorionak esateko. Hemen nago esateko zer ez duzuen egiten eta gaizki egiten duzuen hori adierazteko. Ez esan zer egiten duzuen ibilgailuekin, udal ibilgailuekin. Gainerako lekuetan udalerrien ez daukagulako aukera hori eta gustatuko litzaigukelako behingoz aurrea hartzea eta espabilatzea. Mi esker. Eta, bai, Robles jauna, zeurea deitza. Lehenik eta behin, barkamena Elorza jaunari. Arazoa nirea da. Mugikortasunean gauden nontzat, gatazka dago hibridoentzat. Nire arazoa ez da zurekin baizik eta hibridoekin. Badaude eredu batzuk, hiru mota daude, eta batzuk entzufa daitezke, baina oro har ez dago kargagunerik horientzat. Elektrikoki oso gaitasun gutxi dutelako eta ez delako erabiltzen normalean, baina besterik gabe, barkamen eskatzen dizutenetan. EAJak asko aipatu du aurreikuspena eta daukaten asmoa
kargaguneak esartzeko merkatalguneetan, zein ondo egiten ari diren, udalibilgailuak elektrifikatzeko, asmoa dutela enpresa pribatuek elektrolinerak esartzeko udalerrian eta gogorarazi behar dugu, autoa eraman behar duzula bertara, beren beregi kargatzera, baina beno. Garrantzitsuena da, kargaguneak esartzea espaloietan, leku horietan non garajeaz duten pertsonek aukera daukaten aparkatzeko. Argi utzi nahi dut hori da helburua. Hau da, garajerik ez dutenek aukera izatea aparkatzeko eta gauez kargatu izateko. Hau da, beharrik ez izatea, kargaguneak ez dauden lekuetan aparkatzeko eta gero goizez kargatu behar izatea beste leku batean. Hori da kontzeptu tradizionala. Gasolindegi batera joan, kargatzea autoa eta lanera joan, elektrolinera batera joan eta lanera joan. Hori ez da, espero dugun sistema autoelektrikoak kargatzeko. Hori ez da eredua. Asko, Robles jauna, ez, bai, Arregi jauna. Bueno, por... Inak esandakoa aipatzea arren, esandakoa ez da inon existitzen. Kargagunea espaloietan partikularrentzat, kaleetan aparkatzen dutenentzat, hori ez da existitzen. Ez da arrazoitutako erapena. Autoelektrikoa ezartze aldera. Eta Alderdi Popularrari hauze esan behar diot. 2 Kirol portuan publikoak eta 6-7 Manuel Gaintza aparkaleku berrian badaude ezartzen ari dira dagoeneko. Beraz, errekargagunez gain, hauek egongo dira eta amaitzearren. Ez dugu esan ondo egiten dugula baizik eta azaldu egin dugu egiten duguna besterik gabe eta egiten duguna ondo egiten dugun ero ez, hori hauteskundetara doazen pertsonek esaten digute, mila esker. Bosketara pasatuko gara. Bosketara ya has hecho los 2 turnos. Erabili dituzu bitzandak, Elorza jauna. Bosketara pasatuko gara. Beraz, aldeko boskak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJkoak ditugu, eta aurkakorik ez dago. Eta horrela 11. puntura pasatuko ginateke. PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, udalerriko arrapala mekanikoak ondo mantentzeko konponbidea. Andrade jauna. Gracias, señora alcaldesa. Udalerriko arrapala mekanikoak ondo mantentzeko konponbidea. Udalerriko arrapaletako bat apurtuta dagoela salatzen duten kesak egunero jasotzen ditugu. Egoera normal bihurtu da, baina ez luke horrela izan behar. Arrapala horiek herritarrei zerbitzu eman beharrean buruhaustak ematen dizkiete eta zintasuna sortzen diete erabili ezin direlako. Hain zuzen ere, Bidezabal kalea metrora eta ambulatoriora iristeko balio behar dute, beraz, erabiltzaile askori ematen diote zerbitzua. Bestalde, Salzidu kaleko arrapalek Algortako metrora iriste arrasten dute, eta behaldean bizi diren auzokoek eta metro hartu nahi duten ikaslek batik bat erabiltzen dituzte arrapala horiek. Hainbeste matxura saihesteko konponbide bat bilatzeko garaia da, baina aurrekoaz gain arrapala bat matxuratzen denerako premiaz jarduteko protokolo bat behar dugu, konponketa berehala egin dadin eta gure auzokideak noiz konponduko zain bat eguna edo aste egon ez daitezen. Hori dela eta konpontzeko epea lapurtu behar dira eta mantentzaz arduratzen diren enpresei, beren eginkizuna betetzen ez badituzte, ezartzen zaizkien zehapenak gogortu beharra dago. Kasu gehienetan gobernu taldea dioenez, matxura horiek euriaren, udazkeneko ostoen, zikinkeriaren, eguralditzarren eta abarren ondorioz gertatzen dira. Horrela bada, kasu gehienetan euri eta zikinkeria bada, ez litzateke logikoa izango arrapalak estaltzea eta horrela matxuren aurka babestea? Popular Udaltaldeak hala uste du. Arrapalak estaltzeko eskara lehenagoera aurkeztu genuen inoiz, baina gobernu taldeak behin eta berriz ukatu egin du garestia dela esanez. Hori dela eta Popular Udaltaldeak honako erabaki proposamena aurkezten du. Lehenik eta ben premiaz jarduteko protokolo bat sortzea, udalerriko arrapala mekanikoetan gertatzen diren matxura konpontzeko, bigarrenik arrapalak estaltzea, eguraldi txarraren ondoriozko matxura saihesteko, eta hirugarrenik arrapala mekanikoak mantentzeko zerbitzuaren urrengo lizitazioan, konponketa egiteko denbora laburra jartzea eta mantentza arduratzen diren enpresei zigor gogorragoak ezartzea, bere bete beharra betetzen ez badituzte. Laugarrenez eta azkenik, neurri horien berri udal komunikabidean ematea. Zer esan behar dugu, arrampa mekanikoaren inguruan zer da, zuek ez dakizuen hemen entzuten ditugun guztiek, erabiltzaileek badakite nahasma zaizugarria dagoelako.
Eta lehen esan bezala, hauteskundeetan egiten duzuna ikusita, hau suspenditu da legoke. Nota izugarri txarra. Udal honetan izugarrizko desastra dagoelako arranpa mekanikoan kontuan. Hauteskundeetan parametro konkretu batzu bete behar dira, ezta? Gauza da hauteskunde baino lehenago babesa ematen dizkizuete herritarre, baina gero zerbait bete beharra dago. Herritarretatik inork ezingo dizue arrazoia eman kontu honetan. Mozioa aurkeztu dugu gaur, esan zigutelako orain daukagun kontratua, indarran daun kontratua, apirilan bukatzen dela. Kontratu hau 4 urterako sinatu zen 2014an hasierako luzapen posible batekin, urtebetekoa eta beste bat urte gehiagokoa, eta nik uste zela luzatu behar. Ez 2018an ez da 2019an ere. Mantenimendu enpresa hauek finikitatu egin behar zen 2018an, orduan bukatu baitzen kontratua. Hasieratik izan direlako haiek, eta matxurak denbora osan izan ditugulako. Ni badakit batzordetan esaten dugula matxura daudela, pieza arazo daudela, enpresak ez duela erantzuten, espediente zatzaileak ireki direla, baina getxostarrei ez di horrek balio. Espediente mota hori jarri zaiela esatek ez du balio. Gauza da, rampa funtzionatu egin behar duela. Gero zuek esango duzuen, 1000 zehapen jarri dituzuela, azalpenak emango dituzuek gero, eta ziur enpresauk gero berriro aurkezten dela aterako dugun lehiaketara. Baina esan bezala, kaltea, bizilagun eragindako kaltea bukatu beharra dago. 2020an enplegu berriak egiten direnean, eraia egiten den. Udal honen martxa ikusita, eta esleipen kontuetan daramagun atzerapena eta abar ikusita, suposatzen dut, kontratu hori luzatu beharko dela, zuek ahoz egiten duzuen moduan, luzatu egingo dela, eta fakturak ona ekarriko dituzuela. Uste duelako ez dizuela denborarik emango. Baina zer egin behar duzu kontratu honetan sartzea mozioan azaltzen dena. Erantzuteko denbora laburragoa erabiltzea. Eta hori baino garrantzitsuago litzatekeena da, zehapenak areagotzea. Hau da, horrela asko pentsatu beharko dute kasurik egiten ez digutenean. Eta gure errekerimenduak betetzen ez dituztenean. Izan ere, zehapen hauek sartu behar dira kontratuan bertan, aplikatzeko, enpresa horrek gure eskakizuna betetzen ez dituenean. Eta azkenik nik uste beharrezkoa dela, getxok merezi duelako uste beharrezkoa dela, estalkia jartzea. Rampei, nik Etxabarrin ikusi nuen, nola egin zuten, modu simplean, Etxabarrin, eta getxon egin daiteke. Zo beti esan duzu ez, txinbertzio handia dela. Lehen erabaki proposamen bat agertu da, 70.000 euro gaitzekoa rapen mantenimendurako. Espero du benetan estalkitarako erabiltzea. Getxostarrek merezi dutelako, eskerrik asko. Eskerrik asko, Andrade jauna, ami banderea zeurea da hitza. Bueno, lehen komentatu dudan bezala, kreditu gaikuntza desberdinen inguruko puntuan, bazegoen bat, arranpen mantenimendurako, eta nik uste dut, Andrade jaunak esan bezala, esan behar dela, lotxagarria dela. Enpresa honek, abisu guztia saltatu ditu, ez du kasurik egin matxuren inguruan, eta behin eta berriro egin du, eta gainera ez du kontratua bete, lana ez du egin. Hori esan digute behin baino gehiagotan lurralde batzordean. Eta hala ere zuek itxarota erabaki duzue, kontratua bukatu arte, ekainean. Beraz, oraindik beste urte erdi igaro beharko dugu hau jasaten. Alderdi Popularraren proposamenari dagokionez, bat gatoz egindako analiziarekin, bat gatoz getxostarrak esatu direlako, eta zuzen ere getxatu dira matxurak daudelako. Eta ulertezina da herritarrentzat. Gu benetan uler dezakegu sentimendu hori guztia, baina desastrerik handiena rampena bai ezagutzen dugu. Eta badakigu badagoela beste zerbait. Edukiontzin pedalen kontua zuk eta nik badakigu hor dagoela. Gauza da gure auzoak irisgarriagoak egin behar ditugulako. Eta horregaitik ezin dugu lartuz, nola egon daitezken denbora luzagoan geldi funtzionamenduan baino, batez ere kontuan izan da badagoela agenda benetan behar dituela. Uste dugu badela garaia irtenbidea bilatzeko, sistema honek ez duelako funtzionatzen.
behar bada rampak estaltzea, irten bide izan litzateke, kontuan hartu beharreko zerbait, mugikortasuna berpentsatzen hasten garenerako betxon. Baina, ikus dezakegu zen beste udalerritan egin den hau, Etxebarri izan duzu, da nik Gasteiz zen zer egin den ikusi dut, eta horrela ikus dezaket pena merezi duen edo ez, oie jartzea, estalkia jartzea. Baina zalantza badugu, hurrengo lizitazioaren inguruan. Zuk esan duzue, kanpotik kontratatzen jarraitu behar dela zerbitzu hau, baina gobernu taldetik inoiz planteatu duzue hau zuzenean kudeatzea? Behin eta berriro sistematikoki kontratazioak egitea ordez? Guk uste dugu jada argi geratu dela, kontratu hauek kanpora ateratzeak eraginkortasun faltak dezakela, da beraz behar bada beste opzio batzuk kontemplatu behar dira. Edo esote baterako udaletik baliabide propioekin kudeatzea, beharri izanak aztertuta, kontrol neurriak ezarrita, berriro errepikatu ez dadin. Guk ulertzen dugu mozioaren ondoa esaten dena, eta horregaitik ez dugu kontra bozkatuko, baina ikuspegi desberdina dugu kudeaketaren inguruan, zerbitzu publikoen kudeaketaren inguruan. Eskerrik asko, Amieba Anderea, eta Ola eta Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Rampa mekanikoen arazonen inguruan gu matxuren jakitun gara. Behin eta berriro gertatzen diren matxuren jakitun. Eta ados gaude, haien erabilgarritasuna hobetu beharra dago, eta ikusi dugunez, gobernu talde horretan ari daia da, baina ikusten dugu 70.000 euroko kreditu gaikuntza aurkeztu dela osoko bilkura honetan. Mantenimendua hobetu behar da eta guk badakigu lortuko dela. Nik ez dio kalbario esango arazo honi, nik uste dut kalbario okerragorik badagoelago, Bidezabaleko arranpa oinez igotza baino, ez dut uste negar egiteko moduko denik, baina guk mozioaren kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Janire zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Anderea. Ozio Anderea. Las rampas mecánicas. Rampa mekaniko hauek, Bidezabaleta Saltzidukoak, Portuzarrekoak, Villamonte, Arene, Gaiboa, eta beste hoiei gailu biak, bihar martxan jarriko ditugunak, eta inauguratuko direnak, horiek guztiak kontutan hartuta, ikusten dugu irisgarritasuna arazoak eta mugikortasun iraunkortasuneko helburuak betetzera bideratutako neurriak hartu direla gure udalerrian. Zuen taldeak aurkeztutako mozioan aipatzen da, Bidezabaleko rampa mekanikoen inguruko zerbait. 8ko maila dute Sarriko Baso eta Bidezabal eremuen inguruan. Martxan jarri ziren 2006an eta beraz 14 urte inguru dituzte. Saltzidukon kasuan 2008 urte erdialdean jarri ziren martxan eta beraz 11 urte eta erdi daramatzate funtzionamenduan. Azterlan batzuk egin zen horiek jarri baino lehenago eta horrela ezarri ziren irisgarritasun planen oinarriak. Garatuta daude da, hiri mugikortasun iraunkorraren planaren baitan. Egia da oraindik pasaden urteko datuak falta zaizkigula eta justu pasaden urtean eman zituzten arazo gehien arranpek. Baina gogora ekar ditzaket 2018ko ekitaldiko datuak. Batez besteko erabilgarritasuna Bidezabaleko kasuan, lau rampa horien kasuan, 97,3koa izan zen. Momentu bakar batean ere zen 186,3 jaitsi arranpen erabilgarritasuna. Eta Saltziduko arranpen kontuan batez besteko hori 187,1 izan zen. Bidezabaleko kasuan bezala ze, erabilgarritasun ezen momentu bakar batean ere jaitsi 185,5. Beraz, erabilgarritasun baldintza horiek bat datoz indarrean dagoen lizitazioarekin zuk esan bezala, 2014an esleitu zen, zerbitzu hau, luzatu egin zen, eta 6 urteko indarraldiaren ostean urte honetan iraungiko da maiatzean. Ez dakit apirila aipatu zen, baina maiatzan izango da. Horregaitik, pasaden astean,
baldintza agiriak aurkeztu ziren kontratazio arloan espedientea hasteko. Momentu honetan eta uste dokumentatu dela ja da, lurralde batzordean, rampen egoera honakoa da. Bidezalgo laugarrena, goikoa, konponketa bat egiteko zain dago. Eta momentu honetan konponketa hori egiten ari da enpresa esleipenduna eta zan digu datorren hasta amaierarako konponduta egongo dela. Hori bai, 3, 4 eta 5 rampen kasuan, Salzidu kalean, konponketa bidan daude, matxura bat eragin zuelako urargunearen estanda, eta kalte izugarriak egon ziren errampetan. Harriz bete zirelako. Bidezabalen kasuan 14 urte dituzte errampek eta hori kontutan hartuta eta baita ere kokapena, itsasotik hurbil daudelako, osagai elektromekanikoak matxuratzeko aukera gehiago daude eta beraz modernizazio inbertsioak behar dira, baina osagai batzuetan ere ezin da egin. Horregaitik 135.000 euro eman ziren 2019an, eta oraingo ekitaldira gehitu ziren diruzaintzako soberakin modura. Diru horrekin, soberakin horrekin, modernizatu egingo dira paletak, Bidezalgo 2 arrampetan, eta Salziduko 8. Rampa horiek elementu elektromekanikoak dira, eta desgastatu egiten dira. Inbertsio garrantzitsu eskatzen dute. Rampa berri baten kosten 130 da konponketa. Esan bezala, zerbitzu berria esleitzeko izapidei ekin diegu, eta baditu berritasun batzuk baldintzagiriak. Ordezkatze inbertsio gehiago egingo direla. 45.000 euro inguru, kontuan izan da, orain indarran daunen 5.000 euroko kopurua aurreikusten zela horretarako. Horren bestez, konponketak hobeto egin ahal izango ditugu, gehiago egin ahal izango ditugu. Las rampas mecánicas. Ditugun rampa mekanikoak, ingurumen baldintza okerretan ere lan egiteko gai dira, eta 20 urteko bizitzara bilgarrea dute. Eta lurralde batzordean esan zen bezala, desberdintasuna dira eskainitako zerbitzuaren, 3 espediente zehatzaile daude hor, eta erabilgartasunen 95% artean. Erabaki proposamenean jarduketa protokoloak behar direla esaten da, eta badaude ja, eta erantzuteko epea 2 ordukoa da. Legu berrian, ordu eta laurdenekoa. Bestalde, beste proposamen batekin, estalkiena, estalki horiek, eremu batzuetan jarri da, Zuretxe Berriko bidean ikusi dugu, eta beste toki batzuetan, bai, estalita daude, baina pasillo efektua sortzen datorrek ez digu lagunduko, izan ere batera zin izan daiteke beste segurtasun horri batzuekin. Rampa estalita dagoenean, Andrade jauna, zeurea da hitza. Gracias, señora. Eskerrik asko alkate Andrea, alderdi politiko guzti eskerrik asko ekarpenengatik, pena da. Sigo. Sigue. Parece feo, ¿no? Sigo. Sí, un poco feo, pero bueno. Me obliga tengo que seguir, lo siento. Sentitzen du, jarraitu beharra dut. Esan bezala pena da, irizpidekin batez etortzea guztiok, eta ikusten dudanez, baldintza agiriak gaizki zeuden, ikuste zuek hobetzen saiatzen ari zaretela, aldaketaren bat txertatu duzela, da ikusiko dugu, aitorkizunean oraindik ez ditugulako baldintzen agiriak, suposatzu durrengo batzordean aurkeztuko dituzuela, erantzuteko peren inguruko kontuak eta bar, baina nirik eskatzen didana da, horretaz gain da, gobernu talde honen kontrola oso txarra dela. Oso txarra, esatea erabilgarritasuna, eia 187ko izan dela batez bestean bideza dago edo nork esan dezake hori ez dela egia. 186 ere aipatu ze batez bestekoa, baina ikusita laugarren rampa horretako paleta arazoa edori, badarama txarto funtzionatzen, 187an. Alrebestara eman dituzu datuak.
Rampa hor dago, baina ez du funtzionatzen. Ez du funtzionatzen 97 hori izango da. Eta Salzidukoak geldi daramatzate 196 ondo dagoela esatea kontrolarazo izugarria da. Espero dut kontrol elektronikoa edo zerbait egitea datozen baldintza agirietan. Behar bada enpresak esan dizue hori, baina herrira basoazte ikusiko duzu rampak ez dutela funtzionatzen. Komentatu duzu eta ondo esan da gainera, makinak baldintza zailetan aritzen direla batzutan, eta horregaitik proposatu dugu haiek estaltzea, besteko, elementu simple batzuekin, Etxebarrien simplea direlako, Ermuan ere egin dute, baina tubo batzuekin, Bilboko metroko tubo batzuekin, baina hori agresiboago da, baina, tubo txiki bajar daiteke, mekatilatroak inganean, baina, bidezabalen kasuan, nahiko zabala da, beraz, ez pasillo efekturi sortuko, argi arazorik ez da egongo, ez da arazorik egongoa, beraz, konponduko litzateke estalkiarekin. Aipatu duzue baita ere, 20 urteko bizitzera bilgarriaz behar bezala mantenduz gero. Claro, gauza da, rampa hauek ez direla behar bezala mantendu. Enpresak ez dituela mantendu eta albidetu egin delako hori. Guztio dakigu, pieza mekaniko bat, roze goeran dagoenean, mantentzen ez badugu, azkenean rebentatu ingo duela, eta hori gertatu da, ez direla kondo zaindu, kasu honetan gobernu taldeak ez duen ez egin hori gertatu da. Getxostarrek irten bidean nahi dituzte, arazoa konpontzea, eta ez espedienteak edo zeapen espedienteak iboiek irekitzea, horregaitik, baldintzagiri horietarako orkestuko dituzunak, edo orkestu dituzula diozue, ikusiko dugu, nahi dugu barne hartzea, zeapenerako aukera handiagoa, zeapen handiagoak, zeapena txikia direlako batzutan eta enpresari eseolako inportaz konpontzea. Eta ikusten dugu, era berean, beharrezko esango litzateka, kontratua azkentzea edo etetea, betetzen ez bada. Esan bezala eskerrik asko guzti. Eskerrik asko, Andrade jauna. Neba duzutek gero orain mozioen atalean gaude, bokatu behar dugu mozioen atalea, gero eukiko duzute aukera txanda edo galdera bat egiteko neba duzute. Jarraitu behar dugu osoko bilkurarekin. Beraz, Amieba Anderea, itxartzen duzu, ez. Hola eta Anderea, ez. Bai, Ocio Anderea, zeurea da hitza. Sí, ya que me he quedado a medias, pues... uste dut, zerrenda batekin geratu garela, ezta? Erabaki proposamenan diozue beharrezen harin eskuartu beharra dagoelako arazoa konpontzeko. Protokoloen kasuan baditugu eta erantzuteko epea kontratuan ageri da. Ez dakit lehen esan badu, 2 ordukoa dela erantzuteko epea, eta plegu berrian proposatuko da kopuru hori murriztea. Ordu eta laurdeneko izatea. Bestalde, aipatu duzu baita ere, estalkien kontua, eta esan dugu estalkien kasuan, normalean jartzen direla, ingurumen baldintza okerretan lan egiteko prestez dauden elementuak estaltzeko jartzen dira, ezta? Jarraitu. A ver, de lo único que puede proteger la... Estalki horrek euritik babes ditzake rampak, baina gu jarrita ditugun ekipoek bide publikoan betetzen dituzte da babes parametroak. Eta babes mailak IP izenekoak egokiak dira baldintza horietan funtzionatzeko. Eta designazio hori ez dara matenean ekipo horieko orduan zegoen aldira arazoak. Eta horretan, kasu horietan jartzen dira estalkiak. Eta gainera, gure baldintzagiri berrietan gogora erazten da, ezinbestekoa dela, ingurumen baldintza okerretan jarriko diren kontuetan, ordezkapenak IP 65koak izatea. Eta gainera, enpresa sarituko da, IP handiagoa jartzen badu, 67koa. Zue planteatutako kontuak mozionetan ageri direna, txertatuta daudeia da baldintzagirietan, eta gainera sustatu egiten dira berrian. Estalkia izan ezik. Beraz, nire taldeak zuen mozioaren kontra bozkatuko du. Eskerrik asko, Ocio Anderea, beraz bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularrekoa dugu, abstentzioak, Elkarrekin Podemos, eta kontrako bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-koak ditugu. Beraz, bertan bera geratzen da. Eta honekin batera, 12. puntura pasatuko
Ginateke, PP alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa, Manuel Gaintza aparkalekua esleitzeko izapidea hastea. Gracias, señora alcaldesa. Manuel Gaintza aparkalekua esleitzeko izapidea hastea. Komunikabidei esan bezala, Manuel Gaintza parkinara ikitzeko obrak 2008ko apirilean amaituko dira. Oraindik urbanizatu gabe dago aparkalekua estaltzen duen kanpoko gunea, non lehen bezala parke publikoa jarriko den. Tamalez, gure alderdia behin eta berriz, hiriko parke publiko guztietarako eskatzen duen komun publikorik ez da egingo. Udal honek eraikitako azken aparkalekuak auzokoen eskura jartzea esperientzia negargarria izan da. Gobela kiroldegiko aparkalekuek urteak eta urteak zeramatzaten eraikita, entregatuta eta prest, azkenean alokairu sozialean jartzea erabaki zutenean, eta erabateko arraskatza izan zen. Gauza bera Alangozko aparkalekuarekin, eskatzaile ugari egon arren hainbat urte itxita egon zen. Zorionez, udaleko hauteskundeak iritsita aparkalekua irekitzea erabaki zen, eta kasu horretan eskaera kopurua plaza kopurua baino asko handiagoa izan zen. Manuel Gaintza aparkalekuaren kasuan ezin da inbeste urte egon instalazioak ireki gabe. Eraikuntza estrategikoa baita gure tokiko merkataritza sustatzeko. Izan ere, txandakako aparkamenduak ibilgailuak auzokoentzako kaletatik desagertza ekarriko du eta tao aparkaleku libre gehiago egongo dira. Popular udal taldeak aparkaleku horretarako proposamen bat dauka, osoko bilkuran azalduko duguna. Beste alderdiek seguruenik beste proposamen batzuk izango dituzte, baina guztiok ados egongo gara ezin ditugula iraganeko akatzak errepikatu, eta aparkaleku horiek erabiltzen hasteko izapideak lehenbailen hasi behar direla. Horregatik guztiagatik, Popular udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, Manuel Gaintza aparkalekuko plazak adjudikatzeko espedientea eta behar diren izapideak hastea, eta bigarrena, neurri horien berri ematea udal komunikabideetan. Aurrekontuen inguruko osoko bilkuran, aurrekoan zuzenketa bat aurkeztu genuen, eta bertan beharrezkotzat jotzen genuen aparkaleku hauek 2008an irekitzea, ez esan ziguten. Guk proposatutako aldaketa hori, diru hori alokairuagaitik izango zena, ez zela kudeatuko 2008 urtean. Gero, lurralde batzordean, galdera bat egon zen Elkarrekin Podemosen partetik, otaren eta horren inguruan, eta gobernu taldeko ordezkariek esan zuten, eta horren enplegu berriak aztertzen ari zirela, 2008an Manuel Gaintza parkea egita aurre ikusten zutelako, eta beraz, eta horren kontu hori berritu behar zela. Esan bezala, parkaleku hori beharrezkoa da. Eta beraz, algorta erdigunen ere beharrezkoa da eta horren araudia berri ikustea. Baina ikusita udalonen aurrekaria zeintzu diren, aurrekontu enplegu osoko bilkuran esan zenutelako 2008an ez zela irekiko Manuel Gaintza, gero baietz, batzordean baietz esan ziguten, eta beraz kezkatuta gaude, gubenetan nahi dugu pleguei ekitea esleipenerako, ezin dugu itxaron. Kafetegiaren kontuekin gauza bera pasu zen, 3 urte dira pleguak hasi zirenetik. Baina sartxoago garin horiek, oraindik gogoan dugu udal honetan zer gertatu den beste aparkalekuen kontuan. Eta osnarketa txiki bat proposatu nahi dut. Gobela polikiroldegiko parkina. 2005an bukatu zen. 3 urte beranduago, 2008an, 3 urte itxitagon ostean, eta polikiroldegia martxan egonda, ona torre ginen eta esan genuen, partzela horiek lizitazio publikoratera berzirela. 281 bat aparkaleku itxita. Gobernu taldeak itxita, Romo erdigunean. 25 urteko kontzesioa atera zen, 12.300 euroan partzela bakoitza, baina desertu geratu zen partzela gutxi batzuk erosi zielako. Horrek ez funtzionatu, berriro ekar genuen aparkalekuaren kontua osoko bilkurara, eta azkenan alokairu soziala proposatu zen. 25 euro hilean, zen prezioa uste dut, eta azkenean 2009ko apirilean 4 urte beranduago, bukatu eta 4 urte beranduago, azkenean Romo behizilagunak eta areta ingurukoek partzeletara sarbidea izan zuten. Romo erdigunean 281 bat partzela itxita egon ziren. Zer gertatu zen Mertxeetako parkinarekin? 376 partzela jarri ziren, batzuk egoiarrentzat eta beste batzuk txandakakoak izango zela, 24.000 euroan. Izugarriko arrakasta izan zuen eta jendea plazari gabe geratu zen, jendeak aparkatzeko lekuan nahi zuelako. Eta beste 30 sartu behar izan genituen inguruko egoiarrek ere aparkatu alizateko. Eta Antzokiko parkinarekin zer? 2011an, kontzesiora atarazin 23.000 eta 17.000 euroan,
Eta 16 plaza bakarrik aparkatu dira 2011an. Ostean, 2012an esan ziguten lehiaketara aterako zituztela, eta gu 2020an gaude orain, Plaza berriak aterako zirela, 2012 garo zen, 2020an gaude, eta oraindik algorta erdigunean 85 partzela utzik daude ez delako irtenbiderik eman. 2011-tik 2020ra, 2005-tik 2009ra. Urte horietan guztietan partzela gabe. Alangozeko aparkalekua, obra bukatu ziren 2017an. 2018ko otsailean alderdi honek osoko bilkurara ekarri zuen promozio bat aliketaren lizitazioa ateratzeko plaza horiek, 153 partzela. Baina, udal hauteskundetaraino itxaron behar izan dugu, gobernu taldeak azkenean 2018an esateko lehiaketara aterako dituela, hauteskundekin batera, orain gaude 2008 urtarrilan. Eta oraindik partzelak entregatu gabe daude. Alangozeko parkinaren kasuan. Antza denez, erreziboa edo emakida hori egiteko prozesua falta delako. Programa bat behar dela erreziboak egiteko. Hori batzordan esan zen, 3 urte igaro dira, 2 urte eta piku, eta oraindik Alangoz parkina utzik. Itxita. Aurrekariak ikusita inoz baino justifikazio gehiago du alderdi honen proposamenak. Hainbat arinen hasteko Manuel Gainzaren kasuan. Ikusita gobernu taldeak urtauetan zehar ez duela zer egin, hain zuzen ere, aparkalekuen kasuan. Eskatu behar dugu Manuel Gainza apirilan bukatzen denerako, 2008ko apirilan, azaroan esaten duten bezala, jada partzelak bizilagunen eskura egoteko, erabileran egoteko, erabil daitezke bukatzen denerako algortak badu beharra aparkaleku hori izateko, eta ez daukagu denborarik, ezin dugu beste 3 urte itxaron udal hauteskundeetarako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Andrade jauna. Hitza, Robles jauna, zeure hitza. Eskerrik asko. Bueno, yo me voy a centrar. Zentratu egingo naiz mozioaren Manuel Gainza gaian. Beste aparkaleku asko eta kudeaketa asko aipa litezke orain, baina zentratuko naiz honetan. Eztabaida genezake egokia den edo ez diru publikoa gastatzea garraiobide pribatua sustatzean. Hori eztabaida genezake, baina aparkalekua ia egikarituta dago eta aurreikus genezake orain erabileran jartzea, baina beste arazo bat ere badaukagu. Eta ez dakigu oso ondo nola banatuko diren. Irakurri dugu udalaren oharra, prentza oharra, eta bat daude zenbait aparkaleku 3 solairutan, txandakakoak abonatuentzat eta egoiarrentzat. Ez dakit, zalatzak ditugu eta deian adibidez esaten da. Txandakakoak daude, oroar jendearentzat eta bat daude horrez gain abonatuentzat. Hori agian zuzenagoa da, baina informazioa nahasia da. Ez dakigu zein euneko bideratuko den modalitate bakoitzera. Ez dakigu ez da hori landuta dagoen lankidetzan PEMUS planarekin. Oso gutxi dakigulako plan horren inguruan. Ez dakigu ezer, gainera, zein den aparkaleku eskaria hori egingo zen, aztertu egingo zen zein zen aparkaleku eskaria eta ez da egin. Beraz, ez dakigu oso ondo zeintzuk diren premiak, ez da nori esleituko zaizkion plaza horiek. Ze formatuan, eta hausnarketa hori egin beharko litzateke aurretik. Hau da, presaka ibili aurretik hori egin beharko litzateke. Ez dakigu nola kudeatuko den, zuzenean edo zeharka. Ez dakigu guretzat oso garrantzitsua da nola kudeatzen den. Zuzenean edo zeharka, bai, premiazkoa da erabileran jartzea eta zabaltzea, baina ezin dugu alde bozkatu. Zergatik, ez dugulako informazio horik eta uste dugulako aurretik eztabaidatu behar dela, horregatik guztiagatik esan bezala abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Robles jauna. Díaz Andrea, zeure da hitza. Esker. Bueno, Alderdi Popularrari erantzun nahi diogu. Ados gaude, Manuel Gainza aparkalekua eraikuntza estrategikoa da, algortak behar duena dagoeneko, jada. Eta horregatik aurreko legegintzaldian akordioak ezarri ziren gobernu taldearen, EAJaren eta PSeren artean Alderdi Popularrarekin gehiengoak behar zirelako proiektu hau aurrera ateratzeko jotzen genuelako funtsezkoa zela. Proiektua osorik finantzatzen da udalaren funtsekin eta horregatik apustua egiten dugu azpiegitura honen alde. Hortik aurrera,
PSEk Euskadiko eskerrak hause esan dezaken gobernuaren kide den aldetik, naiz eta saila ez duen kudeatzen. Konpromiso horrekin ados gaude, konpromiso hartzen dugu ahalik eta lasterren abian jartzeko aparkalekua. Horregatik eskerrik asko kezka hori helarazteagatik ados gaude, premiazkoa dela plazak eskuragarri egotea auzokidentzat ahalik eta lasterren hobe, eta horretan ari gara lanean gobernuan. Horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara proposamen honetan. Mila esker. Eta González jauna, zeure da hitza. Egunon, la verdad es que... Egia esan, Inaren hitzaldiaren ostean badaukat adreilu tekniko bat, irakurtzeko, baina uste dut gehiegi dela, luzegia dela, horregatik zehaztera noa. Azkenengo lurralde batzordean, azpiegituretako, obretako eta zerbitzuetako teknikari arduradunak azalpen luzea eman zuen, datu askorekin, oso azalpen zea eman zuen, zertarako, zeintzuk izango ziren erritmoak, aparkalekuak kudeatzeko Manuel Gainzan, etorkizuneko parkin horretan, hori guztia esaldu zuen dagoeneko, eta gainera, bota guztietako azalpenak eman ziren, horren inguruan. Agian errepikakorra izango naiz, baina datu batzuk ematea gustatuko litzaidake. Ondare saila, elkarlanean dago azpiegitura sailekin, lege esparrua sedatzeko. Horren bidez, eskuragarri jarriko dira 3. solairuko 86 plaza horiek Manuel Gainzako aparkalekuan, eta horiek izango dira egoiarrentzat. Egun planteamendua da urtero eskaintzea, jabari publikokoak dira, eta horiek koordinatuko dira beste jarduketa batzuekin. Batzuk okupatzeke daude oraindik San Nikolaseko parkinean, eta horiekin kombinatuko dira. Behin lege esparrua ezarrita eta amaituta, juridikoki eta legeari dagokionez, analisi teknikoak egin behar dira eta -1 solairuko 120 eskainiko dira eta beste solairuko erdia ere eskainiko da. Hori egindakoan, prozedurak abiaraziko dira egoiarrentzako plazak esleitzeko. Horregatik, ikusten dugu oraindik plazen 150 -2 solairuan kudeatuko dira ikusita egoiarrentzako eskaria aztertuta eta txandakako plazen eskaria aztertuta. Beraz, txandakako plazak gehitzean 126 areagotuko dira txandakako plazak gune horretan, eta egoiarrentzat plazak eskaintzean, txandakakoak azaleran askatuko dira. Hala, esan bezala, badaude plaza ugari gune horretan, eta 164 etengabe okupatzen dituzte egoiarrek. Egoiar txartela duten ibilgailuek asteburuetan, eta asteburu horietan ostalariek eta merkatariek behar dituzte aparkaleku horiek. Hor dago eskaria. Beraz, espero dugu Manuel Gainza parkina abian jartzeko proposamenean ekarpen handia egitea. Ez da absolutua, ez da guztiz eta erabat konponduko aparkalekuaren arazoa badaude egoiarrentzako eta txandakako plazak eta bizitarientzako aukerak egongo dira, eta horrela arazoa konpontzea espero dugu naiz eta ez den erabat konponduko. Bukatzeko gustatuko litzaidake esatea oso aurreratuta dagoela azterlana, modalitate desberdinak aztertzen ari dira eta azterlanak aurreratuta daude eta datu gehiago ditugunean beti egiten dugun bezala lurralde batzordean horiek emango ditugu. Mila esker. Zale jauna, ez dakit, Andrea jauna, zeura da hitza. Eskerrik asko alkate Andrea, asko posten nau ikusteak dena dagoela aztertuta, aurreratuta, baina geldirik dago udalerria. Dena dago martxan, lehen esan bezala, arrapalen kontua eta ibilgailu elektrikoen kontua aurreratuta dago eta posten hau ikusteak dana dagoela prestatuta. Baina kontua zera da? Historiak erakusten du zer gertatzen da zuekin, gobela kiroldegiarekin zer gertatu zen, 3 urtez itxita, Alangon oraindik ez dira plazak eman, 2 urtez itxita egon ziren, zin egin zenuten hauteskundetan maiatzean izan ziren ez da, eta oraindik urtarrilean, 2008ko otsailean ez dizkiegu giltzak eman, jabei ezin dugulako agiria, ordainagiria igorri. Zer da hau? Oso ondo iruditzen zait martxan egotea, baina mozio honekin nahi nuena zen, helaraztea ez dela nahikoa, pleguak, lehiaketara atera behar dira eta ideiak atera behar dira. Zuk aipatu duzu, baduzuela ideia bat, zer aterako den txandaka, zer izango den egoiarrentzat, hori aipatu da. Saltzearen ideia,
San Nikolas plazan zerbait egingo dela, espero dugu San Nikolaseko plazak, eta horiekin gertatzen dira, konpontzea 2011-tik egon direlako itxita. Dago bideragarritasun plan bat. Hori egin zen, Manuel Gainzaren txat, hor daude azterlanak, kostuak eta gero gertatu zen enpresa batekin egin beharrean udalak egin zuela eta horrela maniobra tarte handiagoa izan genuen, baina abonatuen aukera aztertu behar da, lo egiteko udalerria da, getxo, batzuek nahiko dute bakarrik lan egitera etortzeko eta egoiarrek agian nahi dute erosi eta egunean zehar alokatu, kanpoan dauden bitartean, hori gertatzen da getxon, jende asko Bilbora doa lanera eta partzela hori libre dago eta gerta daiteke hori beste pertsona batek erabili ahal izatea. Beraz, aukerak zabaldu behar dira, ez da bakarrik egoiarentzat egoiarrek erosi eta gainerako orduetan libre gerta daiteke pertsona batek 24 orduz ordaintzea eta beste batzuek 8 orduz ordaintzea. Bilbon hori egiten da eta referente bat izan daiteke guretzat. Posten hau ikusteak benetan eta esateak oso aurreratuta dagoela eta espero dut hurrengo batzordean ideiak argi helaraztea eta ustea parte hartzen eta ez iztea antzinako egitura horretan egoiarrak, ez egoiarrak, figura asko daudelako eta gehitu aldirelako aparkaleku honetan eta denok dakikun bezala oso garrantzitsua da Algortako erdigunean. Bai, Robles jauna, zeure daitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, pues es la segunda. Bigarrenik, barkamena eskatu behar dut. Nik batzordean parte hartzen dut eta datuak eman badira, ez nekizkien datu horiek, eskerrik asko, Álvaro, zalantzak argitzearen, benetan, hurrengo zalantzak argitu gabe daude, baina mantendu nahi dugu abstenitu egingo garela, proposamen honetan, mila esker. Robles jauna, eta beraz, bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, Alderdi Popularrekoak ditugu, abstentzioak, Elkarrekin Podemos, eta kontrakoak, parkatu, abstentzioak. Gube bai. Beraz, abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra, Elkarrekin Podemos eta EAJkoak ditugu. Eta 13. puntura pasatuko ginateke Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa Getxoko akuarioa ixteko alternatiba. Robles jauna, zeurea daitza. Eskerrik asko. Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa Getxoko akuarioa ixteko alternatibari buruzkoa. Pasaden abenduko osoko bilkuran kontsulta egin zitzaion gobernu taldeari akuarioa ixteko arrazoiak direla eta gobernu taldeak erantzun zuenez Bizkaiko Foru Aldundiak hartu izan zuen erabakia. Hala ere, urtarrilaren 13ko agerraldian ingurumeneko diputatuak akuarioa Getxoko udalak hartutako erabaki baten ondorioz itxi zela adierazi zuen. Hortaz, ondorioz daiteke akuarioa irautearekin zerikusia duten alde bietako batek ere ez du ixtea nahi. Bestalde, aurreko osoko bilkuran dagoeneko azpimarratu zen Larraina Zubiko ingurumen aretoaren lana indartzearen garrantzia zein den. Aretoaren eginkizuna baita ingurumenaren ikuspuntutik adierazgarrienak diren elementuak ezagutaraztea bai naturalak bai hiri ekosistemarenak eta gizakiaren jarduerak ekartzen dituen ondorioen gainean kontzientziatzea. Garbi geratu zen filosofia bera duen baina kostaldeko ekosistemari buruzkoa den instalazio batekin jarduketa eremua BTS-ean proiektua osatu gabe geratzen zela nahita ez. Are gehiago ekosistema hori berreskuratzeko egiten diren ahalegin handiak kontuan hartuta. Azken horiek, herritarrak behar bezala kontzientziatu eta inplikatu gabe ezertan gera litezketa. Ez dugu astu behar Getxo kokapenagatik eta historiagatik kostaldeko ekosistemari estu lotuta dagoen udalerria dela. Eta beraz, ekosistema hori ezagutarazteko eta babesteko beteabarra duela. Getxon kostaldeko ekosistemari buruzko ingurumen areto bat izatearen komenigarritasuna egiaztatuta, azpiegitura berri horrek bete behar dituen baldintzak zerrendatu behar dira. Oraingo aretoak betetzen dituenekin konparatuta udalgunearen arabera. Ingurumenari buruzko erakusketa iraunkorra jartzeko gunea, panelak, ikusentzunezkoak, bulego gunea eta erabilera anitzeko aretoa, jarduerak egiteko tokia, piknik egiteko eta jolasteko gunea, tokiko ekosistemaren lagin adierazgarria, Larraina Zubiko aretoaren kasuan lorategi botanikoa da, kostaldeko ekosistemari buruzko areto baten kasuan tokiko espeziak dituen akuario bat izango litzateke egokiena. Begibistakoa da deskribatutakoa bezalako azpiegitura bat
atzetik hastea inbertsio izugarria izango litzatekeela. Are gehiago, ezagutarazi nahi den ekosisteman bertan kokatu nahi izan ez gero. Alabaina, aurreko osoko bilkuran esan bezala, inbertsio handi hori €1.000.000 ingurukoa dagoeneko egin zen bere garaian, eta lehenengo zerrendatutako baldintza guztia betetzen dituzten azpiegiturak dagoeneko udalaren eskura daude, berehala eta kosturik gabe erabiltzen hasteko moduan, 2020an jarraitzeko onartutako aurrekontuekin. Horrez gain, mozioa idazteko egunean, udalak dio ez dakiela zer gertatuko den aipatu instalazioekin. Hain zuzen ere, Getxoko akuarioko ekipamendu, espezie eta langileekin akuarioa itxi eta gero, eta hori, zalantzari gabe, arazo bata. Hori dela eta, kontrako egoera aukera handi bihurtzea proposatzen du mozioak. Era berean, gobernu taldeak dagoeneko iragarri zuen urrats hori egitea oztopatzen duen gauza bakarra honako hau zela. Instalazioak mantentzeko gastu osoa. Urtean €270.000 inguru. Bakarka ordaindu beharra bere gain hartu nahi ez izatea. Ildo horretan, azpimarratu behar da, proposatutako urratsak ohiko akuarioaren eredua tokiko kostaldeko ekosistemari buruzko ingurumen aretoa bihurtzea, aurrezpen garrantzitsuak ekar ditzakela. Bat, espezie ez autoktonoen atala, akuario tropikal guztiak kenduz gero, honako aurrezpen hau lortuko litzateke. Gutxienez, urgaziaren gastuan €3.000 urtean, espezien janarian €2.000 urtean, eta elektrizitate gastuan €27.000 inguru urtean. Bi, gaur egun espezie ez autoktonoak dauden instalazioak desmuntatzea eta ekipamenduak gordetzea, ordezkopiz agisa erabiltzeko, ordezkopizen eta horniduren gastuetan €4.000 urtean. Ordutegi aldatzea, adibidez, bizitari gutxiago sartzen diren orduak murrizteko batez ere neguan, udan aldi bateko langileak kontratatzeko gastua €5.000 baino gehiago urtean. Oraingo enpresarekiko kontratua amaitzea eta azpiegituraren kudeaketaz dagokion udalatal arduratzea. Moskin industrialari dagokion gastua €27.000 urtean. Ordaindutako zerbitzuaren bezari dagokion gastua €57.000 urtean eta aurreikusitako aurrezkia guztira €1.000 baino gehiagokoa da urtean. Proiektuaren bideragarritasunari dagokionez, azpimarratu behar da ikusi denez, azpiegitura mantentzeko kostua nabarmen murrizten dela eta udalak arazorik gabe ardezakela bere gain gastu hori. Batez ere 2020 urterako aurrekontuetan dagoeneko jasota dagoela kontuan hartuta. Espezie ez autoktonoa kenduz gero ingurumen aretoaren behar berria betetzeko behar den espazioa sortuko litzateke. Ingurumenari buruzko erakusketa iraunkorrak. Panelak, ikusentzunezkoak, jolas interaktiboak, erabileran itzeko aretoa, jarduerak egiteko gunea, mintegi aretoa, eta bar. Astean zehar arratsalde sistem bada, oraingo langileek denbora gehiago izango lukete zabalkundeari eta kontzientziazioari loturiko zeregin berria betetzeko. Zerbitzua, udalak berriro bere gain hartzearen ondorioz dagokion udalatalak egin behar izango dituen kudeaketa lanak oso gutxi izango dira. Azken lehiaketaz geroztik, IR akuarioaren arduradun gisa agertzen da, eta hark hartuko ditu bere gain, ordura arte kudeatzaileak betetzen zituen zereginak, kudeatzailearen kargua desagertzen delako. Akuarioan lanean ari diren langileek behar baino beto prestatuta daude egiten dituzten lanerako, biologoak, goi mailako graduatuak, akuikulturako instalazioetan, enpresa ikasketetan lizentziadunak, kontratatutako langileen zuzeneko implikazioak aurreko zuzendaritzarena baino, motivazio handiagoz, erraztu egingo du kontratuan sinatutako helburuak betetzea, urte asko bete gabe zeudenak, gida liburuak eta publizitate kanpainak egitea, ekipamenduen konponketetan eta modernizazioan inbertitzea, azterlanak egitea, lankidetza hitzarmenak berrikuntza, aurreko guztia dela eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak honako erabaki proposamena luzatzen dio udalbatzari. Bat, Getxoko udala konpromiso hartuko du ingurumen atalarik Getxon kostaldeko ekosistemari buruzko ingurumen aretoa, Larraina zubikoa osatzen duena, jartzeko asmoaren egokitasunari buruzko premiazko txosten eskatzeko. Bi, Getxoko udalak presasko bilera egingo du Getxoko akuarioko langileekin, akuarioa kostaldeari buruzko ingurumen areto bihurtzeko aukeraren bideragarritasuna baloratzeko. Aurreko 2 puntuak bete arte akuarioko instalazioak bere horretan geratuko dira eta langileak ez dira kaleratuko. Eskerrik asko. Bueno, lo primero quiero agradecer... Lehenik eta behin, eskerrik asko langile guztiei, hemen daudenei, 3 gauza. Adibidea izan dira, eredugarriak izan dira, niretzat behintzat eredugarriak izan dira, eta eredugarria da gaur hemen egotea. Eta horrez gain eskaini nahi diet, eskaini diguten lankidetza proposamena egiteko, eta proposamen hau egingo dugu, besterik gabe ikuspegi eraikitzaile batetik, orrialdea pasako dugu, astuko dugu gertatu dena, eta konponbidean zentratuko gara. Eskatuko dugu beste taldeek ere gauza bera egiteko. Gobernu taldeak dagoeneko esan du ez duela itxi nahi akuarioa, alde bakarreko jarrera dela, aldundiarena, eta ikusiko dugu ea konpon dezakegun. Ezin da ezetzi ingurumen aretoa kostaldearekin lotutakoa interesgarria dela. Eta oso probetxuzkoa izango litzateke Uribekostako ikasleentzat eta bertoko herritarrentzat. Baita turismoa sustatzeko ere. Aitzakia eman
liteke justifikatzeko aretoa egiteko aitzakia izango litzateke oso garestia dela, aretoa egitea, bai, oso garestia izango litzateke, noski, baina kasualitatea da, badugula azpiegitura bat, guztiz doan dagoena eta beharrak ase litzakeena, eta gainera gaur egun arazo bat da, konpondu beharrekoa, akuarioaren itxiera sari naiz, eta hori konpon genezake erabaki hau hartzen badugu. Beraz, 10.000 bisitariek aukera izango lukete ingurumen aretoa bizitatzeko, eta gainera langilei aukera emango genieke kaleratuak ez izateko, eta niri pertsonalki proposamena irakurri ostean ez zait arrazoirik bururatzen ez esateko, baina saietuko naiz imaginatzen zein izan daitezkeen arrazoiak. Agian esan daiteke ez dagoela denborarik erabaki hartzeko. Jakin badakigu, Aldundiak itxi nahi duela akuarioa, iraungi nahi zuen hitzarmena, orain dela urtebete baino gehiago. Denbora egon da, soberan gainera eta ez da zer egin. Egia da, oraintxe oso estu gabiltzala, baina erabakia hartzen bada oraintxe bertan, oraindik denbora izango dugu eta epeetan sartuko gara, atzeratu beharko genuke desmanteratze hori eta premiaz bildu beharko gintezke langileekin. Esan dezakegu ez dagoela oso landuta proposamena gure asmoa, ez da itxita dagoen proposamena ekartzea boskatzeko eta onartzeko, ez gure asmoa beste bat da. Gure asmoa da udalak erabakia hartzea langileekin biltzeko eta elkarrekin denok batera proposamena aztertzea. Hori da gure asmoa, eta gure lana da erakustea bideragarria dela. Orain, lana batez ere udalari dagokio eta langilei kasu honetan. Azken finean, adituak dira zentzu horretan eta gainera desiratzen daude. Hau da, egin nahi dute. Gero, udalak esan du ez dagoela prest hainbeste diru inbertitzeko akuarioan. Eta esan dugun bezala, proposamen honekin murriztuko litzateke gastua erdira, ia, eta gainera kontuan hartzen badugu sarreren salmenta mantendu alko litzatekeela azpiegitura oraindik ere interesgarria delako, azken finean udalak askoz diru gutxiago jarri beharko luke. Aurreko egoerarekin alderatuta, eta gainera beste aukera bat ere badago. Erabakitzen bada, hitzarmenak sinatu lirateke beste erakunde batzuekin edo Bizkaiko Foru Aldundiarekin beste hitzarmen txikiagoa sina genezake. Horren truke, Uribe Kostako ikasleek doan bizita dezakete, eta hori da udalak egin beharreko kudeaketa posiblea da, ideiak besterik ez dira. Errealitatea zera da, badaukagu azpiegitura bat, egokia dena, dirutza kostatu zuena, €1.000.000, sautu ziren horretan, akuarioak muntatuta daude, eta prest daude erabiltzeko eta funtzionatzeko, eta langileak ditugu oso prestakuntza honekoak gainera, eta erakutsi dutenak, konpromisoa dutela azpiegituraren jarraitutasunarekin eta motivazioa dutenak lan egiten jarraitzeko, eta kontuan hartu behar dugu €5.000.000 gastatu ditugula onaino heltzeko, eta absurdoa izango litzateke etetea jarduera hori. Esan zenezakete ezin dela zuzenean kudeatu areto hori. Hitz egin dugu langileekin eta prest daude kudeatzeko, hau da, pisu gehiena hartzeko bere gain, kudeaketa teknikoa hartzeko bere gain, hori izan liteke konplexuena, eta enpresa lizentziadunak dira, goi mailako akuikulturako adituak, eta hori kudeatu dute benetan akuarioa orain arte, eta gauza behera egin lezakete hemendik aurrera, eta ingurumen sailak oso gauza gutxi kudeatu beharko lituzke. Diaz Anderea, zeurea da hitza. Mi esker, alkate Anderea. Nik uste dut, gaia luz eta sakonki eztabaidatu dugula areto honetan, eta talde guztiok azaldu dugula gure iritzia honen inguruan. Ingurumeneko foru diputatuak bere agerraldian azaldu zuen, gobernu taldeak azaldu duen gauza bera. Aldundia izan da inbertsioarekin jarraitu nahi izan ez duena, eta horren ondorioz gobernu taldeak erabaki du bakarrik ez jarraitzea hori finantzatzen dirutza delako eta karga finantzario handia izango litzatekeelako. Horrez gain, osoko bilkura honetan proposamen hau eztabaidatu dugu eta ez du behar besteko babesik lortu, horregatik guztiagatik ez dugu alde bozkatuko.
Diaz Anderea, eta, bai, González del Valle Anderea, zeurea da hitza. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea. Aurreko osoko bilkuran ofizialki jakinarazi zitzaigun akuarioa itxiko zela. Susmoa bageneukan urrian eta azaroan osoko bilkuretan itzordua ezarri zitzaielako eta azkenean ezelako bilera ospatu. Hau da, Aldundiak eta udalak hartutako ebazpena jakinaraziko zitzaien. Hau da, akuarioa itxiko zela eta langileak kaleratuko zirela. 2008tik pribatua bilakatu zen Aldundiaren finantziazioarekin eta Alderdi Popularrak eta Alderdi Sozialistak oposizioan zeuden eta aurka agertu ginen diseinu honen aurrean handizaleagoa nahi genuelako turista gehiago erakartzeko eta ikasleentzako ikasketa euskarria izan zerin. Gainera kontuan hartu behar dugu Bizkaiko akuario publiko bakarra zela. Orduan aurreko landa alkateak esan zuen itsas aberastasun itzela zela. Zergatik aldatu da EAJaren irizpidea eta zergatik baimentzen du ixtea? Alderdi Sozialistak iritzia ere aldatu du, baina hori ohikoagoa da. Esan digute urria zela eta gabeziak zituela. Hala bazen, zergatik ez zen 2013ko zutea baliatu izteko, dirua gastatu zen konpontzeko, zergatik ez zen baliatu izteko orduan, zergatik egin ziren mantentzea obrak 2016an? Lurralde batzordean jakinarazi zitzaigun kontratuaren araubidea konfidentzialtasunezkoa dela eta argi dagoen gauza bakarra da akuarioaren gaian dena dagoela nahaztuta. Izteko datak nork erabaki du, Aldundiak esaten du udalak eta udalak Aldundiak erabaki duela, ez da esaten zeintzuk izan diren bideragarritasun datuak, zeintzuk izan diren sarreren salmenten datuak. Eta bar, hala, gobernu taldeko alderdiok ez digute jarduteko tarterik utzi oposizioko taldei dana eman digute eginda, baina gaizki eginda. Bestalde, ingurumen aretoaren sorkuntza iruditzen zaigu improvisatutako neurria dela. Guk uste dugu, hobe litzatekeela lantalde bat sortzea alderdi guztiekin, udal ordezkaritza duten alderdi guztiekin, modu proportzionalean. Eta gainera zeharkako parte hartzea sustatzea administrazio implikatu guztiekin. Eta lantaldeak erabakiko du akuario txikiagoa egin nahi den edo handiagoa eraiki nahi den. Duina dena Getxorentzat Alderdi Popularrak bere garaian proposatu zuena bezalakoa. Mila esker. Eskerrik asko eta Arregi jauna zeurea da. Eskerrik asko alkate. Joan den abenduan osoko bilkuran erabaki zen akuarioaren zerbitzu publikoa emateari ustea. Hain zuzen ere, indargabetu zelako kontratua edo hitzarmena eta bihar amaitzen da kontratua urtarrilak 31an eta edukia Donostira eramango da. Arrain tropikalak, koralak eta beste espezie batzuk hartuko ditu Donostiako akuarioak erakundearen bitartez eta beste espezieak kudeatzeko Gijoneko akuarioarekin gaude harremanetan eta horrela murriztu egingo da hondakinen sorkuntza. Lekualdatzeak egingo dira eta aurreikusi da horiek alik eta lasterren egitea eta horrekin jarraitutasuna eman nahi diegu lortutako emaitzei. Urte hauetan zerbitzuak izan dituen emaitzak iraun desaten nahi dugu eta dakizuen bezala proposamena aurreko hilabetean onartutakoaren aurka doa eta gure lehentasunen artean hau ez dago. Pena da, eta tamalgarria da zerbitzua desagerraraztea Getxon eta eskerrak eman nahi dizkiogu 14 urte hauetan akuarioaren gozamena izatea ahalbidetu duten horiei eta prest egongo gara langileekin harremanetan jarraitzeko. Mila esker. Arregi jauna eta inorrek ez badu hitza hartzen, bozketara pasatuko ginateke. Robles jauna zeurea da hitza. Sí, gracias. Eskerrik asko. Erantzun nahiko nuke, banan gainera, sozialistei eztabaidatu dela esaten dute. Guk mozio bat ekarri genuen EH Bildurekin batera aurreko osoko bilkurara eta esan zen diguten ez zegoela oso landuta, ez zegoen eztabaidarik, ezen eztabaidatu, besterik gabe esan zen ezela landuta, ezagoela ondo landuta. 2 egunetan egin genuen, 2 egun izan genituen, jakin genuenetik itxiko zela, aurkeztu arte 2 egun
gutxi landuta zen eztabaidatu. Orain landuago dago, bideragarria dela erakutsi dugu honekin eta ez duzu eztabaidatu nahi? Ados. Esatea orain, nik ez dut horretan sakondu nahi, baina esatea errua aldundiarena izan dela, jakinda. Abenduaren 13an gutxi gora bera ingurumeneko diputatuak esan zuela agerraldian erantzukizuna udalarena zela. Ez dakit nork daukan arrazoia, udalak edo aldundiak, baina argi dago ez dakigula norena den errua batak besteari botatzen diozuelako. Eta Alderdi Popularrari zera esan nahi diot. Nahiago luketela bestela erabiltzea akuarioa, mozio bat egin zen ezakete proposamen batekin, edo emendakin bat aurkezteko aukera zeneukaten, baina kontua da zerbitzuak jarraitzea, ezta? Eta EAJ-ari ez dakit, esaten du zinegotziak bakarrik esan du argudiori gabe beste lehentasun batzuk daudela, gustatuko litzaiguke jakitea zeintzuk diren, adibidez. Baranda bat aldatzea, 400.000 euroren truke hori da lehentasuna, edo 4-5 banku jartzea San Nikolasen 400.000 euroren truke, kudeaketa eta kopuru horiekin zerbitzua luza genezake 2 urtez, 3 urtez baranda merkeagoekin edo banku merkeagoekin. Horietako asko konpondu aldirelako, ez dakit. Benetan, udal ondare zoragarria zapustuko da, oso garestia izan da, gure eskura dago, konponbide bat ematea, eta bertan bera utziko da, eta tamalgarria da, mi esker. Díaz Anderea. Responder. Erantzun nahi diot inari, kasu honetan Elkarrekin Podemosen bozeramaileari, ez da erru kontu bat, diputatuaren mezu bera helarazten ari gara. Aldundiak ez badu proiektuan inbertitzen, eta finantziazioaren funtsezko partea aldundiarena da. Horrela behartuta gaude erabaki bat hartzera, udal gobernuan. Lehentasunezkoa den edo ez erabaki behar dugu. Hala, dirua jartzen bada zerbaitetan, beste leku batetik kentzen da, eta horregatik erabaki hartu behar izan dugu beste proiektu lehentasun batzuk ditugulako. Ez nuen proposamena aztertu nahi, baina gure iritzia zein den esan dezaket. Deskribatu egiten da eta interesgarria izan daiteke, nola ez? Ingurumen aretoa egotea interesgarria izan daiteke kostaldearen inguruan. Esaten da aurrez daitekeela, 1.000 euro baino gehiago aurrez daitezkeela, ez autoktonoak diren espeziak kenduz. Orduan eskaintza murrizten da, nabarmen murrizten da arreta ordutegian egoan, eta hala ere gastuen murrizketa ez da inbesterako, aldi baterako udako langileak murriztuz aurkezten da, beraz ez dut ulertzen. Arratsalde zistea proposatzen da, astean zehar langileek beste lan batzuk burutu ahal izateko, beraz ez daukagu oso argi zein den espazioa irekitzeko ordutegia. Horrez gain, erakusketa iraunkorrak proposatzen dira, jolas interaktiboekin, espazioak egokituz, erabileran itzeko gela sortzeko eta tailerrak eskaintzeko. Oso ondo iruditzen zaigu, baina proposamen horiek guztiekin ez dago inbertsio gastu korronte estimazioa. Aipatzen da, espazioa liberatu behar dela ingurumen aretoaren premiak asetzeko eta Alderdi Popularrak esandakoaren ildotik, nork ez hartzen ditu ingurumen aretoaren beharrak, ildoak? Denok uler dezakegu oso ondo zein den akuarioko enpresako langileen egoera eta empatizatzen dugu haien egoerakin, nola ez? Ez pentsa zuek zaretela horiek sentitzen duzuen bakarraek. Baina udal proiektuak proposamen programatikotik eta adostasunetik lantzen dira, gehiengoak behar dirako posible egiteko, eta gainera jarraibide teknikoak bete behar ditugu eta herritargoaren helburuak bete behar ditugu hauteskundeetan esaten dutenak zein den euren helburua eta herritarren interesa defendatu behar da egiten den guztian. Horregatik arraroa da Elkarrekin Podemosetik gobernuari eskatzea premiaz elkartzea enpresa pribatu bateko langileekin politika publiko municipalak esartzeko. Gainera, esaten duzue, zerbitzua udala kudeatu behar duela eta sartu behar dela ingurumen aretoan, municipalizatu behar dela. Beraz, ez dakigu nola kontrata genitzake langile horiek, ez direlako udal funtzionarioak eta ezin ditugulako subrogatu. Kontuan hartuta zerbitzuak desberdina dela. Mi esker. Eskerrik asko.
Díaz Andrea. Eta bai, González del Valle Andrea. Sí, gracias. Solo quería... Gauza bakarra esan nahi diot Elkarrekin Podemos taldeari. Guk bai egiten ditugu ekarpenak. Lantalde bat sortzeko proposamena egin dugu. Ikusteko akuariumarekin zer egin behar den, zuen ereduarekin geratu edo gu proposatutakoarekin. Pena da, kostaldeko udalerri batek Getxo kasu honetan kontutan izan da baduela azpiegituraren parte bat, akuariuma, ez ikustea ez dela handituz gero izan ere, jende gehiago bizitatuko lukelako, ikasle gehiago behintzat, Bizkaia osokoak. Arregi jauna, ez, bestean beraz bozkako ginateke, aldeko bozkak, mozioaren, Elkarrekin Podemos daukagu. Abstentzioak, Partido Popularra. Eta kontrako bozkak, aurkako bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV ditugu. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. Eta bestela, 14. puntura pasatuko ginateke Elkarrekin Podemos taldearen mozio batera eskola publikoaren alde. Amiba Andrea, zeurea da hitza. Amiba? Ohikoa denez, urtarrilaren amaieratik eta otsailaren hasierara bitartean, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak abian jartzen du ikasleak onartu eta eskolatzeko prozesua. Bai hezkuntzaren gaian eskuduna den sailaren menpeko zentro publikoetan, bai itunpeko zentro pribatuetan. Haur hezkuntzan, lehen hezkuntzan, derrigorrezko bigarren hezkuntzan, batxilergoan eta lanbide heziketan. Oinarrizkoan, erdi mailakoan da goi mailakoan. Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita oinarrizko lanbide heziketan ematen duten udal titulartasuneko ikastetxe publikoetan ere. Aldi berean, Euskal Eskola Publikoan matrikulatzeko kanpaina biarazten da. Udal mailan, udal batzuetako hezkuntza ataletatik matrikulatzeko epea hasi baino lehen, atalek kontsulta egiten dute eskolatzeko adinean dauden kide berria dituzten familiak zenbat diren jakiteko, eta eskola matrikulari buruzko informazio triptikoa bidaltzen dute ohiko posta bidez. Gutunen izena emateko egutegia eta ikastetxe publiko guztien kopurua dirazten da. Da seme-alabak euskeraz eta gaztelaniaz hitz egiteko gaitasuna bermatzen dago. Eta seme-alabak euskaraz eta gaztelaniaz hitz egiteko gaitasuna bermatzen duten hizkuntza ereduetan matrikulatzera animatzen da. Guk ez dugu ikusi Getxon ekimen hori egin denik. Hezkuntza sistema dualean murgildurik gaude, sistema hori gero eta privatizatuagoa eta segregatzailea da. Eta familiei gutun bat bidaltzea gure iritziz ez da nahikoa Getxoko ikastetxe publikoetan matrikulatzen diren ikasleen kopuru handitzeko. Hori guztua kontuan hartuta, Elkarrekin Podemosetik honako erabaki proposamena luzatzen dugu. Bat, Getxoko udalbatzak eskatzen dio gobernu taldeari eskolatza adinean dauden kidea dituzten familiei gutun bat bidal diezaien. Getxoko ikastetxe publikoi buruzko informazioa osatze aldera. Getxoko udalbatzak eskatzen dio gobernu taldeari Getxoko ikastetxe publikoetan egiten diren matrikulazioei buruzko azterketa bat egin dezan, gure udalerriko ikastetxe publikoetan egiten diren matrikulazioen bilakaera ebaluatzeko eta horien kopurua areagotu duten neurria prestatzeko. Getxoko udalbatzak era berean eskatzen dio gobernu taldeari abian jar dezan Getxoko eskola publikoaren aldeko matrikulazio kanpaina. Azkenik, udalbatzak eskatzen dio gobernu taldeari Getxoko ikastetxetan matrikulatzeari buruzko informazioa jasotzeko leihatila bakarra sor dezan. Hitzaiteko txanda agortuko dut, lehenbizi. Gure udal taldetik, gainerako instituzioetatik bezalaze, uste dugu mozio honen bitartez, babes agertzen diogula eskola publikoari. Izan ere, uste dugu herrialde bateko hezkuntza sistemak gizarte maila baldintzatzen duela, eta berez, zein hezkuntza maila nahi dugun instituzioetatik. Horrek baldintzatuko duelako sustatu nahi dugun gizarten mota. Euskadi, hezkuntza pribatua diruz gehien laguntzen duen Europako herrialdetako bat da. Eta hori normaltasunez ikustea kezkagarria da. Horregaitik, lehen bailen neurriak hartu behar ditugu gure hezkuntza sistemaren kohesio bermatzeko, aldaketa sakonak egiteko, eta horrela hezkuntza politika publikoak lehentasuna izateko euskal agenda politikoan. Euskadi da hezkuntzan gehien inbertitzen duen lurraldea, baina PISAaren azkenengo emaitzen arabera emaitzak ez dira aldatu. Hausnarketa egin barra dugu horren inguruan. Izan ere hezkuntza arloko bikaintasuna
erlatiboa da. Zertan inbertitu pentsateko, baina baita ere nola inbertitu behar dugun pentsatzeko. Berdintasunean eta berritasunean oinarritutako inbertsioak egin behar du. Eskola euskalduna, laikoa, kalitatezkoa, euskal hezkuntza sistema egituratuko duena. Politiken erdiagunean dagoen hezkuntza behar dugu. Kontutan izan da, hezkuntza publikoa dela aukera berdintasuna bermatzen duen bide bakarra, solidaritasuna dakarren bakarra, eta kontuan hartuta baita ere, matrikulazio prozesuan sartuta gaudela, uste dugu beharrezkoa dela gure udala ere tartean sartzea eta eskola publikoa indartzeko lan egiteka. Matrikulazio momentu hau benetan garrantzitsua da, eta jokoan dagoen azkenean hezkuntza etorkizuna da ume hoiena, baina baita gizarte osoarena ere. Honek eragina du garapen sozialean eta beraz informazioa, familiek informazioa izate oso garrantzitsua da. Zentzu berean garrantzitsua da jakitea zergatik matrikulatzen dituzten ikastetxe batzuetan edo beste batzuetan. Gurasoek guztegu aukera berdintasuna oinarri izan behar dela eta familia guztien aldu behar garela. Kuotak mugatu gabe, kuotek muga ezarri gabe, hizkuntza mugak esate baterako baliabide falta, batez ere behar berezia dituzten ikasleen kasuan. Guk uste dugu guztien eskolarizazio eskubidea bermatu behar dugula baldintza berberetan. Berdintasunan eta gardentasunan oinarrituz desoreka oro ekiditeko. Horregatik da garrantzitsua martxan jartzea gaur proposatutakoak bezalako neurriak. Gainera, gure hauteskunde programan ageri ziren. Espero dugu zuek hoiekin bat etortzea eta gure proposamen aurrera ateratzea. Eskerrik asko. Amiba Anderea eta Partido Sozialistakoak hitza hartuko dute. Olaeta Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Dakizuen bezala, Euskadiko tokierakunde legeak dio hezkuntza arloko eskumena helburu batzuen inguruan oinarritzen dela. Baina horrek ez du esan nahi, gu konprometitutaz gaudenik gure ikasleen hezkuntzarekin, udal honetatik, arlo desberdinetatik lantzen dugulako hori. Gauza da zuek hemen eskatzen duzuena da familiei gutuna bidaltzeko. Informazioa emateko, zein aukera dituzten jakiteko umeak eskolarizatzeko, eta bar. Egia da udal honetatik duela urte batzuk bidaltzen zela liburuzka moduko bat, informazioarekin. Baina bere garaian ikusi genuen webgunean zegoen informazioa gehiago zela eta 100 orrialdeko liburuzka bat bidali ordez erosoago zela webgunera jotzea. Oso ondo dagoelako. Bertan azaltzen da hezkuntza zentro publiko zen pribatuen egoera eta bar. Eta guk uste du gainera gero eta paper gutxiago erabili behar dugula. Beste udalaren beste eremu batzutan egiten den bezala ze. Matrikulazioen arloko eskumenei dagokionez badakizue eskumena Eusko Jaurlaritzarena dela, guk ez dugu matrikulazioen inguruko daturik. Eusko Jaurlaritzak azterlan hori egiten duen arte, zuek eskatzen duzu nahi zuzen ere, hori azterlan hori egin arte, gu jaso arte hobeto esan da, ezin dugu zer egin. Orduan argitaratzen baita gure webgunean. Azkena daukaguna 2018-2019 ikasturtekoa da, oraingoa ez daukagu. Bertan euskaraz, gaztelania, zide publikoetan, pribatuetan izandako matrikulazio guztiak ageri dira, eta eskola jarduera guztietan izandako matrikulazio kopurra edo ageri da, maila guztietako aurrezkuntza, lehen hezkuntza, eta matrikulazio kanpaina nok egiten du Eusko Jaurlaritzak. Guk ez dugu baliabiderik erabiliko, jakinda hori jada egiten duela Eusko Jaurlaritzak. Lehiatigaren kasuan, badago soberako informazioa webgunea. Lehen esan du, zuek esaten baduzue, badogoela muga informatiko bat hor, ez dakit, baina nire arraro egiten zait, jaki ikustea, haur txikien gurasoek ordenagailurik ez dutela, nik uste hori arraroa dela. Normalean bestela, udaletxeko informazio puntuetan atenditzen ditugu, horren inguruan ez dago arazorik. Ikastetxetatik baita ere esaten digute gurasoei gustatzen zaiela haietara joatea, bertara hurbiltzea eta pertsonan ikustea nola egiten duten lan. Beraz nik uste dut
informazio nahikoa dagoela. Horren bestez, kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko, bai, Zorrilla Lekerika jauna. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Elkarrekin Podemosek mozio hau aurkeztu du, ikastetxe publikoari babesa agertzeko, eta printzipioz gu ez gaude ados mozioarekin, baina bi kontu gatik. Ondoagatik, arrazonamenduagatik eta formagatik. Lehenari dagokionez, honelako proposamenak ez zaizkigu gustatzen. Gauza daukera bakarren alde egin beharra dagoela, antza denez. Eskola publikoa edo eskola publikoa, hori proposatzen da hemen. Baina duela urte batzuetik D eredua edo D eredua, horrelako kanpaina dira. Guk uste dugu, Alderdi Popularretik esana dugu ja hemen eta instituzio guztietan, aukera askatasuna egon behar dela, familiek gainera batutela hori konstituzioan aitortuta. Familiek aukera dezakegu guk seme-alabentzako nahi dugun hezkuntza eredua. Hezkuntza publikoa zein pribatua, itundua. Norberaren sinesmenen eta ideien arabera. Eta ez gobernuen ideien eta sinesmenen arabera. Formari dagokionez, eskaera batzuk egiten dituzue eta batzuk barrazoizkoak izan daitezke, baina, eta kontunetan bat nator Alderdi Sozialistarekin, hau ez da toki egokia, izan ere, Getxoko udala gure kasuan ez da kontu hauetako gehienak aurrera eraman behar dituena. Gure aburuz, Eusko Legebiltzarrean landu beharko litzateke gai hauetaz hemen, eta Legebiltzarrean esan dut, proposamentan eskatzen dena aztertzeko eskuduna hezkuntza saia delako, Eusko Jaurlaritzan hezkuntza saia, Eusko Jaurlaritza bidali behar dugutun hori familiengana. Eskolarizazio eskaintzen inguruan. Bigarren puntuan eskatzen duzena zera da. Azterlana egitea. EAJak adoptatu zaituzte eta haien hizkera erabiltzen ari zarete, azterlan bat gehiago. Matrikulazioaren inguruko azterlanak gero baloratzeko eta neurri egokiak hartzeko eta Getxoko eskola publikoetako matrikulazio kopurua areagotzeko. Nik uste du badagoela zerbait eta guztiok bat gatoz, azterlanak egita gustatzen zaigu hemen, azterlanak eta gehiago eta gehiago eta gehiago. Aditua dira gobernu taldetik hoiek egiten, baina azkenean orain beste azterlan egiten dituzte gidabaimenan bezala, ze teoria oso ondo dago gainditzen dute, baina gero praktikan ez dute gainditzen. Eta gero hitz egingo horren inguruan. Hirugarren puntuan eskatzen da matrikulazio kanpaina bat martxan jartzea eskola publikoaren alde. Alderdi Sozialistak ere esan du, egiten du Eusko Jaurlaritzak. Beraz, duplizitate sortuko litzateke hau eginez gero. Beste kontu bat. Behar bada Eusko Jaurlaritzak egin beharko luke gehiago edo eraginkorragoa izan kanpainetan. Laugarren puntuan eskatzen duzue informazio lehiatila bakarra sortzean matrikulazioaren inguruko informazio emateko. Hau ere Eusko Jaurlaritzak egin beharko luke eta ez guk. Mozio honen arazoa zera da, gure ustez behintzat neurri eraginkorragoak egon daitezke eskola publikoaren alde egiteko, gure udalak arditzakeenak, eztabaidatu ditugunak lurralde batzordean hobeto esan da, Romo eta Zubietaz ikastetxetarako esate baterako. Oposiziotik salatu dugu jada atzerapenak egon direla Romoko ikastetxearen obretan, udan ezen ezer egin. Eta promestu egin ziguten, familiei eta zuzendaritzari. Eta ezen ezer egin. Eta gainera duela gutxi, Zubietaz eskolako ikasle baten amak salatu egin zuen ikasgelen egoera. Adibide argia dira hoiek, lehen aipatutako gainditu gabearenak, gobernu talderen gainditu gabearenak. Benetan, zorrotzak izan behar gara gobernu taldearekin. Erreakzionatzeko eskatu behar ditugu eta neurri egokiak hartzeko gure udalerria hobetzeko. Eta behingoz alde batera guzteko interes falta. Horixe baita haien lanaren ezaugarririk handien azken urteetan behintzat. Gure ustez, eskola publikoarentzako egin aldezagun hobena zera da. Eskola publikoa, zentro publikoak baldintza egokiagoetan mantentzea, eta ez horrelako kanpainak egitea. Horren bestez hori txarrez kontrako bozka emango dugu, ikusi dugulako inposizio pizka bat ematen dela, eta gehiago garatu dutelako mozioa hitzaidu egin dutenean, mozioan bertan baizik eta beste instituzio bat eskatu behar diotelako. Eskerrik asko eta Uriarte jauna, zeure da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, nola
gauza asko esan direnez, hanik labur pentso bat egingo dut, hemen prestatutan euskan gauza batzuk, baina labur esango dut. Eta hori txazteko, Elkarrekin Podemosek eskatzen duena, eskatzen duenak ez du ezer gehitzen, eta, bueno, gure ustez nahikoa da Eusko Jaurlaritzak egiten duenarekin, udalak ere aurrera ateratzen duen gauzekin, eta gainontzekoa hemen azaldu egin dela, eta ez dut berriz errepikatuko, eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Berriro hartuko duzu hitza. Zeurea da txanda. Eskerrik. Nire labur aritzen arituko naiz, denbora gutxiago dudalako erantzuteko. Bai, eskumen gehiago ditugu. Hori esan nahi diet alderdi politiko guztiei ez esan didatenei. Eta mantenimendu konton bakarrik ez, obligazioa da. Eskola publikoari babesa ematearen alde egiten dugunean, apustua mantenimendu zaratago doa. Egin behar da mantenimendua, baina aratago doa. Gure sinesmena gora bera. Alderdi sozialistak esan du informazio egunan dagoela. Grazia egiten dugu. Ez dakit jendearekin hitz egin duzuen, baina udal webgunean behintzat ezaugarri nagusia ez da izgarritasuna eta arrastasuna informazio aurkitzeko orduan. Beste gauza bat, ez da inongo prentzaguarrik egin, udal honetatik behintzat, matrikulazio prozesuaren inguruan. Eta kasualitatea, baina duela ordu eta erdi sare sozialetan, udalaren sozialetan argitaratu da, aurre matrikulazio hasi dela. 3 egun daramatza irekita, eta gaur argitaratu da Twitterren. Getxoko udalaren Twitterrean. Beraz, kasualitatea dela esango genuke, baina hemen ez dakigu. Badago bitxikeria bat, alde guztietatik esan digute ez dela gure eskumena, baina udal honetan alderdi sozialistatik aitortu duteia da bialtzen zutela iraganean gutun hau, bezaz, orain ez du zentzurik esateak udalak ezin duela, egin dezakelako. Noski, beste gauza bada nahi ez izatea. Eta nik ez dut uste Zortziron orrialdeko folleto bat izango denik, lehen bidaltzen bazen seguru orain ere egin daitekela modu praktikoagoan eta beste formatu batzuetan. Eta ziur lehengoa ere ez zela Zortziron orrialdekoa. Eta jendea modu praktikoan informatzeko modua zela. Beraz, ez nago batera ados komentatu denarekin. Era berean badakigu ateirekiak egiten direla zentro guztietan eta bertaratzen direla gurasoak, nola ez, informazioa jasotzeko. Era berean, egia da, familia askok ez dituztela ezagutzen ateirekiak, ez dakitela noiz egiten diren, eta gainera ditugun zentro guztiak arraro izan arren, denak ez direlako getxokoak, denok ez ditugulako getxoko zentro guztiak ezagutzen. Beraz, izan dezagun hori kontuan, arrakala digitalaz gain. Horri azpimarratu nahi dut, oraindik ere arrakala digitala existitzen delako eta gure webgune ez delako bat ere irisgarria. Eta bertan, informazio aurkitzea ez delako erraza. Alderdi popularrari zer esango diot. Funtsa eta formarekin bat ez datozela. Enuen besterik espero. Zera gogoratu nahi dizut. Lehen esan bezala, gure kasuan, Euskadi, Hezkuntza Ministerioaren datuen arabera, eskola pribatuaren finantzazioan diru gehien jartzen duen estatuko autonomia erkidegoa da. Beraz, ulertuko duzu zergaitik garrantzia ematen diogun guk eskola publikoari. Aurrean emandako datua kontutan izan da, zerbait egin beharko dugu. Zuek aipatutako berdintasuna egia bilaka dadin. Guk egoera aldatzen nahi dugu, ezberdintasun sozialak edo berdintasun sozialik eza beti eretzeko. Eta guk eskumena bugatuta izan arren, benetan diotsuet zerbait egin dezakegula, gauza gehiago egin dezakegula, argi gera dadila. Beste gauza bada borondatea gotea. Behar bada informazioa murriztu nahi izatea espazio digital txiki horretara, edo gogorik ez izatea martxan jartzeko gauzak, jakin jalen egiten zirela. Eta gainera Bilboko udalan, zuek referente modon jarri duzuen horretan, beste kontu batzutarako, gutun hori bialtzen da, oraindik ere egiten da, 2008an egiten da. Ez da zer gertatzen gainera. Gainera alderdi berderak ari dira gobernuan eta hemen ez dute egin nahi, eta planteatzen dira gainera beste ekintza batzu. Gauza edo zein neurri izango dela ongietorria
Eusko Jaurlaritzaren partetik zerbait egiteko. Egin ditzakegu guk eskaera hauek, eraman ditzakegu legebiltzarrera, baina era berean udaletik ere zerbait egiten nahi dugu. Eskerrik asko. Hola eta Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko. A ver, yo... Nik ikusi dut Podemoseko ordezkaria gutunarekin tematuta dagoela. Ez dakik, uste dugu badaudela beste bide eraginkorrago batzuk. Lehen egiten ziren gauza batzuk orain egiten ez direna, praktikoak ez direlako edo aurrera egin dugulako, teknologia arloan. Webgunea daukagu eta zuk diozu ez dela ona. Oso nada, oso nada. Ez dakit, behar bada zuretzat ez da ona izango. Horre desadostasuna izango dugu, baina nik uste oso ondo dagoela. Jendeak ez dakiela, esan dizut, informazio puntua daude udaletxean bertan. Eta argibideak eman ditzakete arazorik gabe. Gero, astea kanpaina bat orain egiten eskola publikoaren alde, matrikulazioak hasita daudela kontuan izan da, egin triptikoak, egin kartelak eta barro, rebere denbora darama, eta egiten dugunerako eskumiak ja unibertsitatean egongo dira. Beraz nik uste orain ez dela momentua, eta behar badatorren urterako, ez dakit, eskerrik asko. Hola eta Anderea, Uriarek Erika, zeurea da hitza. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea, labur esan da. Orain nik eskatu behar du barkamena, ez naizelako oso originala izan, antza denez nik esan behar nuena guztiongatik jakina zen jada Paula kontu bakarra, zuk ez zera esan duzu. Defentsa publikoa egiten duzuela eta zuek emandako datu hoiek gutxi inbertitzen dugula hezkuntza publikoan, hezkuntza pribatuarekin edo itunduarekin inbertitzen denaren aldean, hortik joan dira datuak, gauza da, getxonez, baina beste Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuetan urrezko aukera galdu duzue, izan ere zure alderdiak eta Eusko Jaurlaritzak aurrekontu arloan akordioa lortu duzue. Eta hortik ez duzu ikusiko, baina hemen daude onartutako emendakinak hezkuntza eta kultura arloan. Eta hezkuntza publikoan arloan, badago zuk esandakoaren artetik baten bat agertzen dena, baina ez da horren handi nahia, askoz gutxiago agertzen da beraz, egin zenezaketen esfortzu handiagoa Eusko Legebiltzarrean, eta hemen esandakoa horrela Euskal Herri osoan aplikatuko litzateke, baina zuek ez duzuela hori egin. Eskerrik asko, beste norbaitek hitza hartu nahi du, ez? Bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemosekoak ditugu, abstentzioak, eta aurkakoak, Alderdi Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJkoak. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. Eta ona ez beste, 15. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa, haren eazpi kalean dauden edukiontzien kokapena aldatzea. Eskerrik asko, sí. Robles jauna. Bueno, debido a una información que recibimos la semana pasada en la comisión... Pasaden astean, informazio batzordean jaso genuen informazioagatik kenduko dugu mozioa, baina berriro diogu lantaldea hondakin arlokoa biltzen bada, behar bada, okerroiek akatzauek ez genituzkela izango. Eskerrik asko, beraz, 16. moziora pasatuko ginateke, udaltaldeak Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa, barik txartelen iraungitze masiboa. Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. 2013 urteaz geroztik gutxi gora bera 1.800.000 barik txartel jarri dira salmentan. Txartel horiek erosten diren unetik 7 urtera iraungi egiten direnez, aurtengo urtetik aurrera 1000 barik txartel iraungiko dira. Bizkaiko garraio partzuergoaren arabera, hilero batez beste 30.000 txarteleri emango zaie baja, baina maiatzean 40.000 txartel desaktibatuko dira. Barik txartel asko eta asko desaktibatzeak nahasmen handia eragin du zerbitzuko erabiltzaileen artean, bestak beste getxostarren artean. Gertatu baino lehen, nahiko informazio hori jaso ez dutela salatu dutelako erabiltzaileek.
Iraungipen eguna ez da pertsonalizatu gabeko barik txarteletan agertzen, eta kargatzeko makinetako pantailetan ikus daiteken informazioa ez da ulergarria. Ez da nahikoa ere, nabarmena denez. Zentzugabekeria dela ematen du eta iraungitako txartelak plastikoz kondakin bihurtzen dira, egoera ezin hobean egon arren. Horrez gain, txartela berritzeko erabiltzaile bakoitzak 3 euro ordaindu eta gutxienez 5 euroko karga egin behar du, barik lehenengo aldiz erosi zuen bezala. Erabiltzaile gehienak sentitzen duten haserrea are handiagoa da, txartelak berritzeko ilara luzeetan egon behar dutela ikusten dutenean. Horretarako 11 bulego bakarrik daude bezeroi arreta emateko, eta lehenengo 4 hilabetetan egin behar da, Bizkaiko garraio partzuergoa iraungitako txartelean geratzen den diruarekin geraz dadin. Gainera uste dugu erakundek apustu irmoa egin behar dutela garraio publikoaren alde, ingurune iraunkorra eta ingurumenaren aldetik herritarren beharrekin bat datorrena lortze aldera. Izan ere garraio publikoari esker izan ditzakegu beharrezko bermea klima larrialdiaren egoerari aurre egiteko. Barik txartelen iraungipenak eta berritzeko prozesu kaotikoak sortzen duen polemika ez da batere lagungarria garraio publikoaren erabilera sustatzeko. Hori guztia dela bide Elkarrekin Podemos udaltaldeak honako erabaki proposamen hau luzatzen dio Getxoko udalbatzari. Bat, Getxoko udalbatzak onartzen du eta ados dago Bizkaiko garraio partzuergoari helaraziko dizkiola milaka barik txartel iraungitzeak Getxoko erabiltzailei sortzen dizkien eragozpenak. Iraungitzari buruzko informaziorik eza, berritzagatik ordaindu beharreko prezioa justifikatu gabea, beharri gabe sortzen diren bakinak, eta bar. Bi, Getxoko udalbatzak eskatzen dio Bizkaiko garraio partzuergoari barik txartela berrituten erabiltzaile guztiei 3 euro itzul diezaien bidaiak egiteko karga gisa, iraungitako txartela aurkeztuta edo automatikoki barik pertsonalizatuaren kasuan behintzat. Iraungipen epea duten barik txartelak berritzea doakoa izan dadin hemendik aurrera, eta txartelen egoera berrikus dezaten. Egoera honean dauden txartelak berriz aktibatzeko eta beharrezkoa denean bakarrik ordezkatzeko eskatzen da. Iraungitako txartel batean geratzen den dirua aktibatutako barik txartelera pasatzeko denbora mugakentzeko eta prozesua errazteko eskatzen da, bezeroi arreta emateko bulegoetan langile gehiago jarrita edo aukera hori kargatzeko makinetan gehituta. Etorkizunean barik txartelak iraungipen datarik gabekoak izateko eta txartel berri eroste aukerakoa izateko eskatzen da. Getxoko udalbatzak adosten du akordio horren berri Eusko Jaurlaritzari eta Bizkaiko Foru Aldundiari emango diela. Eta eskatuko diela barik txartelen iraungipenari eta berriz aktibatzeko prozedurari buruzko informazio kanpaina bat egin dezaten Bizkaiko garraio partzuergoarekin koordinatuta. Eskerrik asko, beraz, transakzionala aurkeztuko dugu. Hori arte jauna, irakurri mesedez. Bai, EAJ eta PS Euskadiko Ezkerraren udaltaldeen izenean aurkezten dut, bi alderdiok aurkezten dugulako. Eta proposamena Bizkaiko garraio partzuergoari, Bizkaiko garraio publikoaren tarifa euskarriak ingurumenerako jasangarriagoak diren alternatiberantz evoluzionatzen jarraitzeko eskatzea. Eta herritarrei Bizkaiko tarifa sistemaren eta barik sistemaren mezu garrantzitsuenak hobeto jakinarazteko eskatzea. Bueno, nos gustaría lo primero agradecer
Lehenik eta behin eskerrik asko gobernu taldeari ekarpena egiteagatik. Horrez gain, ez gaude ados proposamenarekin. Azken finean egiten dutena da guk proposatzen duguna kentzea, banakatuta proposatzen dugu puntu bakoitzean eta ez diote kasurik egiten guk eskatzen dugun horri. Hau da, guk mailaren gainean jartzen duguna da berritzeak eragozpenak sortu dituela eta zuek ez duzue hori aipatzen. Hori agertuko balitz, hau da, adieraziko balitz nola hobetu prozesu hau eta ez bazenukete garrantzirik kenduko eta esan partzuergoak dana egiten duela ondo, ematen du hori horrela geratzen bada gure proposamenak ez duela zentzurik eta horregatik ezin dugu zuen proposamena onartu. Eba Anderea, beraz, hitz hartuko duzu, Diaz Anderea. Es que si no ejerzo mi turno, me quedo luego sin poder hablar. Labur, mozio hau aurkezten dugu esan bezala, uste dugulako momentu egokia dela partzuergoari eskatzeko txartelen berritzea errazteko herritarrei Bizkaian, alegia. Erakutsi dutelako harrituta daudela eta informaziorik ez dutela edabideetan agertu zenetik. Ez zaielako jakinarazi erabiltzaileei inolako bitartekoren bidez. Horregatik, espero dugu gainerako alderdiek ulertzea premia hau, ziurazki zuetako askok bizi izan duzue egoera hori, hau da, harrituta egongo zarete informaziorik ez dagoelako, berritzearen inguruan, eta ziurazki uste duzuela ukitutako pertsonei bestela jakinarazi behar zaiela, ez da komunikatu edabideetan argitaratu arte, berdin dio zein motatako txartela duzun, eta ziurazki zuek ere ziurgabetasun hori somatu duzuela, pertsona askok ez zutenez pertsonalizatutako barik txartela, ez zekiten noiz iraungitzen zen, non begiratu behar zuten, ez da beharrezkoa zen ere bulegoetara zuzenean joatea galdetzeko eta izapidearen inguruan galderak egiteko. Beraz, eragozpenak eragiten ditu honek eta horrez gain nabarmendu nahi dugu agian neune egokia dela buelta bat emateko plastikoen kontuari eta berriz ere sortzeak sortzen duen plastiko kopuruari buelta bat eman beharko genioke, hori uste dugu, mi esker. Anderea, orain bai Diaz Anderea, zure da txanda. Orain bai, mi esker. Bueno, 2011an barik txartela pilotu froga gisa abian jarri zen eta 2012an erabilera masiboa bilakatu zen eta orduan jakinarazi egin zen iraungipen data batez ere kontuan hartuta euskarriaren bizitza erabilgarria. Printzipio batean 4 urtetarako ezarri zen, baina ondo funtzionatzen zuenez, horizontea 7 urtera edatu zen, non teknikoki jotzen den denbora horretan bermatu aldela bideragarritasuna eta funtzionamendu egokia. Hortaz, ez gaude ados mozioaren justifikazioarekin esaten delako ez dela zentzuduna berritzea ez. Hori lotutat dago txartelen bizitza erabilgarriarekin eta 7 urtetan 3 euro gastatzea guretzat ez da gehiegi, uste dugu erabiltzaileek ordain dezaketela. Kontuan hartu behar du administrazio publikoak gastu hori, kontuan hartuta txartelen kopurua. Eta hori egin beharko balu administrazioak beste inbertsio batzuk ezingo lituzke egin. Kantzeladoreetan sartzen direnean txarteleak eta rekargak egiten direnean iraungitzea noiz den aipatzen da, baina esfortzu handiagoak egin daitezke komunikazioaren arloan erabiltzaileei jakinarazteko iraungipen data eta horregatik emendakin hau proposatu dugu, baina ez duenez onartu guk mozioaren aurka bozkatuko dugu. Kasko Diaz Anderea eta Elorza jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko alkate Anderea. Lehenik eta behin, jakinarazi nahi diegu Elkarrekin Podemoseko ordezkariei mozioaren alde bozkatuko dugula. Bai, agian teknikoki hobekuntzak egin daitezke ez gaude ados gauza guztiekin, hau da, mozioaren mamia gustatzen zaigu eta horregatik alde bozkatuko dugu, naiz eta alderdi txiki batzuekin ez gauden ados nola ez. Baliatu nahi dut aukera hau,
zerbait esateko. Ez dakit udalari dagokion, baina azaldu nahi dut edonola ere eta kontuan hartuta alkate Andrea Partzuergoko kontseiluan dagoela eta gobernu taldeko alderdiak badaudela erakunde guztietan, ukituta daudenak alegia garraio bideen eremuak eta bariken eraginpean dauden horiei dagokienez, gustatuko litzaidake adieraztea ados ez nagoela gauza batzuekin eta 3 euro ordaindu behar izatearekin ez nago ados. Ulertu dezaket pertsona batek ordaindu behar izatea barik bat lortzeko. Uler dezaket pertsona batek beste barik bat erosi behar izatea, baldin eta bestea zapustu bazaio. Ez da daiteke, baina iraunipen data batekin igortzean niretzat akatsa da. Baina dagoeneko ezin dugu konpondu. Urrengo barik txartelak iraunipen data ere eukiko dute. Hori bigarren akatsa da. Ez da zentzuduna erostera behartzea baldin eta erabaki bat dugu dagoeneko 7 urtetarako direla. Berdin dit 7, 8 edo 10 urte izatea. Baina irauniko dira. Dana apurtzen da. Apurtzen denean txartela ordeztuko dugu. Ez da betikoa batzuetan erabiltzen dugu barika, nik beste garai batean egunero erabiltzen nuen barika, pilotu proiektuan parte hartu nuen eta nire barik txartelak funtzionatzen du, oraindik ere, baina badago zerbait haserretzen nauena. 3 euro eta 1.800 euro, 1.800 erabiltzaileekin biderkatzen badugu, dirutza lortuko da. Ez dakitzen bat balio duen txartel batek, baina ez dut uste 3 euro balio duenik. Niretzat, zerretzeko modukoa bada, ez da? Eta bestalde, gustatuko litzaidake gogoraraztea, ez dakit akizuen edo Madrilen bazaudete, egon bazaudete, baina bertan ez dira iraungitzen, apurtzen dira, ez dute funtzionatzen, baina ez dut iraungitze datarik, ez dakit. Oso harreman ona daukagu Madrilgo erkidegoarekin eta zehazki harreman estuat daukat nik Madrilgo alkatearekin asko tortzen den agertzera. Eta bilera bat egin genezake haiekin azaltzeko nola lortu dituzten iraungitzen ez diren txartelak. Besterik gabe, prest gaude gai hau konpontzen saiatzeko. Mi esker. Elorza jauna eta Uriarte jauna zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Badago politikan printzipio bat, eta hori da parte negatiboa, eta labur daiteke. Arazoak sortzea, arazoak dauden ez lekuetan, eta hauzea adibidea da. Ez da zentzuduna honen inguruan eztabaidatzea arazoak sortu nahi badira, arazoak ez dauden lekuetan, gobernuan dagoenaren erantzun egokiena da, arazorik sortzea dauden ez lekuetan, eta ez naiz sakonago sartuko. Mi esker. Ami banderea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, por empezar de manera breve... Laburki hastearren Uriarte jaunari ados nago. Arazoak sortzea ez daudenean ez da ona. Hain zuzen ere horregatik ados egongo gara. Ez litzateke arazo bat izan beharko, noski, baina badago arazo bat eta ez dugu guk sortu baizik eta Bizkaiko garraio partzuergoak. Beraz, zuk uste baduzu arazo bat dagoela eta arazoa dagoenean bideratu behar diogula dagokion erakundeari, hori egiten ari gara, partzuergoari eskatzen arazoak ez sortzeko, beraz posten naiz ados zauderako, naiz eta agian ezaren konturatu. Alderdi Popularri eskerrik asko prest daudelako honesteko, ez dakit Almeida ekartzea egokiena den Getxorentzat, baina agian Madril adibidea izan daiteke txartelaren kontuan eta sozialistek esaten dute 2012an esan zela iraungitze data zein zen eta batzuetan errekargatzean iraungitze data agertzen dela, bai, nahi duzuena esan dezakezue, baina jakin badakizue prozesu komplikatua dela erabiltzaile askorentzat. Egoera honetan dauden askorentzat ez da egoera erreza eta ez dago arrazoi garrantzitsurik. Zuek aipatu duzuen arrazoia guretzat da igortzea txartelak beharrik gabe eta plastikozkoak direla, hori da guretzat garrantzitsuena. 3 euro gastu handia ez dela, bueno.
agian Alderdi Popularrekoek esan bezala ez delako atsegina, zuk zinegotzi postuan badakizu denok ezin ditugula gastu berberak ordaindu eta gainera derrigorrezkoak direnean ezin dugu esan garestia edo merkea den herritarrentzat. Atsegina izan daiteke edo ez eta kasu larrienetan agian ezin da ordaindu. Denok ditugu txartelak iraungi ez direnak. Madrilgo metroarenak ez dauka iraungitze datarik eta beste kasu batzuetan fideltasun txartelek ez dute iraungitze datarik desaktibatzen dira, apurtzen dira beste gauza batzuk gerta daitezke, baina ez dira eguneratu behar nahita ez. Eta gauza bat esan behar dut. Obsolesentzia programatuaz ari gara, eta hori esartzen du Bizkaiko Garraio Partzuergoak igortzen duen organoak, eta obsolesentzia programatu hori esartzen da, eta horrek esan nahi du programatuta dagoela txartel gehiago egitea eta diru gehiago jasotzea. Eta hain zuzen ere horiek dira Alderdi Popularraren kalkuluak, hori horrek ikusten dute Partzuergotik, hau da, iraungitzen doazen einean, berritzen diren einean, diru sarrera batzuk izango dituzte, eta beste modu bat da, diru sarrerak eukitzeko, eta hori ez litzateke horrela izan beharko, badaukagu Bizkaiko Garraio Partzuergoa, eta horrelako erakunde batek beste interes batzuk zaindu beharko lituzke, eta ez interes ekonomikoak, hau da, aldizka diru sarrerak eukitzearen gainetik beste printzipio batzuk euki beharko lituzke, eta arazo bikoitza daukagu gure aurrean ez dugu guk eragin, eta getxoko udaletik konponbide batzuk eskain ditzakegu, eskatuz jatorrizko mozioan esan dugun bezala informazio gehiago emateko, eta birpentsatzeko zeintzuk diren herritarrei esartzen zaizkien balentzak. Mila esker. Díaz Andrea, zeurea deitza. Señora Paula Mieba Andrea. Ahultasun larriko egoeran dauden pertsonentzat, hori litzateke kezkarik larriena hori izatea, 3 euro ordaindu behar izatea 7 urteko epean. Gustatuko litzateke baliatzea txanda hau esateko herritarrei eta alderdiei, Partzuergoaren webgunean sar daitezkeela barik txartelaren digituak 13 dira, eta webgunean informazio guztia daukagu jakiteko zer egin behar dugun txartela berritzeko. Mila esker. Eskerrik asko, Amiba, Elorza jauna. Ez nuen hitz egin nahi, egia esan, azaldu dudalako dena, baina entzun dut, EAJaren bozeramaileak esandakoa eta esan du arazorik ez dagoenean ez direla sortu behar arazoak eta guztiz ados nago, baina esaten dugunean 7 urtero 5 milioi euro baino gehiago bildu behar ditugula, nik uste dut hori badela arazo bat, ezta? Eta oposizioaren bete beharra da nabarmentzea arazo hori hor dagoela, azpimarratzea arazoa eta ezagutaraztea herritarrei 3 euro pertsona bakoitzeko 7 urtera, esan nahi duela 5 milioi euro lortzen direla, eta ez dakigu zergatik ordaindu behar duen kopuru hori herritargoak, eta nik uste dut oposizioaren lana dela obskurantismo hori salatzea. Existitzen da, guk ez dugu sortu, eta existitzen bada salatu beharra daukagu. Mila esker. Jauna, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bueno, en la propuesta que hayamos... Proposamen bat egin dugu, zeharkako emendakin gisa, eta hor egin duguna izan da, Bizkaiko Garraio Partzuergoari eskatu lan egiten jarraitzeko Bizkaiko tarifa sistemaren eta barik sistemaren mezu garrantzitsuenak hobeto jakinarazteko eta ingurumenerako jasangarriagoak diren alternatibetarantz evoluzionatzen jarraitzeko tarifa euskarriei dagokienez. Bizkaia osoan eta barik sistema osoari dagokionez, eta hori ezetzik da, guk hori eskatzen dugu, eta iraungitasuna aipatzea edo ez, printzipioz 4 urtetarako pentsatu zen eta gero 7 urtera edatu zen, eta iraungitze data hori pizkanaka esartzen da. Eta badago gomendio tekniko bat hori alan egin dadin, hau da, zeintzuk diren erabiltzaileak eta kontrolatzeko bazkide guztiak, txarteladun pertsona guztiak, gogorarazi behar delako, badaudelako txartel asko inpertsonalak direnak, pertsonalizatuak direnek badute iraungitze data, hor inprimatuta nik badaukat bat, familia ugariarena, eta oso argi geratzen da zein den iraungitze data. Baina badaude beste sistema batzuk balidatzen duzunean, inpertsonala bada ere, badakizun noiz iraungitzen dira, eta bestela kontsulta daiteke. 7 urte dira.
lautik 7 edatu zen. Eta bai, agian 7 urte gutxi direla esan dezakezue, ez nahi zifretan sartu nahi, baina Alderdi Popularreko bozeramaileak esan bezala, pertsonaren arabera, 3 euro gehiago edo gutxiago izan daitezke. 50 zentimo urtean batzuentzat garestia edo merkea izan daiteke, baina zalantza ezina da igortzeko ordaindu behar dela, txartela igortzea kostua duela, ez da partzuergoak dirua bildu nahi duela, baizik eta konpentsatu behar dutela kostua, txartela igortzearen kostua, eta badokate sistema tekniko bat, barik sistemaren osotasuna bermatzeko, eta hori da 7 urterako iraungitzen da, eta 4 urtetik 7 pasazen, agian 10 igoko da, baina teknikoa da, alderdi teknikoa da, kontu tekniko bat da, jakiteko zein den funtzionamendua eta sistemaren bermea, ez nuke eztabaidatuko zer nolakoa den sistema gurea onargarria litzateke, jasangarritasuna, ingurumen jasangarritasuna bermatzeko eta hobetzeko komunikazioa, eta horretan ados egongo gintezke, eta mozioa onartuko litzateke. Elkarrekin Podemosek ez du horrela ikusi eta Alderdi Popularrarekin batera 3 eurotan eta 7 urteetan zentratzen da. Teknikoa da, ez da politikoa. Badago gomendio tekniko bat, barik sistemaren funtzionamendurako, eta bilakatzen doan einean historikoan aldatu zuten 4tik 7 eta agian luzatuko dute, agian 10 urtera eta agian mugagabea izango da, inoiz, baina dimentsionatu behar dugu arazoa. Berritu behar da txartela garraiobide publikorako eta egunero erabiltzen da, iaia egunero, hau da, 7 urtetan gerta daiteke 1500 aldiz baino gehiago joan da etorri 3000 aldiz erabiltzea eta bidaia batean gelditu behar izatea, bulego batera joatea berritzeko. 3000 bidaia dira eta horietatik bat inbertitu behar bada, hori bira gutxi gara bera inbertitzen direnak lanerako, 7 urtetan, eta batean gelditu behar bagara berritzeko, hori bada arazoa eta 3 euro ordaintzea, guretzat ez da gain arazo larria. Besterik gabe, mila esker. Uriarte jauna. Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Eta aurkako bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da, eta honekin mozioen atala amaituko genuke. Galde eskeak balin badituzute, orain da momentua. Bai, Robles jauna. Un ruego. Eske bat daukat. Zerikusia dauka azken hitzaldiarekin eta oroar osoko bilkuretan egoten den dinamikarekin dauka lotura. Aukera dagoenean bitan hitz egiteko, alderdi batzuek lehenengo hitzaldian esaten dute ez dago arazorik eta ez dute besterik esaten, eta gero bigarren txanda erabiltzen dute iritzi osoa eta planteamendu osoa helarazteko, hau da, ez dago aukerarik horrela oposizioak erantzuteko planteamenduaren ostean. Beraz, gustatuko litzaiguke hasieratik helaraztea zein den alderdi bakoitzaren iritzia guk erantzuna izateko. Hauze adibide argia izan da, baina baino gehiagotan ikusi dugu osoko bilkura honetan eta besterik gabe, kidei egiten diet eske hori presentzia gehiago dutenei eskatuko nieke hori egiteko, batez ere errespetuagatik. Sí. Vale, Gustatuko litzaidake galdera bat egitea. Alkate andereak edo zinegotzi arduradunak badauka informaziorik honen inguruan, akuarioko langileek asmoa izan dute instalazioetara sartzeko egunotan eta debekatuta zegoela esan diete. Informazio hori baduzu, aldakizue zein den egoera, zeintzuk izan dira jarraitutako irizpideak sartzen ez usteko, mi esker. Momentu honetan ez daukat informazio hori, informatuko naiz, galdetuko dut eta erantzungo dizuet. Informazioa daukadanean, mi esker. Sí, una pregunta diferente. Galdera desberdin bat daukat. Alkate andereari galdetu nahi diot gauza bat. Ez dugu aukerarik izan beste leku batzuetan elkarrekin egoteko. Hau da testu ingurua, jakingo duzun bezala, urtarrilaren 14ko tokiko gobernu batzarrean, zu bertan presidentea zara eta onartu egin zen orduan kontratu bat ukatzea onartu zen.
herritarren asebetetzeari buruzko azterlanak egiteko prozesua ukatu zen 2016an hasi zen prozesua eta 2017an begibistako arrazoirik gabe, batzordean esan zenaren arabera behintzat, geldiarazi egin zen, ez zirelako txostenak igorri enpresen eskaintzei dagokienez. Arraroa da berez jakitea zergatik eta nork ezetzi zituen txostenak, ez leitu gabe usteko zerbitzua, arraroena zera da. Eta zure gobernuko kideek ez dute erantzun nondik ateratzen zen asebetetze azterlana, izen berarekin. Hori aurkeztu zitzaigun taldeei 2018ko azaroan, eta ezakigun nondik atera den esan bezala. Noski, bakarrik esan digute, agian kontratu txiki bat garatu zela kontrataziotik eta fiskalizaziotik pasatu ezelako. Agian ez duzu arrazoia ulertzen eta horregatik argituko du beste batzorde batzuetan ez gaudelako elkarrekin. Inkesta ikerfelpei esleitu bazitzaion kontratu txiki baten bitartez, sailak egin zuen, sail eskudunak, adituek esan bezala, ezta? Eta kasu honetan ematen du komunikazio saila izan zela, eta zu erantzulea zinen, arduraduna zinen sail horretan aurreko legegintzaldian, eta gainera zu egon zinen aurkezpenean, ni ere bai, eta horregatik badakit zu bertan egon zinela, eta ziudazki badakizu zertaz ari naizen. Beraz, nire galdera zera da, nola esleitu zen zerbitzu hau? Zergatik geldiarazi egin zen hasierako esleipena 2016an eta hauze egin zen modu paraleloan zure sailetik, Ikerfel inkestan 2016an espedientera aurkeztu egin zen, hasiera batetik, eta ez dakigu zergatik egin den modu paraleloan, zergatik aztertu den azterlan hau, eta aurkeztu den azterlan hau, eta gero 2020an esaten da kontratuak ez daukala lekurik eta garrantzitsuena. Gobernu taldeko kideek zergatik ez dakite, aurreko legegintzaldian zeudenek zergatik ez dakite edo ez dute azaldu nahi gertatu dena, eskerrik asko galderagatik, erantzungo dizuegu urrengo batzordean galdetu zenuterako, eta esan genuelako erantzungo zela batzorde horretan, beraz erantzun osoa emango dizuete teknikoki urrengo batzordean. Espedientea ez da lantzen komunikazio arloan, baizik eta kalitate arloan, eta bai, egia da, kontratazio bat zegoela, arazo tekniko batzuk egon ziren, eta horiek azalduko dira batzorde egokian, urrengo hilabetean, otsailean, eta saiatu ginen aurrera ateratzen inkesta horiek. Asebetetxe inkestak egiten saiatu ginen, eta beti egiten dira, 2 urtean behin egiten dira, udalean, eta saiatu ginen hori egiten, beti bezala. Baina nahiago dut, zuek entzutea, erantzun teknikoa, eta erantzun tekniko osoa entzute batzordean emango delako, eta nahiago dut zuek hori entzutea. Eskerrik asko erantzunagatik. Esan zen, komunikazio sailari zegokiola, eta zu zeudela aurkezpenean horregatik. Komunikazioa da saila, esen kalitatea aipatu naiz eta badakidan kalitate teknikaria aurkeztu zuela, berak aurkeztu zuela, bitxia da, bazegoelako espediente bat 2016tik eta ez zuen inork esan, zein izan zen arazo teknikoa txostenik ez igortzeko, ez dakigu zintzuk izan diren arazoak, inork ez daki, ez teknikoki, ez politikoki, ez duen entzuri jaso, eta oso arraroa da, oso arraroa ematen du, ez egoen jasota sailetan, kontratua normalean pasatu behar da sail batzuetatik, eta hor ez dute jasota. Espediente bat ireki zen tokiko gobernu batzarraren bitartez, kontratu txiki bezala egiteko, eta guretzat nahiko arraroa da, ezta? Arazo teknikoak ez dakigu zeintzuk. 2020an iztea, 2016ko zerbait, 2018an paraleloa den zerbait egin bada, asebetetxe inkesta egiteko. El foro en el que me cruzo con usted, que es la que ha sido la responsable de la... Hemen bakarrik ikusten zaitut. Egiteko aukera duzu, nik erantzun dizut galdera hori, eta esan dizut, mesedez komisiora joateko, datorren komisiora, hor eukiko duzute erantzun teknikoa, erantzun tekniko bat badago. Baina ni orain erantzun tekniko batean ez nahi sartuko. Aldizutena esan da kalitatetik bultzatzen dela kontratu hori eta egin zala ahalegin guztia inkesta horiek izateko. Eskerrik asko. Vale, yo como ruego para que conste en acta, sí que me gusta. Erregu bezala, eske bezala, badakigu badagoela fiskalizazio irizpidea eta betekizuna kontratu txikientzat, baina guretzat gertatu dena guztiz erabaki politikoa izan da kontratu paraleloa egitearena beste batzuk abian zeuden bitartean, mi esker.
Ez dakit beste norbaitek hitz egin nahi duen. Orain, atseden bat hartuko dugu, 10 minutuko atsedena egingo dugu, askok hitz egin nahi duzuela ikusten dut. Pinganilloak badituzue, itzulpena entzuteko eta besterik gabe bi gauza esan behar ditut. Talde baten izenean basatozte, aurkeztu zuen burua, eman zuen izena, eta bakarrik daukazue eskubidea nirekin hitz egiteko alkatea naizen aldetik, nirekin bakarrik hitz egin dezakezue ez zinegotziekin eta zinegotziek gainera ezin dute erantzun kasu honetan. Beraz, zuen eskaera jasoko ditugu, erantzuna badugu saiatuko gara erantzuten, eta bestela beste hitzordu bat emango dizuegu. 5 minutu. 5 minutu, guk ditugun 5 minutu berberak izango dituzu hitz egiteko, mi esker.
Esperaremos, faltan los del... Itxaron egin behar dugu, Alderdi Sozialistako kidea falta direlako. A ver... Vamos a empezar. Vamos a ver cuántas personas... Bueno, zenbat pertsonak hitz egingo duzue, 4 pertsona, 5 pertsona ditugu. Norbait ordezkatzen duzue, talderen bat. Kontu beraren inguruan arituko bazarete 2 pertsona, kontu beraren inguruan ezin da. Tema gai bakarra badago ordezkatu hitz egin. 5 minutu dituzu. Zure gai aurkezteko. Eta gero 2 minutu dituzu erantzuteko. Galdera edo erregua izan daiteke. Javier Urkiaga naiz. Getxoko Akuarioko langileen ordezkaria naiz. Dagoera ikusita. Bilera bat izango dugu otsailaren 5ean, suposatzen dut bertan azalduko diguzula zergatik itxi den akuarioa, baina 3 kontu planteatuko ditut gaurkoan. Akuarioa ixteko akordioa, Aldundiarekin sinatutakoa, nola izan zen? Diru bat bideratu zen modu ordenatuan ixteko akuarioa eta langile guztien eskubideak errespetatzeko. Subroga zitekeen 5 langileetatik, subrogatuta geunden 5 langileen artetik, urrian langile zerrendan geundenak, orduan zer hartu baizen makida ez luzatzeko erabakia. Horretatik 2 kaleratu egin gaituzte neurri disiplinarengatik. Langile baten kasuan, arrazoi objektibo eta ekonomikoengatik kaleratu dute, akuarioen itxiera kontu politikoa da. Gainerako langileen kasuan kontratu azkendu zaie, behin-behineko kontratua. Langiletako bat emakumezkoa aurten martxoan 10 urte beteko zituen akuarioan lan egiten. Kontratu berarekin hasieratik. Nik uste dut ez direla eskubideak errespetatzen ari. Eta ia da, ezin digute esan, eta komentatu genuen batzorde baten, zinegotziari esan genion. Ezin dugu esan kontu irabazita dagoela epaitegietan. Guk uste dugu, funtzionarioak eta gure kasuan zerbitzuak aurrera jarraitzeko ari gara borrokan. Hasieratik ikusten dugu badagoela jendea 10 urte daramatzala lanaldi osoan biologa bat 15.000 urte gordin irabazten urtean. Bokazioz lan egin duena, gustatu zaigulako zerbitzua eta haren aldeko apustu egin genuelako. Ezin dugun egin da zerbitzu horrela itxi. Langile enpresaren eskubideak bermatuz, arrainenak, baina gure kasuan, kalera bidalita, 5 familia. Eta esatea epaitegietan irabazita dugula, ezin da izan hori. Enpresa kontratu honetatik bizi da. Enpresa desagertu egingo da. Udalaren azken faktura jaso eta horrengo gunean. Eta babesik gabe geratuko gara. Horixe da lehenengo kontua. Bigarrena zera da. Gai hau aspaldidan dator, duela 2 urtetik. Salatu genuen bere garaian udalan, esan genuen enpresa ezela kontratua betetzen ari, eta kontratuak berak behartu egiten zuen, udalak izento kontratu horrek behartu egiten zuen hitzarmena errespetatzera. Ezen hitzarmena errespetatzen ari dena zalantzak zeuden langileen artean. Fiantza gauzatzeko eskatu genuen, finantza retenitzeko, eta azkenengo ordainketa enpresari egin beharko azken ordainketa ere bai. Zorrak, gurekin dituzten zorrak kitatzeko. Udalak inoiz ez dugu erantzun idatzi hoiei, beraz,
Gauza nola geratu den jakin nahi dugu, baloratute den, zer egingo den. Eta hirugarrenik, kezka bat, langileona. Enpresa kontzesiodunak langile guztiak kaleratu ditu, bihartik aurrera, eta orain zera jakin nahi dugu. Nik akuarioko hormak altxatu nituen, instalazio elektrikoa egin dut, biologoa naiz eta hasieratik bertan izan naiz. Karga emozional fuertea dugu. Nork lan egingo du akuarioan larun batean, etzi? Langile guztiak kaleratu dituen enpresa? Orain greban daudenak kaleratu dituen enpresa? Enpresa hori arduratuko da akuarioko instalazioak desmuntatzeaz? Setelmar edo beste filialen bat arduratuko da? Pasteltxoari ginda jartzeko ero, kontratu askendu ostean? Begira, beste kontratu hau ere eramango duzu, langile guztiak kaleratu ondoren, hori izango zaio? Zer izango da azken gauza? 3 kontu horiek. Bueno, comparto la dificultad. Nire solidaritatea agertu nahi dizut kontu zaionen aurrean, eta ikusten eta sentitzen duzuen karga emozionala, gure partetik ere bizi izan dugu azken hilabeteotan eta. Egia da, badagoela konpromiso bat udalaren partetik, akuarioko langileen eskubideak babesteko, eta uste dut horren arira jarri dela data bilera egiteko. Astebete barru edo, aste terdi barru, okerrez banago, eta bertan emango zaizue prozedura guztiaren inguruko informazioa zehetasun osoz. Ikusteko zer egin dugun eta zer egin dezakegun. Nik ez dakit ezer zorren inguruan, enpresaren zorren inguruan, informatuko naiz, eta nik dakidala enpresak bere zergak ordaintzen zituen, guztia ondo zeukan, zentzu horretan. Eta desmantelamentuari dagokionez, kontratu bat egongo da, aldundiak diru kopuru zehatz bat bideratuko duelako desmantelamentu horretarako, trantsizio horretarako, eta beraz, kontratu bat egingo zaio, kontratu egoki bat enpresa bati, arrainak bertatik ateratzeko eta akuario desmantelatzen joateko, instalazioa desmantelatzeko. Baina hori akuariumarekin batera egingo dugu. Donostiko akuariumarekin zehatzak izateko hark hartuko baititu arrainak. Beraz, uste dut horretan lanean ari direla ingurumen arlotik, prozesu ondo bukatzeko. Ondo, baina etzi, ez naiz datorren asteaz edo bi aste barruzari. Kontratu txiki bat egingo da, baina etzi nor joango da arrainei jaten ematera. Enpresak azkendu du, kontratu eta langileak kaleratu ditu, beraz etzi nor egongo da instalazioen kargura. Suposatzen dut hori aurre ikusita dagoela eta etzi norbait egotea arrainei jaten emateko. Donostiako akuariumekoak etorri bitartean, guztiak entzeko. Baina pertsona hori izena bizen duen norbait izan behar da, nifa izan behar du, edo enpresa bat izan, kontratu bat egin esateko, jakin behar duzu, zergatik ez dira gauzak esaten, hori ez dut ulertzen, zergatik ez duzu esaten nor izango den. Uste dut baduzuela bilera bat, aurre ikusita, detaile guztien inguruko informazioa jasotzeko, eta hobe da, gai hauek guztiak, zetasunak direnez, bilera horretan tratatzea. Baina, kontuan izango ditu zure galderak, eta nik ere galderak egingo ditut, eta erantzungo dizuegu.
Barratsaldeko 6:00 aurrera hemen akanpatuta egongo gara, bihar eguerdiko ordu bata bitartean. Beraz, edozein informazio eman nahi badu eskuan egongo gara. Hemen ez digut eman nahi publikoan informazio esker, berez hemen petit komiten pribatuan kontatu nahi duzun guztia, eskerrik asko. Eguerdion. Egunon, buenos días. Egunon, 5 minutuan ez dutia denborarik izango, baina labur-labur aritzen saiatuko naiz. Nire izena, bai, Jesus Urrutia naiz. Andramari gure lurra elkartearen bozeramaile eta ordezkaria. Elkarte hori Andramariko bizilagun gehienek osatzen dute, jabeak direnak, era berean. Gehien kezkatzen gaituen kontua, benetan garrantzitsua dena, hasierako onespena eman aurretik, zera da. Ekainetik bilera bat eskatzen aritu gara, erantzuneko zenbait parraforen kasuan, txostena idatzi zuen jendeak, plana idatzi zuen jendeak, idatzitakoarekin ez gentozelako bat, orain ez naiz sakon arituko ez dudalako denborari paragrafo horien inguran, baina uste dut Iñigo Urkizak ezagutzen zuela kontua. Jarraian, bilera hori eskatzen genuen bitartean, ez dut orain izena esango, baina udalak bitartekari lan egiteko kontratatutako pertsona, aritu zen bilera eskatzen gure partez. Emakumezkoa zen bitartekari hori. Gauza da, bilerara egiteko aukera ez dutela eskaintzen, nik uste dudan ate itxi bat bezalakoa zela, eta azkenean urriaren 17an akordio batera heldu ginen, bilera bat egiteko bitartekarekin, eta gero plana idatzi zuen taldearekin, hori bere kabuz gainera erabaki zuen. Bilera oso kezkagarria izan zen, hemen dauka guztia, baina ez dut astirik. Iñaki Urkizak badaki hori, Albarok ere bai, eta nik uste dut idatzia guztiok ezagutzen dugula. Oso kezkagarria da, izan ere gainera, bilera konkretu horretan, bitartekariarekin egindakoan, zeuden gauza batzuk, bertan, ondorio batzuetarako leku hau zezaketenak, esate baterako, hor gatozela, arraiak mugitzen, plano batzuetan, idatzi duen taldearen planoak ikusi nahi ditugula, politikarien gara guazela arraiak mugitzera, eta gauza larriagoak. Horren ostean, plana idatzi zuen taldearekin bilera itxauten jarraitu genuen, baina azkenean erabaki zuten bilerarako itxordua ez ematea, eta emandako arrazoia onargarritza jo genuen, eta zen, beste elkarte batzuk ere eskaz ezaketela bilera bat. Baina kontu gure kasuan bitartekariaren deklarazioa ditugu agrabante bezala. Berriro ere diogu bilera bat behar dugula, uste dut azkenengo bilera Iñigo Urkizarekin egin genuena beharrezkoa izan zen, da beste bat ere beharrezkoa izango da. Uste dugulako bitartekari honek esan zigunak ez duela bat ere zerikusirik planean jasotakoarekin. Baina gauza ez dugula bilera egin nahi bitartekariarekin bakarrik. Lekukorik izango badago aurrera, baina Iñigorekin konprometitu ginen bilera hori egitera. Momentu honetan, plana idatzi zuen taldea gure alegazioei emandako erantzunean badago zerbait, oso larria iruditzen zaidana izan ere, adierazpen instituzionalean, eta ez dut irakurriko, labur-labur esango dut, lehentasunezko irizpidetako bat etxeen mantenimendua da. Lehenengo puntuan, paragrafo bat falte da, esaten duena, kohesio eta integrazio espalarekin kombinatuko dela irizpide hori. Eremua berritzen denean, hori kendu egiten dute. Osa, erantzunean agertzen da, baina gero planean ez. Eta 4. puntuan, esaten da, adierazpen instituzionala zen, 4. puntuan, gutxi gora bera esaten da, eranspen posible edo desalojo posible baten ondorio gisa, eta gu 2010an akordio bat honestea lortu genuen, hori ezoiko kasua izatea. Eraunsketena eta desalojoena, eta larria iruditzen zait, gero agertzea. Jarraian, nik ez dut itxaropena galdu, esan bezala uste dudalako ezinbestekoa dela, hasierako onespena eman aurretik. Eta, udala dute eskunden ostean, 2019aren ostean, EAJaren
eta Alderdi Sozialistaren zinegotziek 2007-tik 2010 bitartean parte hartze garrantzitsua izan dutenak orduan adierazpen instituzionalaren dokumentua osoko bilkuran onetsi zelako, horiek egiteko garrantzitsua izan zuten, alderdi biek orokorrean, eta onetsi egin zen guztien aldeko botorekin. Egoera politikoa garrantzitsua da, baina badago garrantzitsua den beste zerbait. Bake soziala dago Andra Marin, hori kontuan izan beharra dago. Hori ere ziguten eskaini, esan ziguten ez zegoela, Andra Maritik pasatzen zen bakoitzean txarto begiratzen zietelako. Beraz, guk oso positiboki baloratzen dugu baita ere, alkate Andrearekin egoteko aukera izatea, bilera egin genuelako, baina desataskatu nahi genuen bileraren kontua. Eta ez zait inor goraipatzea gustatzen, baina uste dut Iñaki Urkiza bitartekaria, Iñigo Urkiza beto esan da egokia dela, ondolan egiten duela, eta gurekin izandako denboran zehar ikusi genuen oso ona dela. Eta gauza ez da hitz egitea. Esandako betetzea ere bai. Eta esan zigun dokumentu bat bidaliko zigutela, irizpideena, behin betikoa, eta astelenen bertan bidali zigun. Beraz, gure ustez hori oso positiboa da. Bukatu beharra duzu, 5 minutua gainditu dituzulako. Labur bilduta zera esan nahi dut. Adierazpen instituzionala da, Andra Mariko bizilagunen eskubideen defentsaren oinarria. Eta gero, erantzunean, plana idatzi duen taldeak, ezabatzea paragrafo batzuk ez ondo iruditzen, eta gainera, aposta dezaket, horrek bitartekariak eragina izan duela. Egoera horretan askotan bildu garelako berarekin eta badakit nola egiten dutuan gauzak. Erantzuteko... Pregunta o... Galdera eske honi erantzuteko, ikusten dut badagoela erakunde adierazpen bat, 2010koa dena, eta gobernu talde honek eta aurrekoak lan egin dugu. Apoaren hasierako berrikuspena egiteko eta gobernu talde honen helburua eta asmoa da Apoaren hasierako berrikuspena 2021erako edukitzea prest. Uste du elkarrizketa eta elkarrekintza zuzena esarri dugula dagoeneko zinegotziarekin, Iñigo Urkitzarekin, esan bezala. Eta okeres banago, berak ere esan zigun, dokumenturen bat publiko egin aldenean, helaraziko zaizuela, eta emango dizuegula, beraz informatuko dizuegula. Eta onaino, nahi baduzue, ni ezin nahi sakonki eztabaidatzera sartu paragrafoak, zergatiak, eta badakit hemen ez dagoela aipatzen duzun pertsona, ezin da defendatu, langile bata, eta bilera bat antola dezakegu berarekin eta pertsona gehiagorekin, zinegotzi arduradunarekin, baina momentu honetan eskatuko nizuke zentra ez gaitezen pertsona horretan bertan ez dagoelako eta ezin delako defendatu. Desiratzen nago, hasieratik, Iñigori esan genion. Bildu nahi garela berarekin, baina ez bakarrik berarekin. Etor dadila beste norbait eta eztabaidatuko dugu berak esandakoa. 20 segundu besterik ez ditut behar hause esateko. Ezinezkoa da ikustea, baina hemen daukagu. EAJak bere proposamena aurkezten du Andra Mariren hirigintza garapenerako. Ez dakit oso ondo noizkoa den. Suposatzen dut 11-15 legegintzaldikoa dela. 3 paragrafo besterik ez. Getxoko EAJtik badakigu zein den zidurgabetasun egoera Andra Marin. Hori pairatzen ari dira, etxe bizitzen etorkizunari dagokionez. EAJak esan da, ezta? Bai. EAJak ez du inoiz eskuzabaltasun faltarik erakutsi gura. Auzokideak direlako Andra Marikoak eta eskubideak dutelako kritikatzeko eta zilegi diren eskubideak defendatzeko eta interesak defendatzeko eta bukatzeko. EAJ garapen honi egingo dio aurre oreka bilatzeko etxebizitza premien artean eta auzokide guztien interes partikularren artean, implikatuta dauden guztien artean, noski. Uste dugu, bateragarriak direla bi interes horiek eta formula teknikoak badaudela, hori albidetzeko argi eta garbi. Horrela oroar hartuta, hau zera erakunde adierazpena. Nabardurak kontuan hartu gabe. Hau zera esan nahi nuen guztia, mi esker. Mi esker.
Hola, bueno, yo soy Mara Ormaetxea. Egunon, Mara Ormaetxea naiz, farmazeutikoa naiz Getxon, eta Negurin lan egiten dut farmazia batean, eta Neguriren izenean nator, Elena López da liburutegiko langilea, eta lehenik eta behin, eskerrik asko, udalari oso polita egon delako, are eta Algorta ere bai, Malaketako etorbidea, benetan egon delako oso polita gabonetan. Eta oroar entzun delako posik zegoela herritargoa, eta Negurin argiak egon dira, apainduta egon da, eta espero dugu urrengo urtean gabonetan are politagoa egotea, eskertzekoa da. Nahi dut gure kornerra aztertu, Neguri etorbidea, geltokia, la kantina oso gune txikia da, baina udalerriaren parte da, eta guk hemen esan nahi dugu, apur bat abandonatuta dagoela uste dugula. Nagusiki seinalei dagokienez, eta jakin badakit kezka hori badagoela. Elenak eta biok, hitz egiten dugu turista askorekin, eta atzo egunkarian etorri zen 5 milioi turista Getxon. Zoragarria da, hau, benetan. Baina jendea heltzen da, etortzen da portutik, edo metrotik, eta galduta daude, ez dago seinalerik. Beraz, sartzen dira liburutegian, farmazian, ez dira enpresetara sartzen, noski, baina guregana etortzen dira galdetzeko non dagoen metroa, non dagoen udaletxea, adibidez funeral bat badago, hileta bat badago galdetzen duten non dagoen Elisa, eta beti komentatzen dugu, joan zaitez hemendik, hortik, eta horregatik, uste dugu, seinale estatu behar dela hobeto gune hori. Aurten, erreferentziasko farmazian naiz udalerrian, eta lehioan gau guztiak egiten ditut nik, 10-etatik 9 arte. Eta jendea etortzen da, eta ez da kokatzen aretatik, jendeak esaten du, non dago, Neguri etorbidea, metrotik ateratzean nondik joan daiteke, uste dugu hobe daitekeela. Argiztapena, bai, bueno, argiztatuta dago, farolak altuagoak dira, eta ilunago dago gune, eta jendea beldur da. Hor utzi nahi dut, bakit horretan zaudetela, baina helarazi nahi nizuen. Eta gero, kantinari dagokionez, ez dakigu oso ondo nori dagokion, norena den metroarena, aldundiarena, udalaren ez dakigun donena den, baina beno. Guzti sondatuta dago, eta askotan aldamietatik eskegitzen dira aurrak, eta gure lurzoruan dago, beraz, udalarena ez bada, presionatu behar da. Eta bestela agian zerbait egin daiteke eraikin horrekin. Uste dugu, badagoela aukera informazio puntu bat zertatzeko bertan zoragarria izango litzateke naiz, eta bat badagoen, jendea etortzen da, ontzietatik, metro altzen da, eta apurpa galduta topatzen da. Guk planoak ematen ditugu udalarenak, eta Bilboko eta Getxoko planoak ematen ditugu, beraz, imagina dezakezue nolakoa den egoera. Firma batzuk, sinadura batzuk bildu genituen, eta udalean aurkeztu genituen, kantinari dagokionez, eta besterik gabe hori esan nahi nuen. Eraikitzeko gatoz, ez gatoz kritikatzera, baizik eta denon artean hobetzera. Mila esker. Eskerrik asko ekarpen hauengatik eta iruzkinak eskaintzeagatik, esfortzu handia egiten du udalak, naiz eta batzuetan ez den ikusten, osoko bilkuran ez du ematen, baina esfortzu handia egiten dugu, eta badaude talde oso onak lanean, Getxok hobe desan egunero eta leku hobea izan dadin eta atsegina izan dadin egunero. Seinalei dagokienez, esan beharra daukat, bai, identifikatu dela Neguri puntu bat dela, seinaleak hobetzeko, eta badago seinaletika plan bat, seinaleak apurka aldatzeko, eta Neguri horren barruan dago, plan horren barruan dago, eta uste dut aurre ikusi dutela hori egitea aurten, okeres banago. La kantinari dagokionez, egia da, eta dakizuen bezala, denbora daramagula hori eskatzen, eraikin hori eskatzen, zenbaitetan eskatu dugu gainera, eta une honetan, ETS, enpresak badauka proiektu bat. La kantina babestutako eraikin bat da, eta oraindik aldundiaren txostena behar dugu oneritzea emoteko. Behin aldundiak txostena igorritakoan, ETS enpresak udalari jakinaraziko dio zer gertatzen den la kantina eraikinarekin, eta proiektu bat aurkeztuko da bergaitzeko, eta beti ere mantenduz bere lizentziak, babes lizentzia kasu honetan, eta ostalaritza lizentzia beti izan duena. Jarraitzen dugu lanean, presionatzen jarraitzen dugu, la kantinaren egoera oso komplikatua dela badakit, egia da, bertatik pasatzean beldurgarria dela,
aurrak eske egiten dira, nik ere ikusi dut. Baina, beno, saiatuko gara gurasoekin lan egiten eta hitz egiten, hori saihesteko eta gune horretara hurbil ez daitezen. Eta gure aldetik, espero dugu, ahalik eta lasterren ebastea, kontu hau eta la kantinari erantzun bat emonalizatea. Gutxi falta da, bidea hasi da eta bidearen parte handi bat egin dugu dagoeneko. Bai, gauza bat, hurbildu mikroa, mesedez. Gurasoek aurrak dituzte geltokian eta eskatzen dute markesina bat. Esan digute, hause esateko, estalkiren bat, zurik aldain jartzen direlako eta gero korrik ateratzen direlako, besterik gabe pasatzen pasarete badakizue norlakoa den egoera. Jasotzen da markesina jartzeko proposamena uste dut Aldundiaren eskuena dela, baina jasotzen dugu iradokizun hori, markesina kokatzeko iradokizun hori, beharrezkoa dela estalkiren bat jartzea, jasotzen dugu esan bezala. Geltokiko plaza horretan jartzeko iradokizuna, jasotzen dugu bai, ni esker. Norbait gehiago? Buenas, soy Aitor Anzolea. Aitor Anzoleaga naiz, 7ko jabea naiz, parte bateko jabea, Sarriko Bason. Azaroan, hemen aipatu zen, neurri batzuk hartuko zirela, babes ofizialeko etxe bizitzetan, garajeak, neurri egokiak ez zirela, eta esan nahi dudana zera da. Lehenik eta behin, irakurri behar da. Irakurri behar da dokumentazio guztia, eta historial osoa irakurri behar da, proiektuen historiala irakurri behar da, eta gero itxegin, auzo horrek badauka ibilbide luzea, eta denak entzen ari dira. Orain, alegazio bat aurkeztu nahi digute, apoan, Sarriko Baso taldeari alegazio bat aurkeztu nahi diote parke bat egiteko, 300 metroetan 4 parke daude aurrentzako 4 parke. Kalera atera besterik ez duzu ikusteko, eskerrik asko oposizioko alderdiei animoak ematen dizkidatelako borrokatzeko, kalera ateratzen naizenean salmintzen naizelako, etxea eroriko da, badaude arrakalak, eta bai, ados nago. Ingurumenean, segurtasuna bermatu behar da, ITV-a, baina ez diguzue usten ezer egiten, ez diguzue konpontzen usten, margotzen usten, okupak bezala, bizi gara, eta azkenean udalera etorri beharko naiz okupak gisa. Kateatuko naiz eta behar dena egingo du nire familiagatik. Getxon, arazo asko dituzue ikusi bezala, eta ez dituzue konpontzen. Nik nahi dudana da, udal arkitektoek egindako alegazioei erantzutea, ez duzue erantzun. Nik nire kontuengatik borrokatzen dut, baina getxo betxaren alde egiten dut, ez naiz iziltzen eta borrokatzen hasi ba naiz, auzo guztietatik hasiko naiz eta auzo guztiak babestuko ditut nire borrokan, hori egin behar da, batu, bereizi beharrean, batu. Kontua ez da bakarrik politika hemen egitea, ez duzue ezer egiten, harriak botatzen diozue bata besteari, kalera atera behar duzue, hor daude arazoak eta kontsultatu behar duzue jendearekin eta hitz egin, eta elkarrizketak eduki, nik etxe hori, badakit erortzen dela, nik familiaterako dut eta barruan geratuko naiz, familiaterako dut eta ni bertan geratuko naiz, nik ez dut zaitut ezagutzen eta zuk ez nauzu ni ezagutzen, ez da mehatxua, ohartarazpena besterik ez da, eroriko da, eta ez dago arkitektorik, apotik, bertatik pasa dena ikusteko, esaten digute, ia eta pasa behar dela, 125 urte ditu etxeak, nire aitonak egin zuen. Eta kale horretan, hurrengo zenbakian, 9 kartelak jarri ditut. Jendeak irakurtzen ditu eta niri esaten didate, kontua ez da nirea, baizik eta zuena da kontua, udalarena, kontua ez da nirea, bota behar direla bai, eraitzi behar direla bai, denon gaude ados. Baina heldu gara muga batera, non egin behar den aldena, eta edozer egiteko kalera atera behar gara. Eta ez dauka gogori kalera ateratzeko. Nahi dudana da zuek joatea, komentatzea eta aztertzea arazoa, horrela egiten da herri bat, hori da nire iritzia behintzat. Ez, jesarrita, eserlekuan, niri horrek ez dit ezer konpontzen. Eta hurrengo belaunaldian eserlekuak aldatu beharko dira, ez dutelako balio. Asko zaudetelako, luze zaudetelako hor jesarrita, ez da kritikatzearen, baina irakurri behar da, ikusi behar dira premiak, kausaren premiak eta historia zein den. Azken zuaitzak mugatzen zuen lursaien muga, hiletak eta eraikizirenean mugatu zen lursaia. Baina lursaiak kendu zen duten, bum garaia zen eta mantekila zegoen ez bat dana zegoen ondo, ezta? Eta zuaitz bakarra geratzen zen eta orain moztu egin duzue. Biluzik daude gure auzoan eta auzo horrek denetarik izan du. Jabonera, margolariak, krisaleria, barkilleroa, denetarik genukan lehen, gure auzoan. 100 metrotan.
Eta orain dana, bertan bera geratu da, dana zapustu da, eta etxe horiek istripu bat izango dute, eta zuek izango zarete arduradunak. Denona, aurrean esaten dizuet, zuek zarete horren arduradunak, ez duzu egoera ikusten, eta hori bota behar da. 1000 metro karratu hemen, zuek 1000 metro sartzen baditu zue eraikuntza batean, gutxiago kobratuko duzue, zertarako parke bat egiteko? 300 metroetan lau parke, benetan, mesedez, atera behar zarete kalera, itxegin jendearekin, ez dugu inor jango, azarratzen gara batzuetan, noski hori bai, azarratzen gara, dira, nekatutan nago, nire erekinen bakarra naizelako borrokatzen duena, ez dakit zer egin ere ez. Nahi dut azalpen bat, itzordua eskatzen du zurekin hitz egiteko, eta zuk desbideatzen duzune, beste zail batera ezin izan du zurekin hitz egin. Beraz ez dakit. Ezagutza gustatuko litzaidake hitz egitea, agian ez dira zure kasurik egingo, baina entzun, mesedez, entzun. Nik azaltzen du nire arazoa, berdin dit, gero kasurik ez egitea, baina pozik geratuko naiz, orain, entzuteko aukera izan duzuelako, eta sentitzen dudana esan dudalako, eta entzun duzuelako, zein den eskaintzen duzuen konponbidea, eroriko da etxea. Nahi dut arkitekto bat joatea. Eta ikuste barrutik, erakutsiko diot zer gertatzen den, dana azalduko diot. Nire usoan dana azal dezaket. Baina kasua egin jendea hori, pila jarri behar dituzue, eta ez da kritikatzearen jardun behar da. Ondo da. Jasotzen dut zure iradokizuna, uste dut erregistratu egin duzula eskaera bat nirekin biltzeko, uste dut joan den ostiralean hitzordua eskatu zenuela eta erantzungo dizute, nirekin egoteko eta lekukotxa hori hartzen dut zurekin biltzeko. Markatu gauza bat, oso polita da dena, oso polita, bai, baina gero, atzetik, la baina. Gaiztoa banaiz, oso gaiztoa naiz, eta ona banaiz, oso ona, lastan nazakezue, baina txarrera jartzen bagara, hemen geratuko naiz, eta azkenean, hemen geratuko naiz bizitzera. Ni bakarri, nire familia ez, baina ni, ona etorriko naiz bizitzera. Esan bezala, lekuko hartzen dut, eta bilera bat izango dugu. Non informazioa emango dizugun? Jakiteko nola dagoen proiektua, zein den egoera, baina esan dezakedana da momentu honetan, azaroko osoko bilkuraren akordioak baduela prozesu bat, errekurtsoa aurkezteko epea dago, 2 hilabete daude horretarako, eta 2 hilabete itxaron behar dira, utzi mesedez amaitzen, barkatu, errekurtsoa aurkeztu behar da, nik ez daukat dirurik, nola aurkeztuko dut, nora joango naiz ni? Nor harrapatu behar dut, errekurtsoa aurkezteko, nondik aterako dut dirua? -0 banago, langabezian, 64 urte, inork ez dit lanik ematen, zer egin dezaket? Gauzak diren bezala aztertu behar dira, eta zetasunez aztertu behar dira, eta irigintzari dagokionez, bai erantzungo didazuela, hobez erantzutea. Nik nire erabakia hartuko dut eta hor konpon. Etxea eroriko da, abeak erdian bakarrik ditu hormak zabaltzen ari dira, eta bat erortzen denean osoa eroriko da. Bizitatu behar da, ikusi behar da. Bukatu alba dut, denbora agortu da, esarritako denbora agortu da, eta bukatu alba dut, esan beharra daukat, 2 hilabete itxaron behar direla, hori esartzen duelako araudiak, eta errekurtsoa aurkezteko epea da hori osoko bilkuraren erabakiaren aurrean 2 hilabeteak igarotakoan, lanean jarraituko dugu aurrerantzean proiektua lantzeko eta sarriko basoren auzia konpontzeko. Gonbidatzen zaitut eta eskatzen dizut bilera hori ospatzeko. Bilera horretan zinegotzi arduraduna ere egongo da, informazioa emateko eta jakiteko nola dagoen egoera eta zer egingo den horren inguruan eta nola jardungo dugun gai honetan, eta hori erantzun dezaket momentu honetan. Beste kontu bat esan nahi dizut, zinegotzi batzuk sartu dira orain, eta ez da haiengatik. Baina ez dute historiala ezagutzen. Borroka luzea daramagu herri batean bestean, etengabeko borroka da hau, urteak daramatzagu honetan. Eta ez dakite berriak direlako. Berriak direlako karguan. Udalean berriak direlako, iregintzakoa eta bar.
asko daukazu kontatzeko, hori ikusten dut, beraz bilera horretan, ezta? Eta interesgarriena da, bilera horretan elkartzea eta zuk kontatzea esan beharreko guztia. Bestela ez garelako ari prozedura betetzen, esarrita daukagu prozedura bat eta besteek bete dutenez, guk esan nuke beteko horrela jarraitzen badugu, mi esker. ¿Queda alguna persona más? Beste norbaitek hitz egin behar du, ez? Ados. Honekin? Ematen diogu. Eskerrik asko.